Zabal. Eta Sustraikolina, 8. Bai, Sustraikolinak segurazki provintzia gehien batzen dituenetako bat izango da. Aita lekitxarra du, Bizkaitarren ordezkari izan leike, aldi berian bera Lapurtarra da, eta Iruñan bizi dena. Eta 6 aldiz, eta hau bai errex esaten dela bere adinarekin, 6 aldiz izan da txapelketa nagusiko finalean. Eta aurten inoiz ez bezain errez pasada finalera, eta esango nuke buruz burukoan egoteko kiniela guztietan agertzen den bertsolaritakoa dela. Ze maila, ze 8 bertsolari ditugun, ze final aurre ikusten dugun, eta hori zuzeneko irudia Nafarroa arenatik, 5 minutu geratzen direnean goizeko 11etarako. Esan dugu gaur gonbidatuak ere izango ditugula, goitze txurruka badago gonbidatu batekin, Nafarroan gaudelako eta Nafarroa eta bertsolaritza aipatzen baditugu, noski Estitxu Arozen ere aipatu behar dugu. Hori da, iazki, egunon barriro be, lehengo protagonista hemen dakago Estitxu Arozena, egun non? Haupa, egunon. Zelako emozionantia 5 urte eta gero bueltan da txapelketa nagusisa, aurten Nafarroan, Iruñean. Bai, egun behaitz berezia, bertso plazak aitza anitzak dire, eta gaurkoa da plaza hundiena, eta emozioz beteriko egun bat bizitzeko prest. Egiarren ja asteburu guztia baudi emozio batean, eta ja gogoz asteko. Estitxu, ze sentitzen dalako egun importante baten ikusten dugu armaiak eta pista bete-beteta, egun importantia seguntzako, eta xarma handiko eguna bai, ez da. Xarma izugarria, ez? Gero ja antolakuntzan zabiltzanean sartzen da ere ardura maila bat, hainbertze jende dena ongi atera dadin. Bai, nik uste dira martxa hartzen duenean ja emozioak bizitzeko gogoz denak. Estitxu, aurreko urtietan, beken ospatu da, Donostin be ospatu zen, aurten lehenengo aldiz Nafarroan, Iruñean, Nafarroarena eder zoragarri hontan. Horrek be, xarma politxa eukileik ez da, oso importantzia da lako eventu handi bat, final handi bat, hemen be, bizitzie. Bai dudari gabe, ez? Velodromoko final haietan, zirudin izinezkoa zela handik atetzea, gero bekera joan ginen, hau da gure tokia, eta ja errantzutenean heldu ginela onara, Nafarrentzat bereziki importantea etortzea, areto hau betetzea, Nafarroari ere erakustea euskalgintzaren indarra, bertsolaritzaren indarra, eta egun horrek nola ez, xarma berezia du guretzat. Gainera, Estitxu, Nafar bat bertan egonda, finalien egonda, finalista isen da. Hori ez da, ametxetan ere egon da, ametxetan igual bai bino, ez? Berezia zen, Iruñan izatea finala eta Nafarroa sailkatzearekin, guretzat indikan berezikoa. Eta Estitxu, azkena, ze topako dugu, alako egun handi baten, final handi hontan, zeube esperientzia kasu, lesakarra isen da gainera, eta hainbeste urtez mundu hontan egonda, ze topako dugu, alako egun handi baten. Nik espero dut, diskurso pila bat, politak, ikusten zaidie bertsolariei aitz motibatuk, aitz prestatuk, bertso maila izugarrikin, eta nik uste dut, espero duguna dela gozatzea. Estitxu, baskarrik asko eta gozatu egun hontaz, mila esker. Hori txaroten dugu guztiok gozatzea, goizeko 11ak jotzea tarte txiki bat, minutu pare bat, eta mentxe gara bueltan zuzenean gozatu, finala, bizi behar dugulako, orain arte. Hementxe gaude, zuzenean goizeko 11ak jotzear, eta hementxe zuzeneko, lankidekin berbetan egon gara, honelako egunetan ez dakigula zer entzuten eta zer ez. Egin beharreko lanei buruz, Jon, esan dugu, gaur egun berezia da, egin beharreko ariketak ere, banatu egingo dira, 8 bertsolari ikusiko ditugu, orain arte, 6rekin bizi izan ditugu final aurrekoak bebai, eta, ariketa askotxu izango dira, eta egun osoko lana izango da bebai. Goizean, 11etatik aurrera, 15 bertso puntuagarri, hortxe ikusten ari gara zer egin beharko dute? Hori da. Lehenengo binaka hasiko dira, ofiziotan deitzen dioguna, gaia eman da, 3 bertso kantatuko dituzte 8ko handian, ondoren lan beretso egingo dute, baina 8ko txikian, normalian humorerako erabiltzen den tartea izaten da, eta hor hasten da
finala lehertzen. Ondoren bakarka jardungo dira, puntuak 3 puntu jarriko dizkiote, eta 8 txikian erantzun beharko dituzte. Hau ariketa oso diskriminatzailea izaten da, irristaratarako bide eman dezakena, eta puntu asko ateratzeko aukera ere ematen duena. Eta azkeneko ofizioa goizean 6 puntuko motzean jardutea izango dute, normalin mainontzi bezala ezaguna den ariketa guretzat. Eta azkenean banaka bidaliko, etorriko dira ganbaratik bertsolariak, eta 3 bertso kantatuko dizkigute nahi duten doinu eta neurrian. Arratsaldean ere, beste 10 bertso puntuagarri izango dira, eta gero buruz-buruko ere izango da. Ordura arteko zeregin onenak bete dituzten, 2 bertsolariekin, beste 10 bertso puntuagarrirekin. Hortxe, jendea prest gogotsu gaudelako finala ikusteko, berehala ikusiko dugu, sarrera hori, eta esan duguna, Jon, apur bat final berezia, aldaketak dakartzan finala, gaztetasuna, bertsolari barriak. Bai. Batetik, txapelketa honek eragingo du plazan jagoneko gertatu den aldaketa bat ezurmamitzeko, Alaia eta Nerea bezalako bertsolari asko dabiltza plazaz plaza, eta behingoz oholtza gainean ikusiko ditugu final batean horrek duen simbologia guztiarekin, eta gero, txapelketak esan dugu balio dula sorpresak ere sortzeko, eta garai batean sustrai finalean sartu zen bezala denei ezusteko emanez, orain Joanes izango dugu, eta plazan ere seguraski bere lekua erreklamateko du hemendikan aurrera. Bortxe, ikusten duzu zuzeneko irudi horiek ikusten ari gara, eta hasi gara aholtza gainean aurkezpenak egiten, berehala ikusiko dugu nola sartzen diren 8 finalistak, berehala ikusiko dugu bertsolariak nola sartzen zaizkigun, eta egia esan hemen hasi aurretik bebai, Jon, ze energia dagoen, ia gaitasuna daukagun geuk bebai etxera bidaltzeko, ez da? Gure ikusentzulegi bidaltzeko, hemen ze emoziorekin gauden goizetik. Holtzan gertatzen ari dena ikustera goaz. Gasteizen, Donostian, Lizagan, Elizondon, Donibane Garazin, Irunen, Durangon, Amurrion, Baionan eta Bilbon. Eta azkenean, iritsi gara Iruñara. Bidean asko gozatu dugu, eta hori bertsotan ahalegin bizian aritu diren 52 bertsolariei zor diegu. Txalo zaparrada handi bat eurentzat, txapelketan kantatu duten bertsolari guztientzat. Txalori, txapelketan kantatu duten bertsolari guztientzat, Jon, esaten dugu, hau lehia bat da, hau txapelketa bat da, baina bertsolaritzak ez dauka zentzunik taldean ez bada. Bai, kolaborazioko ofizioak izaten dira, normalean bertsolariak behar izaten du bere bertsokideek ere ondo kantatzea, eta gaur ere finalean lehian izango ditugu, baina alduten guztian lagunduko diote elkarri, eta bestela publikoari gonbidapena luzatzen diet, kantatzen ari dienari ez ezik atzean daudenei ere begiratzeko, eta ikusteko nola elkar laguntzen duten. Bortxe eta taldeko lana izateaz gain, ze ariketa kolektiboa den, entzuten ari garenok, hitzarekin, doinuarekin, gure hizkuntzari ze ikusgarritasun ematen dion bertsolaritzak. Bai, 4 urtean behin edo 5 urtean behin kasu honetan, bertsolaritza zentroan ipintzen da, enuke esango bertsolaritza eta bertsolariak orokorrean kulturan oso aparte gabiltzanoik egunerokotasunean, baina momentu honetan hartzen duen bezalako trascendentziarik sekula ez du hartzen, eta kalean ere sekula ezagutu ez zaitun jendea ere hasten da ezagutzen, baltza biltza orain dibertsotan, eta hori eskala asko zaundiagoan, gero gorpuzten da plazaz plazako saiotan. Epaile taldearen aurkezpena egiten ari gara. Aia Otxotorena Gamio, Eneko Bidegain Aire, Eneritz Azkue Basurko, Iñaki Aurrekoetxea Arkotxa, Joseba Beltza Bengoetxea, Miriam Juraisti Uriza, eta Nerea Bruño Artazkoz. Hortxe, gure parez pare, epaimaikide lanetan arituko direnak.
Bueno, espero dugu parez pare aurkari ez izatea. Ez, orain arte oso lan ederra dute, ez da asko hitz egin zeai buruz, epailei buruz, eta hori normalian seinale ona izaten daulako txapelketetan. Ikusi gaur ere ez dugu espero deskalabro handirik, saio oso luzea da, egia da, impresioak eta oso desberdinak izaten direla, segun eta nun esertzen den publikoa eta bakoitzak bere gustuen arabera bertsolari batzuk goratzen ditu eta beste batzuk gutxiesten, eta sorpresatarako tartea izaten da, baina normalean nola festa moduko baten publikoa nahiko alai egoten da. Bueno, hementxe, gure balkoitxu honetan bai, hainbat edabide, Euskal Herriko hainbat edabide, nazioarteko adituak bai, hori ohikoa izaten da bai, Jon, gonbidapenak egiten zaizkie, nazioartean, eta, improvisazioarekin, hitzarekin, eta biltzane guztiekin, eta hementxe talde bat daude bai, euren itzulpenekin eta entzuten dituztenak bertsoak, ederra hori bai, ez da? Bereziki ederra, seguraski bertan izango nintzen, hemen aurkeztea egokitu ez palitzait, etortzen dira, Sardiniatik eta beste herrialde askotatik, bertsolaritza eredugarri iruditzen zaie, Kuban ere bertso eskolatan oinarritutako guzti bat egin zuten, bertso eskola sistema oso bat sortu zuten, eta ondo dago ikustea ze jendetza mugitzen duen, beraiek liluratu egiten dira, eta begiak malko zetetzen zaizkie, beraien herrialdetan seguraski tradizio gutxietxia den hori ikusten dutenean hemen loratuta eta modu oso modernoan. Nafarroarena, zutik, txaloka, bertsolariak datoz, finalistak datoz, goizeko 11 eta 7 minutu dira, hementxe kazetari guztiak bai, zutik eta txaloka, ze momentu izaten da nau, oioi purria zizaigu eta oraindik ez dirazi kantatzen, badatoz seguneko protagonistak, ze ederra, ze harrera ederra, bortxe urrenkera, zozketaren urrenkera, Aitor Mentiluza ikusten dugu, Nerea Ibarzabal, Amets Arzalluz, Joanes Ilarregi, Alaia Martin, Maialen Lujanbio, Sustrai Kolina eta Beñat Gaztelumendi. Ze momentu, Jon? Bai, eta orden aleatorio hori ematen duna, ganbarantza duen bitartean egindako zozketa baten bidez lortzen da, papeltxo bat egoten da batetik 8 papeltxo bat, bakoitzak hartzen du horietako bat, eta orden hori oso garrantzitsua izan daiteke. Ez baita berdina bertsolari puntakoekin tokatzea ofizioak edo zerrendan azkeneko postuan geldituko direnekin. Eta elkar elikatzen dute ofizio honek eta pixkanaka markatzen dituzte diferentziak. Pase 8 hau bertsolarientzat ez da oso erosoa izaten, ez daikera gure gorputzarekin normalean oso adiskidetutako bertsolariak izaten, eta nahiko lan segurazki momentu honetan malko eusten. Kontrajarriak dira mentalki mantendu nahi den kontzentrazioa eta fisikoki publikoak ematen duen besarkada. Holtza gainera igoko zaizkigu berehala, luzeran badagoelako zatitxuet, Atera diren lekutik Nafarroarena hau luzea da, eta hortxe bertsolariak ze maila, Aitor Mendiluze, Nerea Ibarzabal, Amets Arzalluz, Joanes Ilarregi, Alaia Martin, Maialen Lujanbio, Sustrai Kolina, Beñat Gaztelumendi estarasi, zoio ipurriarekin gaude. Predisposizio bat ere badago. Inork kentsa dezake, oraindik lanik egiten hasi ez eta halako txalo zaparradarik merezi ote duten, baina dudarik gabe, final erdietatik datoz, bertsolari batzuk duela ia 3 hilabete hasi ziren kantari, eta bide luzea eta neketsua izaten ari da,
beraz nik uste merezitako txalo zaparrada ematen direla. Bai eurietan gehituko nuke geure buruari egiten diogun txalo zaparrada bat badala. Hemen sentitzen dugulako, berri baten parte garela, hemen sentitzen dugulako lotura berezi bat badaukagula gaur guztiok hemen bildu garenak, topagune garrantzitsua da, eta iruditzen zaite txalo zaparrada hori ere txalotzen dugula. Txapelketa luze hau eta gero, atzeko 8 bertsolari hauek iritsi dira 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko finalera. Zozketak erabakitako ordenan, zuen ezkerretik hasita, Aitor Mendiluze González. Nerea Ibarzabal Salegi. Amets Arzallus Antia. Joanes Ilarregi Marzol. Alaia Martin Etxebeste. Maialen Lujambio Zugasti. Sustrai Colina Akordarrementeria. Eta Beñat Gaztelumendi Arandia. Ze harrera bertsolari Jon. Eta oso aurpegi desberdinak ikusi dizkiet bertsolariei, batzuek akaso arduraz kutsatutako arpegikera, beste batzuk ilusio gutxez, beste batzuk unkituta dagoeneko, batzuk kontzentratuta. Noiz hasi kontzentratzen ere erabaki garrantzitsu bat da, luzea da eguna, eta ezin da hainbeste orduz kontzentratuta egon, beraz, momentu batzutan gozatzeko tarteak hartu behar dituzte bertsolariek, eta beste batzutan gozatu ere, bai, gogoratu behar dute, behaien bizitzanen garrantzitsua izango den egun bat nolakoa izan zen. Gogoratzen ari gara goizeko ariketak zeintzuk izango diren, 8 handiarekin hasiko gara, binaka, 3 bertso, 8 txikian jarraituko dugu, lehen puntua eman da 3 bertso 8 txikian, 6 puntuko motza, eta gero ganbarako lan egin beharko dute. Agurrekin hasiko gara, Aitor Mendiluze entzungo dugun, lehen bertsolaria goza dezagun. Kaixo Nafarroari, ola arenari, aupa hemen etxean, sentitzen den ari. Gaur 8 ahots gatoz, 8 hitz emari, geure alak gehituz, zuen kemenari. Sentitzen baitet nola, ari garen ari, begirada zabaltzen, itxutzen denari. Askotan esaten dugu, ez da, hasierako agurra bai, bertsolariek euren intentzioak erakusteko. Hori da, eta baita ere
publikoaren ze sektore piztu nahi duten ere adierazgarri izaten da. Aro berrien jaiotza, egunon azemalkotza, zuentzat gure aitortza, odol mamitan bihotza, hortozik doan hizkuntza honek, beti hanketako hotza, baina erretzen suma daiteke, gaur Iruñeko holtza, emozioen magma gori bat, badagutako bakotxa, ustekabean lertzen denean, lurrazpiko berben poltsa, ea ze mundu posibletarantz, labaintzen zaiguna hotxa, labaintzen zaiguna hotxa. Bada bera, aro berri hoien erakusle eta emozio emale. Eta aldi berean, aro berriak, aro zaharrekin lotuz, Jonen Beitak klasiko bihurtu zuen doinu batean, 9 puntuko doinu batean, iraganari keinu eta etorkizunari keinu. Kaixo lagun guztiak gu ez gara ertzainak, kaixo lagun guztiak gu ez gara ertzainak, gaur erreko ditugu aurtengo gaztainak, gaztainak lertu arte zainak, hainbeste merezi du hain plaza bikainak, hainbeste merezi du hain plaza bikainak. Barkatu ni ezpanaiz errotxapearra, baina neuk ere badut alderdi makarra. Hemen gehitxo entzuten da musika zarra, da zarra bekeko izarra. Herri honek badu letra berrien beharra, herri honek badu letra berrien beharra. Otxeagabi tutera baigorri lizarra, behingoz bersoak moztu duenez bizarra, naparra, arena, ondarra, zudantzan jartzea da nahi dugun bakarra, zudantzan jartzea da nahi dugun bakarra. Bua, jolasera dator, Bai. Eta ze hona den jolasen hasten da dinamets. Bai, eta garai bateko bertsolari sozial, poetiko eta ura, segurazki orain publikoarekin askoz ere harreman zuzenago eta lurtarrago baten bila abiatzen da. Xabier Leteren gizon arruntaren koplak doinua hartu eta hor ere doinu zaharrei hitz berria jartzeko gogoz. Hau da jendetza dagona, dena masifikatua, egunon Euskal Herria, lehen agur sakratua. Merkatu beltza izan da, sarreraren merkatua, arenan nonbait garesti, dago metro karratua, pista rebote eta grada, hiru zonaz banatua, Nafarroa berriz ere, dago zonifikatua, jolasa eta jokoa, hitzez elkar banatua, elkartuko gaituena, izan dadila kantua, elkartuko gaituena,
izan dadila kantua. Joanes Ilarregi, jolas eta jokoa, baina batez elkargunea. Bai, eta umorea askotan ez da politikotzat hartzen, baina ikusi dugunez, umoreak ere balio du aldarrikapenak egiteko eta zonifikazioaren gaia nola ekarri duen, hitzoku bat eginez. Haze ondartza puska dagoen, gaur Nafarroa arenan, irrika daukat oinen puntietan, ta eguzki usaina kreman. Bagatoz gure ezur aragi, desio eta harreman, gaur baietz festa antzeman. Historiaren tabernan, historiaren tabernan, egun argi bat filmatu nahi dut, zuen begien zineman, gure herri hau oinarri hartu, eta naizenetik eman, eta naizenetik eman. Ze harrera, lehenengo aldiz finala jokatzen ari diren hiru bertsolariei. Nik uste entzuleak ere babestu nahi dituela bertsolariek etxean sentitu daitezen hainbeste jende egon arren. Maialen entzuteko gogoz geunden eta iritsi da momentua. Bertsogintza den sokatira hontan, gogo belarri ta ao, zer eta nola, nork eta nori, non eta nondik esango. Aurrera nahiak, atzera kargak, taurratu gabe ez dago. Artea hori da eta finalak, gaur Nafarroa arrago. Izan da arrago, izan da arrago. Gauzak gertatu daitezkenean gertatzen direla nago. Beti gertatu behar zuketena baino berandu xeago. Beti gertatu behar zuketena baino berandu xeago. Emakumezko hiru bertsolari izango ditugu eta horri egin dio referentzia, akaso lehenago ere ez dut mamitu behar zuela horrek oholtza gainean, baina azkenean gertatu dela eta sekula baino arrago izan dela beste batzuetan finala. Naiz eta ala bazan, ta ala ez bazan, ipuña amaitu oiden kalabazan. Ni berpiztu edo ez, egon naiz zalantzan, eta irulegiko eskuaren trazan.
Tatxan, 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 ara hor nunatzan, Iruñeko plazan, libre eta konfiantzan, zuen eskuak egan eraman nazan, zuen eskuak egan eraman nazan. Hemen bakoitzak jon izango du bere kutxuna, baina ze maila dana. Hemen gaur danok asmatuko, Bai. Eta Sustraik Baionan egindako ganbarakoari referentzia egin dio, bertan hilda zegoen pertsona baten paperetik kantatu zuen, eta gaur ere hilkutxa berian iritsi balitz bezala hasi da. Egunon ara zortzi eztarri, ta Nafarroa arena, bertsoa izan zen gordeleku bat, ume beldurti arena, hitzek isurtzen duten lurruna, ispilu malgu gorputz zurruna, gure maskaran gardena, pitzadura bat gure diglosi, inposatuan barrena, udazkenean piztu den herri, honen nerbio sistema, niretzat hori baita bertsoa, printza bat eta unibertsoa, gu sortzen ari garena, ta gu sortzen gaituena. Batiztuta dagoen herria, bezabeste pertsolaritza jardun zabagarri honi esker. Bai, eta nire lanbideagatik edo, bai gogoratu nahi nukela, Xabier Letek adibidez ze protagonismo izan duen, oraintxe bertan Beñatek izarren hautsa doinuan kantatu du, ametsek gizon arruntaren koplak, nereak historiaren tabernan, alaiak historiaren tabernan aipatu du, eta Nafarroa arragoa Maialenek. Sortziko handiarekin hasteko prest, Aitor Mendilustetan ere Ibarzabal. Aitor eta Nerea ikertzaileak zarete. Urteak daramatzazue ikerketa batean. Diru iturri falta dela eta egoera prekarioan ari zarete lanean. Zuk Aitor ikerketa bertan behera utzi nahi duzu. Nereak amaitu arte jarraitu nahi du. Iruna bertso, zortziko handian, Aitor hasita. Aitor eta Nerea ikertzaileak dira. Urteak daramatzate ikerketa batean. Diru iturri falta dela eta egoera prekarioan ari dira lanean. Aitorrek ikerketa bertan behera utzi nahi du. Nereak amaitu arte jarraitu nahi du. Zenbait minbizi nola sendatu, ikerketa eta tesi, asko egin dugu baina dirua gero joaten da iesi. Gizartearen ardura ontatik behar genuken berezi, ez duelako zaintzen ez duen ikerlaririk merezi. Agintariek egiten dute diru laguntze
ustez denean agertzen dela itxaropen molekula. Molekula hau noiz agertuko, guzain gaude aspaldian, materialak birziklatuaz gure laborategian. Hori bai batzuk ta gutxi batzuk, gaixotu ezkero agian. Kanpora joango dira presaka, abiadura haundian. Dirua beti beste norabait, arrazoi duzu horretan, bai porlanezko, bai kristalezko hiriburuko dorretan, baina iritsi egin gaitezke, trenean zein bizikletan, zientzialari denon lana da jarraitzea bilaketa. Gu bilaketan gabiltza baina esklabutzatik gertuen, eta ikusi osakidetzak nola tratatzen gaituen. Trena ezpada beste obra bat horrek agintzen du hemen. Gizarte batek jakin behar luke, lehentasuna nunduen. Gizarte batek bereiz dezake, onean edo gaizkian, baina azkenean beti ezal gaude, kudeaketen azpian, eta zeo zer lortu ezkero, txispa bat argi izpian, guk ez diegu leku egingo azkenengo argazkia. Basi dira, nik eta puntu barriak, Jon. Eta ez zuten lan txamurra ikerlari eta zientzialarien errealitatea ez delako oso ezaguna, baina, bueno, beka bat, tesi bat egiteko beka bat jaso duenak, 700 euro inguru kobratzen ditu hilero, eta ez da bizibide oso erreza izaten, eta pixka bat horri egin diote referentzia beste gauza batzutarako dirua badagoela, eta zientzian ez dela inbertitzen, esanez. Ametsa eta Joanes. Amets eta Joanes, 55 urte dituzue. Herrian beti izan zarete oso aktiboak eta ekimen gehienen antolakuntzan parte hartu duzue. Azken aldian, lekuz kanpo sentitzen hasiak zarete. Amets, pauso bat atzera ematea erabaki duzu. Joanesek jarraitu egin nahi du. Iruna bertso 8 handian, Amets hasita. Ametsek eta Joanesek 55 urte dituzte. Herrian beti izan dira oso aktiboak eta ekimen gehienen antolakuntzan parte hartu dute. Azken aldian lekuz kanpo sentitzen hasiak dira. Ametsek pauso bat atzera ematea erabaki du. Joanesek jarraitu egin nahi du.
Juan J. Martina ta txil mafiarik etzen. Ala ta guztiz saiatu ginen geure hildoak mantentzen. Buru soinetan hasia zaizkit ajedexente agertzen, dantza pausori ez dakit eta gainera ez diet ulertzen. Urte luzetan gure herrian lanean aritu gara. Oinordekotza eman beharko genukela baina ara. Ez dituzula ezer ulertzen, normala da behar bada, baina eurek gu konprenitzea garrantzitsuagoa da. Zalantzaren bat baldin badute hortxe egongo garagu, baina Joanes kargaguk urte gehiagian daramagu. Sarri diogu gaztea ez da erreleboaren kargu, baina hortarako zaharrak ere uzten asmatu behar du. Baina inortxok ez digu esan arren urrundu zaitezte. Espreski inor ez da hurbildu atzera pausoen eske. Urte luzetan egunero guk lan egin dugu hainbeste, aurretikan ez baina beraien ondoan joan gaitezke. Eta ondoan eman zaiegun zaintza eta errespetua, baina Joanes asteburu hau da bistara agertua. Gazte rebeldek hortxe daukate atortxurroken lekua, eta guretzat prestatu dute ertzainaken kontzertua. Ertzainak edo atortxurroken neretzat berdin du. Gazteenekin ala batera nahi nukelako hurbildu. Asko zobea ez da izango atzeko lerrora bildu. Bi aurpegiak ezkutatuta gero atzetik agindu. Sortziko nian, Amets eta Joanes.
Oso ondo gehi jartzaile taldea 55 urteko data zehatz hori zehaztuz, horrek asko erreztu dio bertsolariei behaien posizionamendua, eta gaia nahiko irekia zen, ametsek musikara zehaztu du, eta belaunaldien arteko etena eta nostalgia izan dituzte kantagai. Alaia eta Maialen. Alaia eta Maialen, denda bat duzue elkarrekin itsasertzean. Klima aldaketaren ondorioak gero eta nabarmenagoak dira zuenean. Zuk Alaia denda lekuz aldatu nahi duzu. Maialenek bertan jarraitu nahi du. Iruna bertso 8 hondian, Alaia hasita. Alaiak eta Maialenek denda bat dute elkarrekin itsasertzean. Klima aldaketaren ondorioak gero eta nabarmenagoak dira haienean. Alaiak denda lekuz aldatu nahi du. Maialenek bertan jarraitu nahi du. Hainbat urtetan, hainbat kolore, oial eta gogo eta arorik aro mantendu dugu tonu arteko oreka. Zaindu nahi bada gure txapela, galtza blusa eta txaketa, lehen olatua etorri aurretik egin behar da aldaketa. Lehen olatua etorri aurretik egin behar da aldaketa. Esaten dute ja ez dagola udara ta udazkenik, itxaso maila gora ta gora, ailegatuko ez denik. Alai aldatzen joan gaitezke, mantendu gabe eskemik. Oraino jalak, gero txankletak, flotagailuak azkenik. Oraino jalak, gero txankletak, flotagailuak azkenik. Eta ondoren arrain txikiak baino ez gure sarean, jeitsiera bat sumaliteke diru sarreren marean. Onar dezagun gure goera, aparra dago arean, ez dezagula bufanda jarri gure begien parean. Ez dezagula bufanda jarri geure begien parean. Biok bisio errealista izango baldin bagendu, igual ezin da epe luzean
denda txiki hau mantendu. Ez diozu Donostiako portutik obedakendu. Alde zaharrean orain lokal bat edo zeinek erosten du. Alde zaharrean orain lokal bat edo zeinek erosten du. Egia esan alde zaharrak salduta dauka arima, ta inbertitzeko egin behar da bi patriketan kilima. Pentsa dezagun denborarekin non jarri berden bitrina, bero ipini aurretik gero gubion arteko klima. Bero ipini aurretik gero gubion arteko klima. Enaiz zurekin aserretuko, beti zantzaitut begiko. Hankak bustita biok freskatu gaitezkela nerekiko. Ekonomia zirkular hori, hau baldin badaba kito. Lehenengo justu, ondoren pobre, ta azkenerako ito. Aseran justu, ondoren pobre, ta azkenerako ito. Balaia eta Maialen, ze lujo, Hauek ez dira, ez. Itoko eta ondoratuko. Bereziki ondo Maialen, mikroipuin bat kontatu digu lehenengo bertsoan, bigarren bertsoan ironiara jo du, eta ironia erabiltzeko behar den konfiantza eta sinesmena, ez, norbere ideia ulertuko dela, eta hirugarrenean ere nola graduatu ditun. Sustrai eta Beñat. Sustrai eta Beñat bi nerabe zarete, eta astean zehar apustu makinetan jokatzeko ohitura duzue. Gaur ikastetxean ludopatiari buruzko hitzaldi bat eman dizuete. Zu Sustrai identifikatuta sentitu zara. Beñat ez. 3 bertso 8 handian Sustrai hasita. Sustrai eta Beñat bi nerabe dira. Eta astean zehar apustu makinetan jokatzeko ohitura dute. Gaur ikastetxean ludopatiari buruzko hitzaldi bat eman diete. Sustrai identifikatuta sentitu da. Beñat ez. Institutoan ispilu hautsi bat, ipinirik parez pare, berriz osatu ala txikitu, beharrean ez algaude. Jokatu ezean sentitzen bainaiz, izu dena ansiedade.
igual apustu egin behar dut, neure buruaren alde. Etzaite pasa ederki asko, joan zaigu udazkena. Mundiala eta bertsolariak, azer nolako eskema. Niretzako zen astean behingo, aisialdiko eztena. Gaixotasuntzat etzazu hartu, jolas bat baino ez dena. Gu amildegi ertzean goaz, ta irristegingo bagendu. Ez litzateke zaila asmatzen, oreka nola mantendu. Naiz eta aitak esaten didan, makina aurretik kendu. Ordea berak kiniela eginda, loteria erosten du. Eta tarteka asmatzeare, tokatu izan da benga. Etzazu pentsa begi parean, nik daramadanik benda. Hango kodereta orkorreta, ikasia daukat xenda. Nire aita ere lanetik bueltan, egunero pasatzen da. Naiz gurasoak ibiltzen diren, apustu egiten gaurik gau. Nere baitara arbat sartu da, eta dena jaten dirau. Ez dut ulertzen nola heldu zaidan, hitzaldia entzun arau. Irabazteko dena izan da, dena galtzeko beldurra. Baina begira ipini zaitez, zure barruta inguru. Klima erotzen ari omen da, ta gerran zenbat apuru. Karrera bueltan langabezia, tokatuko da seguru. Sustrai bizitzan noizbait zeo zer, irabazi beharko dugu. Bertsolariak
Sustrai nik uste gehien luzitu duen bertsolaria izan dela eta bere buruaren aldea pustu egitean hor bere joko zaletasunak, gero belaunaldi arteko desberdintasuna gurasoek ez zin ulertua, baina aldi berean beste jokoarekiko adikzio desberdin bat edukitzeko joera hori, gero 3. bertsoan Sustraik Itziarren Ugarteren gugabereko dena galtzeko beldurrau interesante izan da, eta bainat oso sinesgarri, naiz eta bere papera etzen hain luzitua. 8ko txikiarekin hasiko gara. Edo zurginak zareten. Zu Aitor, ohartu zara amets azken hilabeteetan ezkutuan kutxa bat egiten ari dela. Zertan dabilen galdetzea erabaki duzu, eta esan dizu bere hilkutxa egiten ari dela. 3. bertso 8ko txikian Aitor hasita. Arotzak edo zurginak dira Aitor eta amets. Aitor ohartu da amets azkena hilabeteetan ezkutuan kutxa bat egiten ari dela. Zertan dabilen galdetzea erabaki du, eta ametsek esan dio bere hilkutxa egiten ari dela. Berrogei urte doi-doi, munduan emana, dauzkazunez kezka bat, heldu da nigana. Bromatan hartu dezun lana, edo zerbait dakizun nik ez dakidana, edo zerbait dakizu nik ez dakidana. Mailu eta zintzelez, hor nabil jotake bere lauburu eta bisagrata kate. Nere neurrira egin dut dena elegante, baina zuretzat ere balio lezake, baina zuretzat ere balio lezake. Zuretzat luzeroan, buka ezinean, neretzat gehitxo behar du hemen iskinean. Zirika izango zen hori azken finean, biak ez gera sartzen kutxa berdinean, biak ez gera sartzen kutxa berdinean. Biak batera kutxean, ze gauza sorgina, Aitor bada egi bat, gainera gordina. Kutxa honen neurriak du ironia fina, zuk ere duzun ere altura berdina, zuk ere duzun ere altura berdina. Bai baina materialak kezkatuta nauka, gereziz hasi dezu, ta aritzez buka, hobe zenuen sobran zeudenak hartuta, zu hildakoan erre behar zaituguta, zu hildakoan erre behar zaituguta. Aitorzuk zuaitzetaz, ez dakizu deusik, materiala altza da, dena altza kasik. Ni hiltzen autenean, sarnazazu pozik, eta kantatu altzak ez dauka bihotzik, eta kantatu altzak ez dauka bihotzik.
Eskolako mailako bertsolariekin gertatzen da. Hori da. Umore beltza egiteko gonbidapen garbi bat zen, eta akaso beste neurri batean izan balitz, segurazki oso seriotik, oso modu dramatikoan eta pedagogikoan akaso landuko lukete, baina 8ko txikian kokatuta, bazekiten lertzera bideratutako zerbait zela. Eta bai, publikoak hori nahi du. Nerea eta Joanes? Aspaldiko ezagunak zarete Nerea eta Joanes. Gaztetan ez zineten bat ere ondo konpontzen. Orain, zuen seme-alabak ikasgela berean daude eta oso lagunak dira. Denbora asko eman behar izaten duzu elkarrekin. Iruna bertso 8ko txikian, Nerea hasita. Aspaldiko ezagunak dira Nerea eta Joanes. Gaztetan ez ziren bat ere ondo konpontzen. Orain, haien seme-alabak ikasgela berean daude eta oso lagunak dira. Denbora asko eman behar izaten dute elkarrekin. Banatuz bokadillo ta maiko platerak, banatuz oporraldi portal eskailerak, ze ondo laguntxo bat hautatu du berak, ederrak bizitzako bigarren aukerak, ederrak bizitzako bigarren aukerak. Gaztegotan izanak elkarrentzako gaitz, zorionez banandu ginen eta garaiz. Parkean patioan tokatzen gara maiz, orain deia butxar bat izaten ari naiz. Orain deia butxar bat izaten ari naiz. Umetan ez geneukan diskusio faltik, etzen idan ematen bokadillo batik. Zurea jatorra da, badakit zergatik, zure bikotearen genetikagatik, zure bikotearen genetikagatik. Nerea ta zurea, elkarren laguna, ustez egiten dute bikote txukuna. Nik erakutsia du ark gizatasuna, justu zure txikiak pixkat falta duna. Justu zure txikiak pixkat falta duna. Hori esaten alduzu orain ni mintzeko, edota gauza denak argi ipintzeko. Nik beti agintzen diot bera da hitzeko, zure etxeko kumuna ondo zikintzeko, zure etxeko kumuna ondo zikintzeko. Ta sarritan etxean hori da gertatu, bera hemen lotara delako geratu. Gehiotan etorbedi
nerea barkatu, hemen ikasiko du nola konportatu. Hemen ikasiko du nola konportatu. Nerea da Joanes? Akaso ez aurreko saioan bezain borobil, baina oso iaia politak eginez, humorez, eta nire senarrarekin doinuan, publikoa pixkanaka sutzen. Alaia Martin eta Sustrai Kolina datoz. Alaia eta Sustrai Iruñeko erraldoiak dantzatzera animatu zineten, eta gaur da kale jiran aterako zareten lehenengo eguna. Alaia, elkarren aurrean dantzan ari zaretela, gero eta okertuago ikusten duzu Sustrai. Iruna bertso 8 txikian, Alaia hasita. Alaia eta Sustrai Iruñeko erraldoiak dantzatzera animatu ziren, eta gaur da kale jiran aterako diren lehenengo eguna. Alaiak elkarren aurrean dantzan ari direla, gero eta okertuago ikusten du Sustrai. Zu beti izan zara, tipo xelebrea, ta eragin didazu orain aserrea. Zu diferente zaude eta ni errea, lehen erraldoita orain pisako dorrea. Lehen erraldoita orain pisako dorrea. Animatzen joan gara, gaitaren eskutik, baina ezin naiz irten, hain trantze estutik. Hala ere eusten diot gogor arriskutik, ni okertuta baina, toko zutik, ni okertuta baina, toko zutik. Izan behar da ona eta sensiblea, farolak eraitxiaz, eginez bidea. Ta orain ikusten dut, zeure maindirea, karabinagre hori ez baita nirea. Karabinagre hori ez baita nirea. Hauei eusteko behar, da indar itzela, eta ni sortu nintzen, mamu bat bezala. Erori egingo naiz, ezin da bestela, mesedez aldezarra, zabaldezatela, mesedez aldezarra, zabaldezatela. Ta zuk birika oiek zabaldu, zure okerdura honek artezik ba aldu, urrena fundamentu pixkatez azaldu, ta mesedez etzazu patxarrik gozaldu,
ta mesedez etzazu, patxarrik gozaldu. Naiza holku gozoak ondotik eman zut, ezin diot barkatu, zer esan duzuzuk. Jada jausi egin naiz, jada nago kaput, baina jausitakoan maia zapaldu dut, baina jausitakoan maia zapaldu dut. Sustrari igertzen zaio, bertan bizi dela, toko-toko erraldoi errege amerikarraren erreferentzia ekarri digu, alaiak ere bai, kilikiak edo buraundiak karabinagre aipatuz. Nabari da, bertako erreferentziak ondo ikasita datozela, umoretsu egin dute saioa, baina oraindik akaso ez dugu ikusi dena lehartuko duen saio hori. Azken bikotea, 8ko txikian Maialen eta Beñat. Elkarrekin bazkaltzera joan diren bi lagun zarete, Maialen eta Beñat. Maialen, Beñatek jaten hasi aurretik plater guztiei argazkia ateratzeko ohitura du. Postrea jaten hasi zarenean, Beñatek kargu hartu dizu, berak argazkia atera baino lehen jaten hasi zarelako. Iruna bertso 8ko txikian, Maialen hasita. Elkarrekin bazkaltzera joan diren bi lagun dira Maialen eta Beñat. Beñatek jaten hasi aurretik plater guztiei argazkia ateratzeko ohitura du. Maialen postrea jaten hasi denean, Beñatek kargu hartu dio, berak argazkia atera baino lehen jaten hasi delako. Baten kuadre honekin ta bat mugitua, Instagramen jartzeko bere predikua, babai jaten hasi naiz ez da delitua, flana irtengo da oso favorezitua, flana irtengo da oso favorezitua. Maialen gauza beti izan da oreka, flana irentsi eta zenbat gogoeta, patxara pixkat izan ezazutarteka. Beti irteten zara ahoa beteta, beti irteten zara ahoa beteta. Bazuk gauza berbera Beñat esan ezin, ze onak dauden kontatzen zabiltza atzekin, herria eta globoa enteratu dedin, eta probatu ere ez dituzu egin, eta probatu ere ez dituzu egin. Probatu gabe ala ipintzen da nota, mobila atera eta argazkiak bota, atsegindutak jaso ditzadan zientoka. Gero gustatzen zaidan ez dio inporta,
Gero gustatzen zaidan ez dio inporta. Eta ni harrituta geratzen natzaizu, gehien azkeneko hau gustatuko zaizu. Ekarri duten nota 100 euro aizu. Atera fotoa eta pagatu ezazu. Atera fotoa eta pagatu ezazu. Haze sustoa eman didan arranoa, bi horritako notak dirudi planoa, 200 euro faktura hau ez da sanoa, itxaron mugikorra kargatzera noa, itxaron mugikorra kargatzera noa. Ederki jardun dira, nik uste lanik borobilena osatu dutela, bere influencer lanetan zebilen bainat, naiz eta errealidadean ez duen batere gustoko halako gauzak egitea, eta horregatik justu baliatu du autokritika egiteko, ezta? Besterentzat jaten bukatu izan dugu bat baino gehiagok, ez? Besteekin partekatuz guk dastatzen dugunura, eta aurrean dugunarentzat askotan, itxaronaldi hori pixkat ofensiboa ere izaten da, konpainiaz gozatu beharrean badiduelako 1000 pertsonentzat jaten ari zarela. Eta, bueno, gaiak bazeukan mamia, eta gero kontuarekin beste buelta bat eman diote. Eta... Hortzi mikrofonoa, horrek tartiek be, estielako, apelagungarriak izaten, segurazki, bertsolarian zat. Ez. Hoxe, teknikoa edo etorriko zen laguntzailearen bat. Eta Beñati orain arte oso aurkako paperak tokatu zaizkionaren susmoa daukat, baina oso fin ikusten ari naiz. Orokorrean oso... banaka hariko dira hori da, lehen puntua eman da, 3 bertso sortziko handian, 4 puntuko txikian, eta esan dakue banaka ikusiko ditugu lanean urrengo ariketan bertsolariak. Puntuak erantzuteko gaia, musika taldeen itzulera. Eta honela dio lehenengo puntuak. Ertzainakek omen du bere azken bira. Aspaldian alaxe esaten ari da, baino atzoko argazki ederrei begira, igual berriro ere agurtuko dira. Bigarren puntua, aspaldiko taldeak oltzara bueltan. Nunbait jendearekin sentitu zorretan, ez dakit nostalgia ote den benetan, ala beste interes bat baduten horretan. Eta hirugarren eta zuretzat azken puntua, zein talde naizenuke berriz itzultzea. Igual nahi nuke itoiz oltzara heltzea, beraien kontzertuan aurrean jartzea, eta etxera bueltan behingoz bidaltzea. Bagian hau da egin behar dara, ez da? Kontu erantzun baten. Aitor espezialista dugu. Enuke esango alare, guztiz gustora geldituko denik, orain arte ez da ikaragarri luzitzen ari, eta oraingoan ere nik uste eduki ditula olako lapsus txiki batzuk, eta bere garaia zen luzitzeko. Zure puntuak erantzuteko gaia,
Zaballa espetxeko bertso eskola. Eta lehenengo puntua, Zaballara iritsi da bertso eskola. Espero zitekenik ezintzen inola, posten naiz badabiltza kantuz kantu ola, itzari ezintzaio ezarri kontrola. Bigarren puntua, presoen hitza aske izan aldaiteke. Naizta gehienak dauden gela itxien menpe, ez dugu kartzelarik gehiago nahi bete, kalean nahi ditugu horren beste jente. Eta azkenik, 3. puntua, txapelketan ganbara, Zaballan kartzela. Hobe izango balute guk dugun partzela, denak librexeago leudeke horrela, badakite egun hori iriste ardela. Berriki saritu dute Zaballako espetxean bertso eskola egiteko ekimena, 20 preso ari dira bertan bertso eskola egiten, eta horri buruzko ikerketa ere egiten ari dira, eta justu Mikel Aboal katedrak saritu du haien lana. Badator Amets. Zuretzako puntuak erantzuteko gaia, politikariak. Eta lehenengo puntua, beti ibiltzen dira elkarri oiuka. Itza eman orduko jan eta gero uka, zirko politikoa da gauza arrunta, beren artean egin bezate burruka. Bigarren puntua, herriak jasotzen du bozkatu duena. Banik aspaldi galdu nuen sinismena, hauteskunde biharamun oida astelena, ta neretzat orduan hasi oida dena. Eta 3. puntua, izan nahi altzenuke noizbait agintari. Amets hori pentsatzen ez den hemen ari, lehen ere bai arzailuz baziren ugari, baina gu ezkara bat beharrik gara bi. Ondo, Amets, oso nada puntuak erantzuten, ez da bere erantzunik onena izanak aso, baina nik uste puntuazio dezente ona edukiko dula, eta aipagarria nola publikoak ere gaia politikariak izan da, humorerako gai bezala hartu duen, ez da? Joanes Ilarregi. Eta hause duzu 3 puntutarako gaia.
munduko improvisatzaileak. Eta lehenengo puntua, berezia da kantu improvisatua. Herrialdez berdinetan askok asmatua, batzuek eginata, bestek gozatua, hizkuntzaren bidea delako kantua. Bigarren puntua, jardun altzara beste hizkuntza batean. Ez bakarrik euskeraz hortan jotakean, agian gazteleraz noizbait atakean, baina oraingoz hobe uste apakean. Eta hirugarren puntua, iruditzen zitzaigun bakarrak ginela, baina ikusi dugu gehiago daudela, aberasgarrigoa da dena horrela, eta beraiek ere segi dezatela. Asko uste dut zait Joanesek nola erantzun dituen, ez di akaso umoretsuak izan eta publikoa lehertu dutenak, baina oso fidela izan zaio egindako galderei erantzuteko ariketari. Eta nik uste, gustora egoteko moduan erantzun diola. Bakarkako lanen jarraituko dugu puntuka, Alaiarekin. Zuri tokatu zaizun gaia berriz, pentsioak. Hemen dezu lehenengo puntua. Gogor lan egin eta miseria jaso. Horrela itona mona lagunta guraso, erretiro garaia bihurtuz arazo, egoera irauliliteke akaso. Eta bigarren puntua, hil amaiera ez da denentzat berdina. Batzuentzat aukera, bestentzat ezina. Denok daukagu berez bizitzeko grina, ta pobre bizitzea ez da atsegina. Eta hirugarren puntua, pentsiorik espero alduzu gerora. Egoerak egingo ote du mejora, jadanik jarri dute 1000 gora, gehiago borrokatu egin beharko da. Joanesekin esan dudan gauza bera, galderei zuzen erantzun die Alaiak, gaia umoretsua ez denean puntu erantzunetan ez du lehertzeko joera izaten, baina inondik inora erori gabe eta puntuak tipitapa gehituz aurrera egin du. Eta zuretzako gaia, Gabonetako argiak.
Eta honela dio lehenengo puntuak. Hilabete aurretik argiak piztuta. Kalean gabiltzanak ezin sinistuta. Ekonomia dago bastante estuta. Obeluke elizak oiek pagatuta. Bigarren puntua, batzuk haserre eta besteak gustura. Bakoitzak defenditzen sinisten dun ura. Konsumitzeko ere badugu kultura. Fedea konsumoan lurrera sartu da. Eta hirugarren eta azken puntua, eta zure etxean piztuta aldaude. Bombilla bakar bat det antxe parez pare. Gabon argiekin ez mila abildade. Argi bakar horrekin gozo gaude. Maialenek ere erantzun ditu, luzimendu haundirik gabe, eta uste dut parada paregabekoa izango dutela Sustraik eta Beñatek terreno pixka bat irabazteko. Sustrai oso puntu erantzule ona da, eta uste dut baliatu egingo dula, gaur oso entxufatuta ikusten dut. Puntuak erantzuteko zuri tokatu zaizun gaia, gaztetxea. Eta honela dio lehenengo puntuak. Hamarkada askotan eginda borroka. Askatasuna egonetzedin koloka. Baina ez pentsa aldatu zaigunik epoka, oraindikan zeregin handia dagota. Bigarren puntua, herriari ematen diote bizitza. Nahiago nunke nun nahi alaxe balitza. Gaztetxetik sortzen da herriaren hitza. Ta gu berriz hitz hori kantatzen gabiltza. Eta azkeneko puntua, zein da gaztetxeekin duzun harremana. Bertan kokaliteken ere iragana, ta esan orain tarteka kantatzen dudana, antzartzeko gogoa da nik daukadana. Sustrai pixkat finago ibili da, eta bai nahi nukela nabarmendu, bai Amurrion zerren alde zabiltza horroka eta borroka hori, Sustraik formulatu dula dagota, han egintzen bezalaxe, eta Alaiari tokatu zaiola Bilbon aipatu zuen gerora hori, eta Alaiak ere izango da horrekin egindula. Akaso gai jartzaileek elukete errepikatu behar, hain erreziente da zerbait. Eta lehenengo puntua berriz, honako hau.
Guztiok sortzen dugu zaborra tonaka, ta oiek botatzeko gaur lekua falta, birziklapena dugu aukera galanta, natura ere pixkat zaindu behar data. Bigarren puntua, inork ez du ondoan zabortegirik nahi, baina erraustegi bat egin zuten lasai, ta Gipuzkoan asko gara horren etxai, hor gaude gunen baten itxiko duten zai. Eta zuretzako ere hirugarren eta azken puntua, zuk zer egiten duzu gauzak hobetzeko. Ba birziklatu ohi dut batekoz besteko, baina konsumo honek gauzkanez menpeko, ziur egin nezake asko zazobeto. Bale, Beñat eta Sustrain ikuste, hemen puntu batzuk akaso berreskuratu dituztela eta leian sartu direla. Eta nire ustez, tartea sortzen ari da lehenengo lauen eta bigarren lauen artean. Akaso amets salbatu daiteke hortatik, baina bueno, norabidea behintzat hori da. Binaka bertsolariak barriro be, gaia eman da, Iruña bertso 6 puntuko motzean, badatoz Joanes eta Aitor Mendiluze, hau izango da, ganbarako lanaren aurretik egin beharreko ariketa. Gero ganbaran ikusiko ditugu 8 bertsolariak. Esandakoa, 6 puntuko motzean aritzeko unea, ariketa berria, bertsolarientzat. Joanes 25 urteko semea eta Aitor ama zarete. Joanes, Aitor amak esan dizu banandu nahiko lukeela, baino ez duela bizitza berri bat bakarrik hasteko modurik. Iruna bertso 6 puntuko motzean, Joanes hasita. Joanes 25 urteko semea eta Aitor ama dira. Aitor amak Joanesi esan dio, banandu nahiko lukeela, baina ez duela bizitza berri bat bakarrik hasteko modurik. Lotuta zaude katean, gure etxeko atean, ta jarraitzea aipatu duzula kaltean, hori bota bapatean, malkotan negar batean. Esan zaidazu zeskatzen duzun lerroen artean. Esan zaidazu zeskatzen duzun lerroen artean. Tartea
tarteka maitasun hitza, lasai entzuteko ditxa, ez nuke zertan ezer aldatu, posible balitza, egoera da bortitza, sufritzen denok gabiltza, berririk ezin hasita zarra, ez baita bizitza, berririk ezin hasita zarra, ez baita bizitza. Benetan kasu bitxia, begi bazterra itxia, azken aldian hiru famili gisan gabiltz ia, bikotearen krisia, belarrira iritsia. Zuk zer nahi duzu nire laguntza edo iritzia. Zuk zer nahi duzu nire laguntza edo iritzia. Ez goxota ez maitasun, itzik aspaldian entzun, eta badakit zuri ere nola ailegatu zaizun, naizta zalantzak dauzkazun, ez galderekin erantzun. Gauza bakarra nahi dut Joanes, ulertu nazazun. Gauza bakarra nahi dut Joanes, ulertu nazazun. Ala izan beharko da, ez pasabiltza gustora, naiz gogorra den berriz astea, 40 gora, joan zaitez edonora, gure etxetik kanpora, talasai ama bilduko gara, elkarren ondora. Talasai ama bilduko gara, elkarren ondora. Aita eta biok ez gaude, aspalditik parez pare, baina argi bat ikus nezake, ondoan bazaude, aukera askoren jabe, enaiz ni baina alare. Ia egiten asmatzen dedan, inor mindu gabe. Ia egiten asmatzen dedan, inor mindu gabe. Elkarrizketa
bikoizketa ederra osatu dute Joanes eta Aitorrek. Akaso ez dira oso efektiboak izan behaien formulazioak, susmo daukat, beste hainbeste kantatu baldin badituzte ere, inkretxendo joango litzatekela kalitatea, eta motx gelditu zaiela 3 bertxoko diskursoa. Nerea eta amets, neba arreba abeltzainak zareten. Orain arte, behien esnea enpresa bat izaltzen zenioten. Nerea, ametsek proposatu dizu lan egiteko modua aldatzea eta esnekiak zuzenean saltzen hastea. 3 bertso 6 puntuko motzean, Nerea hasita. Nerea eta amets, neba arreba abeltzainak dira. Orain arte, behien esnea enpresa bat izaltzen zioten. Ametsek Nereari proposatu dio lan egiteko modua aldatzea eta esnekiak zuzenean saltzen hastea. Lehen kaiku izan dugu zain, gure markaren lema zain, naizta ez gendun guk nahiko geunken adinako ordain. Gero pentsa guretik lain, badago nahiko esne gain, lan egiteko gainera gure gaitasunetik gain. Lan egiteko gainera gure gaitasunetik gain. Gure behien mirariak, enpresaren opariak, kaikuk uste dut kaikutzat hartzen gaituela biak, izozkiak janariak eta jogur ugariak, bestela dena irabazten du bitartekariak. Bestela dena irabazten du bitartekariak. Hori alaxe da tira, baina jendeai begira, eroskin eta Lidelen ondo moldatu ohi dira. Gauzak apalen erdira, ta eskuaren neurrira, jendea ez da oinez igoko gure baserrira. Jendea ez da oinez igoko gure baserrira. Zalantza bat nabari da, zeure begien diztira, geukeko iztea baita nerea gure alternatiba. Zu izozkiei begira, jarri zaitez arren tira, ta bezeroak lauankan ere etorriko dira. Ta bezeroak lauankan ere etorriko dira. Ez da hain luzea soka,
urruti dago azoka, baina dos bada marketinean horren beste sorta. Maala ere ate joka, gora igoa dagota, baina irratiko iragarkian bertsoa zeuk bota. Baina irratiko iragarkian bertsoa zeuk bota. Esnea ta izerdia, errimata itzerdia, zatoz bezero gozatu zazu gure energia, horra hor berso berria, saretuz Euskal Herria, azken finean hori ez alda gure baserria. Azken finean hori ez alda gure baserria. Eta ederra ametsen bertsoak izan duen harrera, gai hau honen oso antzekoa kantatu zion Nereak Irunen, kasu hortan Maialen Arzalluz den bildotsak azten zituena, eta gaur esneari kantatzea tokatu zaio. Lehenengoa ideia politia zen, esne gainetik lanak gain hartzea, baina, bueno, uste dut goraka joan den bertsoaldi bat izan dela. Alaia eta Beñat, 1987ko belaunaldia. 27 urte eman dituzu kartzelan. Azken urteotan, zu preso sartu zintuztenean, jaiogabe zegoen Alaia gazteak eskutitzak idatzi dizkizu. Duela gutxi aske geratu zinen. Gaur, kalean Alaia gerturatu zaizu esanez, bera dela eskutitzak idazten zizkizuna. Iruna bertso, 6 puntuko motzean, Beñat hasita. Beñatek 25 urte eman ditu kartzelan. Azken urteotan, Beñat preso sartu zutenean, jaiogabe zegoen Alaia gazteak eskutitzak idatzi dizkio. Duela gutxi aske geratu zen Beñat. Gaur, kalean, Alaia gerturatu zaio esanez, bera dela eskutitzak idazten zizkiona. Zure indarta bertute, dena gutun haien truke, mende laurdena nik preso eta mende laurden zuke, aikartzela zulo kutre, horiek horixe dute, baina ze gutxi eta zenbat den, 25 urte, baina ze gutxi eta zenbat den, 25 urte. Oparo bezain murritza, itzala edo bizitza, patio txiki bat izan duzu,
iraute baldintza, orain kalean zabiltza, eskuetan duzu giltza, aizeinen pozik idatzi nizun, azken eskutitza. Aizeinen pozik idatzi nizun, azken eskutitza. Bihotza jarri zen ero, orain aste bete edo, ziega zuloa anutzi nuen, eta bertan bego, sobre hotzeta hitz bero, iristen ziren ezkero. Nire zulotik atera nauzu, hilero, hilero. Nire zulotik atera nauzu, hilero, hilero. Kartzela ertzeko taktika, irudimena kritika, etzen izango garai erraza, ez behintzat polita, aldatu da politika, lehor gabiltza apika, baina oraindik ez da gortu herri honen tinta, baina oraindik ez da gortu herri honen tinta. Nor goia eta norbea, egoera ez da hobea, ez daukat lanik etorkizuna, ez dut dotorea, mende laurdenez gordea, egon da nire sobrea, orain bizitza horri zuri bat, soilik da ordea. Orain bizitza horri zuri bat, soilik da ordea. Ongi zabiltzeure kasa, naiz da sentitu bintaxa, ongi etorri kaixota agur, herriko atlasa, molda zaitez gauzaz gauza, eta ondoren ez pasa. Atmosferara oitu aurretik hartzazu arnasa. Atmosferara oitu aurretik hartzazu arnasa.
Alderreko gaiak zituzten egia esan, politika bete-betean hartzen zuen gai honek, eta oso estilo desberdinez, Beñatek akaso pragmatikoago, Alaiak hizkuntza arnastuago eta poetikoago batekin, heldu diote gaiari, eta nik uste biak alabiek asko luzitu dutela. Azken bikotea, Maialen eta Sustrai. Maialen eta Sustrai ospitale bateko bi zerbitzu buru zareten. Ez zaudete ados zuen agintari politikoen kudeaketarekin. Maialen, Sustraik proposatu dizu elkarrekin dimisioa aurkeztea. 3 bertso 6 puntuko motzean, Maialen hasita. Ospitale bateko bi zerbitzu buru dira Maialen eta Sustrai. Ez daude ados haien agintari politikoen kudeaketarekin. Sustraik Maialeni proposatu dio elkarrekin dimisioa aurkeztea. Gure jakintzaren menpe, hainbat paziente eta jente, ta gero eta murritzagoak, baldintza eta epe, murrizketak atertzeke, zure naia nola bete. Dimisioa eurek aurkeztu beharko lukete. Dimisioa eurek aurkeztu beharko lukete. Dantza dezagun ez dena, badena eta ez dena, hemen ardura ez baita beti, izaten bestena, erakutsi gaitzespena, ta hau dela antzezpena, ala ziura sartuko dute osasun sistema. Ala ziura sartuko dute osasun sistema. Greba batek erreztua du ala aldrebestua, osasungintza ziura doa, asko daurreztua, bide murritza estua, jaularitzak babestua, ez dakit batzuk ondasungintzan ez duten eskua, ez dakit batzuk ondasungintzan ez duten eskua. Berandu egidaia da, ta saiatuko algara,
bihotzekoa behingoz bihurtu dadin bihozkada, joan gaitezen grebara, nere dimisioa ara. Osakidetzan zita lortzeko modu bakarra da. Osakidetzan zita lortzeko modu bakarra da. Dimisioan afera, ez da ideia ona zera, protestatzea ez alda hobe, bagoazen sartzera, pankarta baten atzera, ospitalean jartzera, ta ea herria noiz irteten den gu defendatzera, ta ea herria noiz irteten den gu defendatzera. Sakondu ezkero gaian, enkartela den jarraian, dimisioak jarriko gaitu protesten talaian, kapitalismo salbaian, jarri gaituzte salmaian, naiz eta txalo jotzen ziguten pandemia garaian, naiz eta txalo jotzen ziguten pandemia garaian. Ederra. Bi bertsolariek osatu duten lana ederra inondik ere, azkeneko bertsoa zoragarria iruditu zait, nahiz eta kaso salbajean den euskara batuan. Bikaina iruditu zait sustraita ametsen lan hau, eta esango nuke bi horiek diela gaurko goizian zehar bereziki nabarmentzen ari diren bi bertsolariak. Esango nuke ordena erabaki horra izango dela, eta lehenengo lau postuetan gelditu dien bertsolariek elkarrekin kantatu dute goizean orain arte, horrek berak denen puntuaketak apaldu ditu, eta kontrako esan dezakegu bigarren laukoteari buruz. Bueno, etxeko egia esan, besteak beste orain atzeden txiki bat egingo dugule, ganbarakoa prestatzera doazelako, bertsolariak badoaz, baina bere ala datoz, bakarka ikusiko ditugu bertsolariak, eta gero bai goizeko atxedena izango da, goizeko ariketa, amaiketan hasi, eta ordu biterdi, ordu horretan aurre ikusita dagoelako amaituko dala. Arratsaldeko bostetan bueltatzeko beraz, oraindik goizeko ariketak ez dira amaitu, baina esandakoa ganbarakoaren zain, garrantzitsua dalako, eta ariketak aurrera doazelako, esaten zabiltze, Jon, hemen sentimentuak eta gustuek eta bakoitzak badauka berana, baina hemen epai irizpide zehatz batzuk daude, esaten dabiltza bebai, akatsak zigortu baino aportazioak eta ondo egindakoak saritu nahi direla, eta esandakoa basabiltzu, irizpide horiek eta ondo baino eta dakizizkizu, eta jakin nahiko genuke zure pistak ere asko laguntzen digutelako, gitxi gora bera esaten egon zarana, ezta? Hori da, lau eta lau banatuko nuke, uste dut horrelaxe kantatu dutela elkarrekin, eta hor salbuespen nabarmena eta gozagarria ametsek egin duena da, laukote horretan egon arren, nik uste beste sustrai eta Maialenekin batera jarri daitekela. Nere ustez Maialen da nabarmenen dijoana, eta sustraik gertutik jarraitzen dio. Akaso, inor gutxiagok esperoko zuken, Beñat Gaztelumendi momentu hontan hain aurrean egotea, neri behintzat ikaragarri gustatzen ari zaidan bertsolari bat da, eta uste dut gaur
goiza bukatzen denean, lehenengo lauetan egongo dela. Apur bat itzalita ikusi ditudanak debutanteak ez hainbeste alaia, uste dut txukun ari dela, naiz eta akaso hotzago dabilen, testualki oso ondo, Nerea eta Joanes akaso apalago. Atxeden txiki bat esandakoa ganbararekin bueltatu behar garalako, 13.500 pertsona gaude Nafarroarenan zuzenean, ordu bat eta 10 minutu bere alagatoz bueltan, ez mugitu. Abenduaren 18. gaur igandea bertsolari txapelketa nagusiaren finala bizitzen ari gara. Iruñeko Nafarroa arenan gaude eta Jon Martin zerra bizitzen ari garen esan dugu lehenengo momentutik, bertsolariak datozen momentutik eta txalo zaparra horretatik unkitu egiten garegun berezia da. Hala da, eta oraindik ere uste dut malko bat dugu beste falta zaigula. Laister ganbarako lanari ekingo diogu eta hori izaten da normalean eguneko zati unkigarriena. 8 finalistak holtza gainean eta esan diguzu, apurtxu bete 4-4 aurrekaldeko multzo hori ikusten duzula momentura arte beste laurak, baina esaten gabiltzena. Ederto, 8ak. Bai, hala ere, ez ustekoen artean edo, esango nuke, Aitor Mendiluzen ere ustez buruzburukorako hautagai nagusiena, segurazki seguruenetako bat izango zena, nahiko atzeko bagoian ikusten dudala. Ikusiko dugu, ganbarakoa datorrelako orain, eta arratsaldean bertsolariek jarraituko dute, bestelako ariketak egiten. Gaurko protagonistetako bat, zalantzari barik,
Iñaki Murua izango da. Horren beste maite dugun Iñaki Murua bertsolari ezaguna, largoiko hamarkada, horretan 80. erdialde horretan arte, bertsozale elkarteko presidente urte askotan, eta beti esaten duguna, ze gizon atsegina eta maitakorra den guztiokin, zuek bertsolari moduen Jon, eta gu, kazetari moduan eta bideo moduan beti ze harrera onarekin eta ze gozotasunekin hartzen gaituen, eta bere lana saritzeko gaur bera izango da, protagonistetako bat, eguneko protagonistetako bat, Egoitze Txurruko berarekin, Txurru. Egoitzeko azken elkarrizketa, azken protagonista, Iñaki, eguerdion, ze moduz? Kaixo, berdin. Zelako finala bizitzen gabixen? Bai, jende aldetik ikeragarrie, bertsolarik ere maila bikainekok, baina esango nuke oraindik ez dela lehertu, oraindik gehiago nahi deu edo hau alegin hau egin da jende pila hau ekarri, eta usteet bertsolariak ere pixkat uzkur xamar edo, a ber, oraindik gelditzen da. Iñaki, esan genke final handi honek belaunaldi aldaketa bat markatzen dagoela transizio bat? Bai, nik uste hor bi edo hiru badaude gazteak edo danak dira gazteak, ez da, nerekin konparatuta, baina bai, transizio bat entzuleen artean ere bai, jende gazte asko eta bertsolarin artean noski. Eta aztu baino lehena Soixonak, gaur txapelduna jantzeko horia beukiko dozulako. Ez dakit horia dan, ala erantzukizuna dan, ala bisak batera, Iñaki? Bueno, biak batera esango nuke, baina horia bereziki nik uste txapela eginda dago, eta txapelduna ere eginda, baina epaimaiak erabakiko du ea zein den, eta nik jaztea beste lanik ez daukat. Alde hortatik horea, bereziki. Iñaki, lehen zatisa ikusi dugu, azkena, ze topauko dugu bigarren zati honetan, arratzaldien? Nik espero dut, goizean baino gehiago edo barruagotik edo esplosio hori falta dela edo hala iruditzen ziogu guk goizeko saioari arrasto hori hartu diogu, eta bai jendetza honengatik guztiagatik eta bai bertsolariengatik nahiko genduke lehertze hori gertadadi. Hala izan bedi. Iñaki, gozatu, finalaz gozatu, eta eskerrik asko bertzo munduan lagatako lorratz politxonen gaitxik. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Boris izango da besteak beste sarituko duguna, Iñaki Murua gaur bertsolari txapeldunari txapela jantziko dion gizona, ia bertsotan entzuten badun, Jon? Bai, ikusiko dugu. Prestatuta izango du bertsoren, bai, baina ez da derrigorra, ez dute denek. Ez da derrigorra, baina gustatuko litzaigu. Bai, adibidez Juanito Dorronsorok ere ez zuen kantatu, Jose Agirre zenak berriz, 3 bertso kantatu zituen, eta argian Estitxu Izagirrek egin zion elkarrizketan ere aipatu zuen, akaso ark botatakoak Imanol Lazkanota bere partez ere balio dutela. Sebastianek bota zizkigun 2017an azken finalean, eta ia gaur Iñaki Murua ere, bertso bat kantatzera animatzen zaigun, eta esandako azteman lan egin duen, eta gaur, hori eta bertsozale elkartetik bebai, eskerron hori Iñaki Muruari. Ganbarako lanarekin berehala hasiko gara, eta berbetan egon gara, apurtxu bet ordenan, ni azte denpora daukagun bebai, Aitor Mendiluzeri buruz berbetan egon zara, bera izango da, kantatzen entzuten dugun lehen bertsolaria. Hori da, gozakaitz ikusi dut, puntu erantzunetan errebisatu behar izan dute apotoren bat edo egin duen, inork zalantza hori helarazi digu, baina nik ez diot fotorik apuntatu, baina egia da irudietan ikusi dela aurpegi arraroa jarri dula eserita gero. Beraz, galderaren bat egin du, eta ez dakit, bera nik gozakaitz ikusten dut, hala ere egia da Aitor Mendiluzeren beko puntuazioak ere oso goian egoten diela, esa ez du inoiz bertso txar bat botatzen. Baina, bestetan ikusten den osotasun horrekin ez dut ikusi adibidez gaurko saioan. Eta gero orain arte, hain luzie da, egune? Bai. Jon, horren beste ariketa geratzen dira bebai egiteko, oraindik, zigarala, eta, besandakue ganbarakoen aurrian danok egoten gara purtsu bete berbetan, izango dugu, beste aukera bate bai, arratsaldeko, 8 bertsolarien lana amaituta gero, gure buruzburukorako eta kinielak eta egiteko, baina esandakoa, hemen, iraupen luzeko gaitasun hori izan behar da. Kontua da, Aitorrek puntu erantzunetan normalean beste ikoska handi bat kentzen diela. Eta hor ez diekendu eta are gehiago, akaso besteak baino bajoago gelditu den horretan, erremontada hortarako esperantza apur bat laburtu du. Gero puntukako saioa egongo da arratsaldean, eta Aitor bereziki bertsolari ona da arratsaldeko lanak egiteko.
Eta hor, seguru nago, buelta emango diola eta postu asko eskalatuko ditula. Besterik gabe, kontutan hartu behar da besteak beste, gure espektatibak ere eragiten dutela gure pertzepzioan. Zalantza barik. Eta kaso nik asko espero nun Aitorren gandik eta horregatik ditzait iruditzen bajuago daola. Buruak esaten zuen ez duela guztiz, lertu giroak, bertsolariren batek bez, eta geuk bez segurazki, esan dakue, oraindik eguna luzea da zelan ikusten zu hau? Enuke guztiz esango nuke, ez dela egon bertso aldi hori, alegia 8 txikiko dena puskatzen duen bertsoaldi hori, baina Maialenen klima aldaketako bertsoak apartekoak izan dira, ametsek ere esne saltzailearen paper hortan uste dut egin batean, bertso batean bai lertu duela. Akaso ez da egon, bien aldetik aldi berean bikain egiten dien 6 bertso horiek, ez? Baina bertsolaria bertxotan dabiltz ikaragarri. Testu aldetik bikain dabiltza, emozioz. Ikusten gabiltzen Nafarroarena beteta, nobedadeetako bat, besteak beste esan dugu, bat 5 urtera, gatozela, final handia 5 urtera datorrela pandemia bat ere tartean izan dalako, 2017-tik 2022 atzeratuta, gogoite ilusio hau ikusten duzue, eta besteak beste, Bizkaitik Nafarroara etorrita ere, badagoela txapelketa nagusia eta finala Nafarroarenan. Oholtza gainean ikusten dugu Aitor Mendiluze. Bertsozaleak leku hartzen azkar-azkar. Eta bakarkako lanekin gozatzeko unea iritsi zaigu. Eta honela dio ganbarako gaiak Aitor. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. 3 bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Irribarre konplizea egin diozue elkarri, ikusten ari gara, ze espero dezakegu, Jon? Batetik emozio badago, irriparrea, alegia emozio alai bat, eta gero konplizidadea zeinak esaten duen 2 pertsona daudela plano hortan, eta hitzik gabeko komunikazio ariketa bat daola tartean, ezta? Konplizidadea egon dadin, 2 pertsona horien arteko harreman afektibo edo intelektuala egon behar du, orduan normalean familiako edo lagunen bat izan daiteke. Zehaztu beharko litzateke? Bai, noski. Eta lankideren bat ere izan daiteke. Gaia zabala da, ala behar du. 8 bertsolariek kantatu behar baitiote, urrengo ordu terdia kaso honekin gora beran ibiliko gera. Baina, batetik alaitasunari lotutako plano batean kokatuko gaitu, eta gero jende ez betetakoa. Nik 15 urte aurten bertsolaritza ematen, gelatara eramaten, haze suertea daukaten. Baina ikasle bat, neskatila bat, ez da eroso izaten. Berak badaki, tanik badakit, noraino egin dezaken. Alere beti bera begira, barne borroka jasaten, beti onena pentsatzen duta, ez du sekula esaten. Ez du sekula esaten. Sekula ez dago lasai, konplejuak ditu etsai.
nik badakit badela gai, esan nahi diot baina ai. Besteak hasten dira kantari, eta orduan berak jai. Bere barruan bertsoak dauzka, baina beste mila ez bai. Ondoan arro okerragoak, gu bai ausarte eta gu guai. Nik tira egin nahiko nioke, baina ez dut behartu nahi, baina ez dut behartu nahi. Gaur pentsatu dut akabo, konbentzituta zeharo, ta hasi baino lehenago, esan diot hemen nago. Zuk erabaki baina duzuna, bota ezkero nik nahiago, ez baitaukazu une triste hau, zertan bakarrik igaro. Ausartu eginda bota egindu, orain irri fartsu dago, baita ni ere, ta esan nahi du, arkuste baino gehiago, arkuste baino gehiago. Baitor Mendiluzaren bakarkako, ariketa. Beste bertsolari asko bezala eta hainbat bertsozaleek bezala, hezkuntza arautuan egiten du lan Aitor Mendiluzek, LH-ko 5. eta 6. mailako ikaslei bertsolaritza klaseak ematen, bertsolaritza zer den, nola egin daiteken bertsotan, eta askotan izaten dugun erronkatako bat izaten da, neskek eta mutilek ez diotela berdin edo etekin bera ateratzen bertsolaritza klaseari. Mutilak nahiko modu inkonsientean bertsotan hasten diren bitartean, askotan neskek exigentzia suntsitzaile moduko bat gainditzen dute, askotan oso... Gero adin baten bai plazetara ateratzeko beldur hori, oso interesgarria da gaia, eh? Bai, gaia interesantea da, eta horretan da bila, Aitor. Bai, zientifikoki ere frogatuta dago emakumeek presio gehiago jasaten dutela plazatara irteten direnia, juzgatuagoak izaten direla, eta hori jakina beraiek sumatu egiten dute, eta bertsolaritzaren aldagai nagusiena gozamena izanik, batez ere adin hortan, ez dute bertsolari izateko zilegitasunik ez diote ematen askok bere buruari, eta badaude bertsolari oso onak izango lirateken asko. Ganbarakoa, Mendiluzerena? Hortik kokatuta, esaten gabiltzerako orain esate baterako nire Ibarzabal dator, eta askoz deskriptiboagoa egiten du guztia, eta, dinot, jarraitzeko errazagoa dabe bai, horren beste, bertsolaritzari buruz horren beste ezakigun ontzatu bai, batzuk errazagoak dira beste batzuk jarraitzeko baino, nola ikusi duzu ariketa? 8 puntuko metrika bat aukeratu du, soineko aproposa, nire ustez edukian esateko zeukanareko, 8 puntuko hori banatua dago, lehenengo 8 silabako 4 lerroekin, denek errimatuak, eta hor, aurten, ematen, eramaten, daukaten, oso segidan etortzen dira, oso teknikoki oso zaila da hori egiten, eta Aitor da hortan maixu bat.
oso erresa ematen du, eta batzutan hain erresa egiten du berak, ez diola publikoari zaila denik ere iradokitzen horrek. Baina aldi berean ez zeukan deskribapen asko ere egin nahi, azkenean dene dakigu zer den ikasgela bat, eta ez zeukan askoz ere soineko zabalagoa hartu beharrik. Uste dut inteligentea izan dela alde hortatik, ez dut uste, ez duk esan duzun bezala, Nerea Ibarzabalek autu bere egingo duenik, Nerea... Badator? Bai, askoz ere irudietan oinarrituago dagoen pertsona bat da, nik uste soineko zabala hartuko duela, abanera bat, alako doinu bat, non benetan marraztu ditzaken detaileak, eta gainera niri ikergarri gustatzen zaidan zerbait egiten du, da detaile horietan emozioak, pertsonaiaren emozioak proiektatu. Nerea Ibarzabal. Honela dio ganbarako lanak. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Hiru bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Ganbaratik etorri da, eta Nerea Ibarzabalen bakarkako hau entzungo dugu, eta askotan aipatzen duguna, Jon, doinu guztiek, ariketak, berak, berdin balio duela. Beste ariketa batzen moduen oso ikusgarria dalako guztia, eurek pentsatzen ikuste, euren alegin hori ikustea ikusi egiten dalako, ez da? Sentitu egiten dalako, baina beste ariketa bat izango dabe bai. Bai, hala ere, esango genuke beste edozein ofizio baino justuagoa dela ganbarako ariketa, gai berdinarekin neurtzen baitira bertsolari guztiak. Ez da hala gertatzen gainontzeko ofizioetan, eta tokatutako ordena eta postuaren arabera oso ibilbide desberdina eduki dezake bertsolariak. Esan dut, Aitorri adibidez ez zaio tokatu uste dut kokagunerik onena, eta esango nuke ez da Nereari ere. Esnekien gainean improvisatzea, ala preso politiko bati bertsoa kantatzea ez baita gauza bera. Hala ere, esan dugu, hemen 150 puntu lortu daitezke, baina 150 puntu horiek lortu zitezkeen puntuaren erantzunean ere. Kolpe asko eman dizkit, patuak nire bizitzan, urteak igaro ditut, gizon txar baten gerizan. Ta ez dakit epaitegiak, nik ondo zertan dabiltzan, aurran zaintza erdibana, nonbait ala komen izan. Astez asteko txandetan, begira nola gabiltzan, aurra uzten dudanero, ni beldurraren sasitzan, ta utzi da zue pentsatzen, normalena dugun gixan, kide ona izan ez denak, ezin aita ona izan, kide ona izan ez denak, ezin aita ona izan.
zizkigun eman. Bultzada edo ostiko, pertsonak asma lezake, beste norbait nola ito. Ta nire irrifarrea, ezabatu zen betiko, baina alabarenari eutsi nahi nioke tinko. Kotxean noa berekin, bera bimasail gorriko, agur esan dio aitari, tanik barren neurekiko. Itxaron beharko gaituzu, denbora luzez txikito, zegu urrengo astean ezkara ona itzuliko. Zegu urrengo astean ezkara ona itzuliko. Diskrezioz mantendu dut, tokatzen zaidan itxura, susmorik ez dudalako, olakotan piztu gura. Ez diot nire alabak, niri ez didanik ardura, baizik sortu nahi dudala, bizitza perfektu ura. Bidea dugu aurrean, milaka, milioika uda, alaba libre izateko, gure ordua heldu da. Irribarre bat egin dit, ta biok goaz gustura, alboan bere pozata, parean gure hortzi muga, alboan bere pozata, parean gure hortzi muga. Nire Ibarzabal, zerra nola entzuten duen jendeak bertsolarien sortzelana, ez da unkigarria den. Feixiltasun. Eta gaurko zine pantailan road movie bat, eta bertan ama bat eta alaba bat, ondo tratatu ez ditun pertsona batengandik iesi, eta konplizidadea retrovisoretik begiratu eta alabak irriparre, eta badoaz, ez, iesi. Eta azten mezu hona be bai, esaten gabiltzena, estetika horretan, eta hitzekin sortutako pelikula eder horretan, hitzak ederrak dira, pelikula gogorra izan dalako, eta azten mezu jantzi, esaten gabiltzena, ze gaitasun, ez da, hau guztia egiteko? Bai, eta nereak ere errex egiten du, eta oin oso komplikatuekin, azkenekoan ezin dula aita ona izan, hain argumentu solidoa zen, formulazioa bere hortan utzi duela, baina izan errimatzea ez da bat ere xamurra, eta hor sartu ditu ez, komen izan, eta sasitzan, eta geritzan, alegia itzalean, eta hurrengo, oinak lasaiagoak ziren, nahi zuena esateko moldatzeko aukera zeukan, eta bikain egindula esango nuke. Ez da Iruneko
distira aparteko hori izan, baina oso maila honeko bertsoaldia dudarik gabe. Garrantzitsua izango da bai, Jon, bertsolariarentzat bakarkako ona eginda, esan duguna, oraindik ariketa asko falta dalako, ganbarako hau ikusten dugunean eta bakarkako ariketa hau ikusten dugunean atxeden hori izango da bazkaltzeko hartuko duguna, arratsaldean bueltatuko gara, garrantzitsua da bai, ezta? Bai. Bueno, buruarekiko eta psikologikoki, aurre egiteko datorrenari. Neri iruditu zait, nerearen aurpegia bereziki unkituta zegoela sarrerako hortan pasillo horretan guztian zehar, eta kaso besteek baino denbora gehiago behar izan du aterrizatzeko, eta esango nuke kartzelako etenalditxo hau bikain etorri zaiola, eta seguraski arratsaldean beste nerea bat ikusiko dugula. Besteak beste esan nahiko nuke baitare, doinuaren aukeraketan, beberen tengo razones abesti doinu gozo hau, ze ederki moldatzen zaion nerearen bertsokerari, eta orain datorkiguna, nik uste gaurko, sorpresa ez dakit, amets ezpaita sorpresa bat, baina... Erraldoietako bat ez alantza barik. Baina finalerdietan akaso minduago edo ikusi genuen, zaurgarriago, orain arte jainkoti arrazirudien bertxokera hura ikusi genuen, zartatu zitekela inoiz edo behin, baina gaur berriro ere uste dut Maialen eta Sustrairekin batera goren mailara iristen ari den bertsolaria dela. 3 horietan kokatuko nukenik buruz burukoa, orain bakarkakotan estropozu edo asmatze zoragarririk ezen. Amets, arzailuz, txalo, zaparra da berarentzat, eta bere bakarkako ariketaz gozatzeko prestuko. Honela dio ganbarako lanak. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. 3 bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Gaia entzun da, hasi da, makinari hori ez da, pentsatzeko makinari hori, eta, jasotzen duguna, agurretik zein dartxu. Aritu den amets, eta, azkenien jolaserako berak badaki txapelduna izatea zer den, ez dago edonoren esku bez? Ez, hortarako iritsi behar da lehenengo finalera, eta finalean ere denek ez dute aukera bera garaile irtzeteko. Gaur, esango nuke, izan daitekela. Maialen estuasunean jarriko duen bertsolaria, eta Maialen irabazi nahi badio, jarraitu beharko du maila hontan. Ametsere arratsaldean bikain moldatzen den bertsolarietakoa da, puntuka nahiko ondo egiten du, bertsoki oso ona da bereziki. Eta bakarka, ze doinu aukeratzen digun, inoiz edo behin amets ausartu izan da txikian bakarka egitera, ez da berez oso inteligentea puntuak eta aldetik, handiko doinuek esateko askoz ere margen gehiago uzten dute, eta hemen gauza asko esplikatu behar dira. Eta orduan, baina aldi berean ametsek badualako formulazio borobiletarako gaitasuna, eta hori txikiko doinu batean egiten denean, oso borobil gelditzen da. Eta ikusten da ez, batzutan nola oskatzen ditun pentsatzen ari den zatiak. Bertsolariak horma bat edo irudikatzen du eta horri idazten ditu bere hitzak. Guk ez dugu hegazkinik hartzen zuzenean, gu azpimundu bat gara, beltzak azkenean. Etxetik atera nintzen, aste azkenean, ostegunak ostirala du begimenean. Pentsa zenbat miseria egunen trenean,
Desertua bukatzen da 8. Ta desertua handienak geure barrenean. Ta desertua handienak geure barrenean. Bi hemisferio gara, munduko bi parte, ta zuek bizi zarete, sarri gu bitarte. Desertuek ta paterek, onainonak arte, ia ez hitz autoestima eta ez aldarte. Baina zori gaitzen gandik joan naiz aparte. Inpernulatz bat izan dut bidearen parte. Bidasoa ertzontara heldu nintzen arte. Bidasoa ertzontara heldu nintzen arte. Neure oinetako igatu, ta neure bizarra, harrera elkarte batek piztu dit izarra. Esan dit hor dago muga, hor duzu iparra, polizien eskututik segitirritarra. Eta iritsi denean ja iluna barra, arek neri eskeni dit azken irriparra. Deus ez duenarentzako hori da indarra. Deus ez duenarentzako hori da indarra. Ze txalo zaparra da unkigarria oso, Ametsek, egin duena. Asko gustatu zait, publikoan ikusi dut emakume bat begiak itxita gozatzen, nola musika klasikoa jarri eta kaskoa jantzi eta besaulkian reklinatzen den pertsona bat. Ametsek hori du, ez? Badirudi abesti bat kantatzen ari dela buruz dakiena, beti kontatu diotena, eta ematen digu gozo, astiro, erdiminik gabe, patxadaz, doinua zoragarria. Kalakaren doinua dela esango nuke, kantuz, ze kantuaren doinu hori. Eta, guztiok dakigu, gainera, Ibrahima Balderen historia bildu duela Ametxe Arzailuzek minan, liburu errakastatxuan, itzulita egondan liburuan eta bebai, Nafarroarenan dago Ibrahima Balde gaur, eta, Ametxe jarraitzen, egoten da, tarteka, lagunarekin, eta egiten dizkiote, itzulpen ariketak eta laguna handi izan da, zeunkigarria, berarentzat bai historian oso sartuta, Amets, historia honetan guztian, eta esan dakoa, minan liburuaren protagonista gaur hemen gurekin bebai. Bai, eta ederra da bertsolaritzan horrelako gaiak ere egotea, horrelako gaiak ere jorratzea eta bertsolariei aukera libre uztea bere sentitzen dituzten gaiei heltzeko. Eta modu hortan Ametsek nik uste
bertsoak gorago berago puntuatu, gaurko bakarkako honekin alai geldituko zela, bera kantatu nahi zuena kantatu dulako. Eta honekin ez dut esaten prestatutako ezer ez dut iradokitzen, alegia irriparra oinarri-oinarrian zeon, hasita buka lerratzen zaio konplizitate hori, ez? Kasu hontan Irungo Harrera sareak hango langile batek, hango bolondres batek, ematen dion konplizitate keinu bat da, eta pertinentea guztiz berak hartutako bidea. Gustatu zait, zalantza gelditu zait, Ametsek bigarren bertsoan parte bi aldiz aipatu ote duen, nik ala puntatu dut, ezagik adiera berdinean zen edo ez. Interesantea izan da brujularen aipamena, ez? Iparra, bere iparra hori, Amets ohituta dago iparraldeko izendapen hori jasotzen, baina iparraldekoak geu ere bagara, ez? Munduaren mapari behiratzen baldin badiogu, eta Baionako Irundik Hendaiarako zubi hori igarotzea, guk aixe egiten dugun hori ez da ingerresa. Azkar esaten da, 3-3. Pentsako errebren ariketak eginda, Ametsi buruz berbetan gabiltz, bestak beste, ze jarrera eskenatokian egoteko, Jon, zemat eskertzen dan ikusle moduen, ematen duelako esan duzuna, zalantza barik kantatuz, hain ondo kantatuz, zoragarriala, sartuten gara, eta berarekin goaz, eskutik hartu, eta, hori egitea azte zailean eta azte erreza moten duen. Orokorren oso kantari honak ditugu finalean, 3 hauek adibidez, ez? Eta distira oso desberdinak aldi berean, ez? Aitor da teknikaren maisua, gauzak formulatzeko eta esateko daukan modua, argudiatzeko daukan erreztasuna txundigarria da. Nereak badakar bestelako distira bat, distira poetiko irudi aldeko distira bat, ikuspuntu aldetik ere badakar beste zerbait. Eta Amets niretzat da kondensazio lan bat, alkimista zar batek nola hartzen duen zuhaitz baten esentzia eta hori bihurtzen duen olio txantxo, alaxe hartzen ditu diskursoak eta bihurtzen ditu hitz Ametsek. Orain ikusiko dugu, Joanes daukagu. Joanes badator, gazteen esan dugu 23 urte, Leitzarrak sailkatu da finalerako, hor, 8. leku hori garesti egon dalako, eta bera sailkatu da, final aurreko zoragarriak eginda. Eta neko bakarkako onak eskaini dizkigu. A priori bere perfila ikusita, 8ko txikian eta nabarmentzen den, eta umorean eta kolpean oinarritzen den bertsolari bat izan da, normalean ahulgunea izaten dute bertsolari hauek bakarkakotan, baina ez da ala izan txapelketa guztian zehar, bakarkako onak egin ditu, eta Bilboko bakarkakoari esker dago, besteak beste final honetan. Honela dio ganbarako lanak, Joanes. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. 3 bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Ze txalo jasotzen ari den, Joanes, izena entzun, eta ze txalo jasotzen ari den, ze babes, jendaren ze babes. Hori ere ederra da, ezta? Eta batez ere ederra da, oraindik hemen dagoen publikoa ez dela bertsoari bat animatzea etortzen, ez? Kirol disiplinatan askotan izaten dugun errenetako bat hori da. Nahi duzu zure talde kutxunak irabaztea edo zure kirolari kutxunak irabaztea eta horretarako besteak galdu dezan ere nahi dezu. Eta halako sentimentu kontrajarririk ez dago bertsolaritzan. Publiko bezala zatoz eta kulturremanaldi bezala ere aldi berian gozatu dezakezu eta komeni zaizu gainera denek alik eta ondoen kantatzea. Eta babes hori erakutsi esaten gabiltzelako, finala berezia izaten ari da, pandemia baten atzetik gogoz, ilusioz beteta gaude, eta esandako emakumeen presentzia, gazteagoen presentzia hori, eta bestak beste asko eskertzen dela, hori, 23 urteko bertsolari bat, hor, finalisten artean ikustea. Eta ze ederra ematen duen mentzua bertsoari gazteentzat, alegia
15 urtekin final hau ikusten ari dena eta betirako markatuko zaion final hau ikusten ari den gazte horrek, esan dezake. Zer edu 6 pilu. Hemendik 8 urtera ni izan ninteke gazte hori. Eta posible da, sustraik ere egin zuen, uste dut 21 urtekin, zergatik ez, edo 19 urtekin ez egit. Eta zergatik ez, horregon zaitezke. Afaldu eta oe barrura, joan gara bero-beroan, musu artean maindirekin, hasi gara endredoan. Elkar daukagu parean eta elkar daukagu gogoan. Goxoari gara oso gustora, baina dena ez da doan. Begiratu dut albo batera, ta bera daukat ondoan. Keinu egin dit begiarekin, irri txiki bat ahoan, ta keinu horrek helarazi dit, hain gaizki ez dela joan. Ta keinu horrek helarazi dit, hain gaizki ez dela joan. Beti izan naiz geldi ezina, beti horren urduria, ta lortu dugu bion artean eraikitzea zubia. Modu denetan aritu gara, nor zalduna, nor zaldia. Egia esan sentsazioa, neretzako miraria. Bere ondoan hau egitea, nuen nere guraria. Ongi joan dela ikusi zana, neretzat ze oparia. Beti ez baita ongi irteten, lenda biziko aldia. Beti ez baita ongi irteten, lenda biziko aldia.
baten barruan gaude, biluzirik bi nerabe, orain guztia poza daukagu, ez min ta ez atxekabe. Betiko hemen geratu nahi dut, ez dut egin nahi nik alde. Behatzarekin nere bizkarra, laztantzen dit hain xuabe. Zenbat gozatu lehen aldia, naiz espero nuen grabe, maindire artean arropa gabe, ta besarkatuta gaude, eta lotara makurtu gara, beste zer esan gabe. Eta lotara makurtu gara, beste zer esan gabe. Ederra, Joanesek eskaini diguna, xamurra, eta lehenengo bertsoan behintzat harrera ederra izan dute bere hitzek. Esan dugu konplizitatea zela gakoa eta zer konplizeago lehenengo aldi baten ondorengo hitzezko irriparre bat baino, ez? Ahozko komunikazioa badago, sexuai dagokionez, baina kasu honetan hitzik gabekoa aipatzen zigun, eta, hasi eta buka borobildu du, deskribatu, goxo, xamur, sekulako erakustaldi teknikorik egin gabe, eta Elizondon nik uste estrenatu zuen doinu Ari Fidel, Bilbon ere doinu berak emaitza honak eman zizkion, eta legetakoa da, zerbait ondo badabil, etzazu dutkitu. Bueno, desaten gabiltz, konplizitate hori begiradan, hain zabala izan daiteke, zela harik eta ezberdin ikusi ditugun. Bai. Zemat eskertzen dan hori, beste lauketatzen direlako, eskertzen da, ez da? Bakoitzak bere, bidea hartzen du, eta hori da, entzuleak ere, bertxotan, alegin eskatzen du honek danak. Jon, orduan lehenengo ez da oso ondo, eta 8. zuk esaten zuen, 8. datorren bertxolariak ere, badauka eskubide hori ez da, bere ariketa danok gozatzeko, eta, behintzat historio ezberdinetan eta sartuta zerraza den, guretzat, ze gozagarria. Bai, 8. datorrenerako jendeak gai posible guztiak agortu ditu, gainera gaurko kasuan, bazkaltzeko gogoa ere izango du baten batek eta kaso mugitzen hasiko dira, baina inkretxendo hau, gero eta bertsoari hobeak datoz, eta nik uste inork ez dula galdu nahi. Ordu biak eta 2 minutu dira, Nafarroarenatik zuzenean, ganbarako harik eta bete-betean erdi-erdian kokatuta gaude, 4 bertsolarik abestu dutelako beste 4 bertsolariren jarduna, entzutea falta zaigu goizeko ariketa hauek amaitzeko, atzeratuta gabiltz, dinot, denporaz berandutxoago gabiltz, aurrik usite gondana baino. Maialenek agurrean bota dugu, aurreratu digu, beti iristen dela berandu egi, ez, ona den hau. Badago saretan edo nere mobilean behintzat, alako eztabaida bat, ametsek foto egin ote duen o ez duen, berez, ez zaigu asko inporta bertsoaldi zoragarri izan delako, baina puntuazioai begira eta ikusita buruz-burukorako hautagai serioa dela, uste dut plazaratzeak merezi duela. Bi aldiz esan du parte hitza, lehenengoan esan du zati bat bezala, biren zati bat bezala, eta bestea sentitzen dela parte. Ez dakit, aldi berean partaidetza sensazioa eta bestea pusketa moduan, esango genuke adiera apur bat ezberdina badela. Beste aldetik biak zati direnean, adiera... Nik esango nuke adiera ezberdinak direla, baina, klaro. Bai, hor dago ulertzeko borondatea batetik, eta
Eta esango nuke epailek guk orain eta lagunekin konsultatuta eta Twitterren eta begiratuta tarte hau eduki dugu, epailek momentuan bertan ebatzi behar izan dute, han ez dago barrik eta momentuan iruditzen zaizuna eta... Eta orduan nik pentsatzen dut zenbaitek ontzat hartuko zutela, beste batzuk jetxi egingo ziotela puntuazia hori dela. Bueno, beste gabe kontutan hartzeko, amets oso ondo ari da eta buruzburukoan ez baldin badago, balitekela hor 15-12 puntu joan izana. Badator Alaia. Bai, eta Alaia pixka bat ezagutzen dugu, badu oso motel igotzeko ohitura. Jendeak ez daki, baina, ganbarako gelatik onaino, paseotxo bat dao, urduritasuna ere badao, eta oso ohikoa da bihotza eztarrian duzula iristea, eta batean gaia jarri diezazutela, ez? Bai. Eta oso garrantzitsua da arnasketa hori kontrolatzea eta badakit Alaiak hori ere oso kontutan hartzen duela, oso konzentratuta dago, nik uste dut ez dagoela beste inor konzentrazio maila beretikari dena, oso beretikari da, bere mundutik, eta konsultatu gotakoaren arabera, bai baliteke amets, sustrai eta maialenekin batera bera izatea laugarren postuan da hona momentu honetan. Honela dio ganbarako lanak, Alaia. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Hiru bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Aprobetxatuko dut neuk ere, Jon, zuen konplizitate hori, da gure konfiantza aprobetxatuko dut, nondik joan daiteke? Alaia, ez dakit nik uste bere mundua momentu honetan zaintzari oso lotuta dagoela, orduan alde batetik etorriko zaion lehenengo gauza aurra seme-alabaren batekiko konplizitate izan daiteke. Ez dakit, inguruan ere izan ditugu heriotzak berriki edo zaintza dependentzia maila altua duten pertsonak ere baditugu eta hor ere konplizitate handia daukagu, amonekin. Bere burura hori etorriko dela ia seguru, baina batzutan justu Alaiak izkin egiten dio berariaz unkituko duten gaiak. Bere esanetan, berrian egindako elkarrizketetan esaten zuen oraingo txapelketan etziela izkin egin nahi sentimentu horiei eta bihotza eztarrian kantatuko zuela kasu honetan ez arnasagatik baizik emozioengatik. Orduan, borroka horiek daude, oso segundu gutxietan ebatzi hori direnak, eta edozein aldetara erori daiteke txanpona. Ez da berria oea, berria dugu pausua, arropak erantziala, nahi genuen piztu sua, eta pixkana gorputza. Bilakatzea putzua, sinkronizatu artean, arnasa eta pultsua, oeko gerra txiki hau, ez baita arriskutsua, bi gauzak partekatzea, niretzako da luxua.
Bi gauzak partekatzea niretzako da luxua, lehenbizi irriparrea eta ondoren muxua. Beso artea poliki bilakatzen da kabia, konplizitatez josiaz, gure arteko aria, taupadekin neurtuta, emarita eskaria, gaur bitximeleta gara, gaurkoan ez naiz zaldia, ondo altzaude laztana, xuxurlazko esaldia, aurrez probatua neukan, mutikoen aragia. Aurrez probatua neukan, mutikoen aragia. Gaur daukat neska batekin, bigarren lehen aldia. Lehendik kafe bat izan zen, ardo bat gero konbutxa, pixkana muxurik muxu, hasi zen Espainen luntxa, kilimak sentitzea da, pinpilin pausaren funtsa, eta pixkana plazerrak ere bizi du azkuntza. Azken batean eremu libre bat baita gorputza, zertan mugatu plazerra, bihurtzeraino kamutxa. Zertan mugatu plazera, bihurtzeraino kamutxa. Elean hitza denean, gure gorputzen hizkuntza. Wow. Ala esan orain, oso objetibo, zer iruditu zaz? Ederra. Momentu batean ikaratu naiz, ezinean ote zebilen zaldia errimatu duenean, baina aldi berean konfiantza handia dakat arrebangan, eta pentsatu dut hor bazetorrela zerbait, aria etzela hain errima zaila, errima hainbeste behartzeko. Eta hortzetorren, nire ustez, urrezko puntu bat izan dena, gaurkoan tximeleta bat naiz eta enaiz zaldia.
Eta uste dut hain fin nekez esan daitekeela hain sexuari lotutako zerbait, eta hor gorputz batek hartzen duen posizioa eta dagoen botere jerarkikoa, ez? Ederra, uste dut aldi batean, esaten genuen berdiniti berdinera konparatzeko aukera ematen digula ofizio honek, eta Joanes eta Alaiaren bertso bat gainera herrimaldetik ere oinantzerakoekin abiatu da, aldia biak. Kasu honetan, hau zen Alaiaren bigarren lehenengo aldia, ez? Eta uste dut adierazgarria dela, nola gauza berari bigarren korapilo bat egiteraino perfekzionatu duen Alaiak bere teknika. Bigarren bertso horrekin nila Ollipurditan, dinot, tarteka sartzen dalako eta azaletik bezartzen dalako bertsue badauka zeo zer eta jarraitzen zoaz historioa eta eurekin zoaz, ez berdin ulertzen ditugun, Zuk badakizun ordan, datorrela, sufritu duzu ez, eramaten hauten ni, klaro, eta Ollipurdi horita datorrenen eta sentsazio horiek datozenien zer erra izaten dan. Bai. Hala esan duguna, gai batetik abiatuta eta kantatu behar badiegu zeo zeri, izan da dila maitasuna, mesedez, zema gozatzen dugun, maitasunari bertsolariek kantatzen diotenean, eta, askotan besta gertatzen, gaiek ere ez dutelako uzten horretarako zirrikitua, baina dauanin zirrikitua eta hiltzen diotenien bertsolariek, zema gozatzen dugun, bai. Bai, uste dut adierazgarria izaten dela, ganbarako gaian gai jartzaile taldeak aukeratzen duen gaia. Izan ditugu txapelketa oso politizatuak, testu inguru politikoa ere oso gogorra zen eta oso tentsoa, eta horri izkin egitea gezurra esatea litzateke. Orduan, gaiak ere nahi gabe edo nahita aruntza bideratzen ziren askotan. Eta oraingo txapelketa hontan uste dut bestelako gai txikien baitare eduki politikoa ere bistan gelditu dela, eta zaintzak zenbat espazio hartu duen eta maitasunak. Evoluzio hori esaten gabiltzan 21. mende, lehenengo 20 urteak pasatu dira, eta 2 hamarkada pasatu dira, eta, nabaritzen da. Badator, Maialen Lujanbio, adi, begiranak eta belarri danak jarrita, Maialen entzun nahi dugulako bakarkako ganbarako lan hau egiten, Maialen Lujanbio, Sustraiko Lina eta Beñat Gaztelumendi 6 pieza geratzen zaizkigun, Bai. Bereziki gogotsu nago Maialenen bakarkako hau entzuteko. Txapelketaro egin digu proposamenen berri bat. Maialenek 2001ko txapelketan bertsolaritzako jokuaren arauak aldatu zituen, jubilatu bat mendian galdu eta laguntza eske zebilen pertsona bat izatetik, han sortu zuen irudi eta kontakizuna, ordura arte bertsolaritzan oso gutxik egiten zuten, eta Maialenek egindako proposamen hori gero jartzaileek kanon bihurtu zuten. Eta orain, pertsonajearen eraikuntzak sekulako garrantzia du, ez esateraino nor den, eta ze ezaugarri ditun pertsonaia nagusiak. Honela dio ganbarako lanak, Maialen. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. 3 bertso nahi dozun doinu eta neurrian. Oso interesgarria da gaia, komunikazioaren barruko komunikazioari buruzko komunikazio bat delako, azaltzen nahi zen. Alegia, bertxotan egitea komunikazio ariketa bat da, orduan hor entzuleari gustatzeko moduko zerbait egin nahi da, eta aldi berean, gaiaren testu inguruak dio hitzik gabeko komunikazio bat egon dela bi pertsonen artean. Orduan, hitzik gabeko komunikazio hori azaldu behar dute hitzez, eta bihurtzen da diskurso, ez? Orduan, uste dut informazio zientzien fakultatean aztertu beharreko gai bat izango dela eta ikusi beharko dela. Bi aldiz, Euskal Herriko txapeldun Maialen Lujanbio, 3. txapela jantziko balu,
begainatik hurbilago, 4 txapel ditu, Andoni Gainak, eta batez ere Maialen bideak zabaltzen, emakume dagokienez, bera lehenengo emakume txapeldun Euskal Herrian, zelan egiten horren beste urtetan, ze maila Maialenek goza dezagun. Abandon metroko atea zabaldu eta aizea, taizearekin batera alako tipo klasea. Sartu zaigu muskuluzta, tatuaje fatxaz asea, hautatu du ate ondoan, mendekatik geratzea, ta zu jeiki egin zara, ni jeiki naizen antzea, suertatu da beste denek, gonbita hau onartzea. Tipoak bere burua eroso ez topatzea, eta la lortu dugu bagoietik botatzea. Eta la lortu dugu bagoietik botatzea. Isilkako protesta bat dakteke edukatzea, arrisku den gizonari sarrera bat ukatzea. Iseka zorian hasi, ta guk bi hitz trukatzea, aski izan da etzen behar, guk malkoak xukatzea. Ze jende eskuindar horrek maite baitu juzkatzea, gu bezin bestelakoak normala ez gustatzea. Nahi baitute egi bakar, ta goren bat sustatzea. Buru hautsi baino naio, besterena puskatzea. Buru hautsi baino naio, besterena puskatzea. Behingoan alderantzira, gertatu da gauza ara, jende xeak indarra, tipo sendoak ikara. Bizi espazioa zer den, argi behar baita laga,
konplizea bagoi hontan, gu guztion begirada, bestelakorik horrela, pasatu ez dedin jada, beinik egin izanak eman, behar digu berriz bulkada. Zuta biok bereziki, irria irrietara, gure poltsa hortza dardunez, pospozik atera gara. Gure poltsa hortza dardunez, pospozik atera gara. Ze irudi ikusi dugun, Maialenek kantu, egin, ustu, buelta eman eta puskada hori, ez da? Ariketa egin da. Eta aldiro lortzen du, ez dakit nola egiten duen emakume honek, txapelketaro usteko bakarkako primerako bat, tatxarik gabeko lan hori, eta ia inoiz kantatu ez zaion gai bat helduz. Beti originaltasun hori harrigarria da. Lehenengo aldia buruz, kantatu da, baina bagoi batean goazen emakume ez ezagunen talde bat irripar hutsez antolatu ahaldundu eta matxirulo bati bagoitik bialtzeko gonbita egiteko konfabulatzea, hori, Maialeni bururatzen zaio. Eta txapelketaro egiten du, eta kaso gaizki ohitzen gaitu eta badirudi erresa dela, baina oso zaila da tematika horietara iristea bapatean, 3 minutuko tarte hortan. Eta hortaz gain, bere zehaztasun hori, ez? Esaten genuen ze neurritako soinekoa hartu, ze molde erabaki behar dela, eta Maialeni dudari gabe soineko zabal-zabala komeni zaizkio, hirugarren puntuan akaso bota dezakelako bukaera baino indartsuagoa den betelanen bat. Bigarren bertxoko oinak zehatu nahi nituzke, azpimarratu nahiko nituzke, edukatzea, ukatzea, trukatzea, juzkatzea, gustatzea, sustatzea eta puskatzea. 3 silaba errimatzen ditu aldiro, eta amaierako errematea burua hautsi, baino naio besteena puskatzea. Ze hitz joku, paralelismo eder bat eginez, Maialenek beste maila bat dula frogatzen digu behin ere, berriro ere, eta ni beretan txunditzen hau, eta kasu honetan gainera egin duen beste lanetakoa da, badakizue bukaera pentsatzen dugula bertsolariok lehenik, baina kasu honetan 3. bertxoko poltsa hortzadarduna gorde du ikuslearentzat, entzulearentzat azken unera arte, eta azkeneko bertsoan esan dugu. Hau zen, matxirulo eta eskuindar horrek begiz joduena, eta horregatik jazarri gaitu hasieratik metroko edo treneko bagoi hortan. 2 minutu, ordu 2:30, eta sustrai kolina, bainat Gaztelumendi, oraindik, 2 bertsolari hauen bakarkakoak entzun behar ditugu. Gozatzen ari gara, Jon Martin, gaur bai, azalpen guztiekin bai. Bai, eta sustrai entzuteko berezia daukat. Uste dut Baionan bere buruari lizentzia handia eman ziola, arrisku handia hartu zuen, hildako baten paperetik kantatzeko, lehendik ere izarren hautsa doinuan trebatutako bertsolaria da, eta uste dut oso lan ona egin dezakela. Bertsolari gutxietakoa da, Joanesekin batera, segurazki, umorea bakarkakoaren barruan integratzeako ohitura ere bereganatu duena. Honela dio ganbarako lanak sustrai.
Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. 3 bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Azpimarratu duzu bere lana orain arte. Badu hori umorea bakarkakoan sartzeko gaitasun hori eta sinesgarri eta erabilgarri egiteko modua. Uste dut badela justu konplizitatea maite duen bertsolari bat, zoragarria litzateke demagun bi aitonamonen arteko begirada konplize bat, ez? Urteak elkarren ondoan pasa eta hitzen beharrik ez dutenak, ez? Bestea ze sentitzen eta pentsatzen ari den asmatzeko, ez du inorrek bide hori hautatu, besteak beste, gaztetasuna gure jendartean goresten delako zaharrak baino gehiago, eta bertsolariak ere ez dielako bat ere zaharrak, ez? Ederra litzateke, egunen batean, finalen batean, 60 urtetik gorako bertsolariren bat topatzea. Aldaka utzi zuen ezkero, hanketan ez du indarrik, ezin da bizi bakarrik eta ez du lehen zuen pindarrik. Gaur lehen eguna dut Jose zaintzen, bere alabaren eskea baitzen, ta bost zentzuak itzarrik. Sinistuarren bizitza hontan, ez dela iluna barrik, bere alaba etxera joan da, ta eman gabe bizkarrik. Agertu dira bere galderak, ta eskaini diot irribarre bat, ez egiteko negarrik, ez dagolako bakarrik. Baina ez pentsa natorrenikan, zoriontsu taldarteko,
ez da erresa bizi beharra, beste inoren meneko. Aginlaria nintzen Bogotan, ta Jose zaindu behar dut Europan. Arrazismoa tarteko, eskua eman ta tortilla bat, prestatu diot jateko. Ikusi baitut Irribarrea, ez dela izan kalteko. Naiz Joserentzat beti nagon hor, neretzat hemen ez dago inor. Lasai egon esateko, ta Irribarre egiteko. Jose oean etzan dut baina, baote dauka egunik. Bizi modua zer bihurtzen da, ezpada askatasunik. Gure buruak naizta ez salba, arresiren bat pitzatzen alda. Irribarrezka jardunik, ordaintzerik baote daukagu, guk egin nahi ez dugunik. Balte dago boteretikan, libratzen den maitasunik. Ze amets neukan nere retinan, ta zer topatu dut errutinan. Galdera asko ditut nik, baina ez dut erantzunik. Atze irudia sustrai atzetik enfokatzen duen hau, hauxe, bertsolari batek ikusten duena. Askorik ez duela gozatu impresio hori. Jaso dugu, ez dakit Jon zure iritzia beharko nuke. Esango nuke gaiarekin asmatu duela, eta esaten ari banintzaizun lehen... Kristalesko bolatxu bedaukagula hemen, bai. Hori, adinekoak eta izan zitezkela baliabide eder bat, horri heldu dio, zaintzari, eta nik uste sustrairen lanik zatirik borobilena izan dela aginlaria nintzen Bogotan, dentista nintzen Bogotan, eta zarrak zaintzen ditut Europan, arrazismoa tarteko. Hori, bertsoarien oso hasierako pieza soil bada. Sustrairen distira gaitasuna erakusten diguna.
esango nuke oraingoan ordea bukaeretan indargabe gelditu zaizkiola apur bat. Eta seguraski zalantzak bertsolari guztiek izaten dituzte bertsoan zehar, kontua da zalantza horiek edo aurpegian bitartez, edo geldialdien bitartez ikuste ote ditun publikoak, eta uste dut kasu honetan ikusi intzaizkiola zalantza horiek, eta horiek gehituta indarra handi gabeko bukaerei, kaso eman dutela impresio txarragoa, ez? Beste eman zezaketena, baino nik bertso ontzat hartuko nituzke, izarren hautsa ez baita bukaeran oinarritzen den metrika bat, baizik bertsoaldi guztian zehar ahalbidetzen dizu, errima oin aldaketa horrek ahalbidetzen dizu, ez bakarri bukaera, baizik goikaldean ere pentsatzea beste ideia batzuk, ez? Ez ditu 3 ideiatan oinarritzen, baizik gutxienez 6 ideiatan. Bide hori lehen esan duzuna, ez da? Bide hori ideiak zabaltzeko, doinu batek eskatzen duena, gehiago beste batzek itxiago eta barreta. Hori da. Neri lehenengo bertso asko gustatu zait, indarrik, pindarrik, itzarrik, bizkarrik, aldaka hautsita daukan pertsona bat zaintzea, eta uste dut, halako kasuak denek ditugula inguruan, eta ez direla askotan agertzen, besteak beste, bertsotarako aukera daukagunak ez gehalako normalen zaintzaile lana egiten duten pertsona hori izaten. Beste era batea esan da, pertsona hori baldin bagina, kaso bertsotarako entrenatzeko ere, beharraina denbora ez genukelako izango. Sustraiko lina ere entzun dugu, eta 8. bertsolaria. Beñat, Gaztelumendi iritsiko da holtzara momentu batetik bestera, momentu honetan 19 minutu. Iruretarako bide horretan ere sartu gara goizeko 11etan hasi gara, eta goizeko, saio puntuagarria amaitzear daukagu, arratsaldeko 5etan berrekingo zaie ariketei apurtxuetaren egongo gara gu hemen, ez zelan ez, goizak eman duen guztia azaltzeko eta testu ingurua jartzeko arratsaldeari dagokionez, datorkionari, ez da? Eta esan dakoa, 7 bertsolari horiek ikusi ditugu, ariketak eginda, Beñat Gaztelumendirekin, emango zaio amaiera goizeko saio honi. Irudia ikaragarria da. Jon, atzera begiratzen dugu, guazkanien telebistra begireko tengoralako jendak esaten du, baina eta hau eta aurrera begira, telebistra begira gaudelako gure lanak egiten. Baina, zenbat jende dagoen hemen, esan dugu, apustua izan dabe bai Iruñera ekartzie txapelketa, eta ikusgarritasun hori, ez da? Euskal Herriari, lurraldetasunari eta bar. Bai, eta telebistan zaudetenek ez dezue hori gozatzerik izango, baina ez dakizu ez giro zeon, atzo arratsaldean, Iruñean, sekulakoa zen, kale aldezarrera jun eta kaixo, alako senpereko lakuan bueltaka ibiltzearen pareko sentipena geneukan. Badatorre Beñat Gaztelumendi, denbora asko bakarrik zain, esaten duguna, izan daiteke bai arnaz hartzeko eta purtsue despejatzeko tartie, baina izan daiteke bai igual aria galtzeko txarra bai. Nik uste nereari oso ondo etorri zaion bezala, seguraski sustrairi etzaiola hain ondo etorri, eta Beñat garantia bakarka eta hoi. Honela dio ganbarako lanak Beñat. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. Irribarre konplizea egin diozue elkarri. 3 bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Azken ganbarako hau entzengo dugu, goizeko saioari amaiera emoteko, egungo, Gipuzkoako, txapelduna, Beñat Gaztelumendi. Beñatek ohikoa du, 3 minutu isilik pasatzea, bertsoaren norabide guztia pentsatu, lehenengo 2. eta 3. bertsoak pentsatzen ditu, eta gero arrapaladan hasten da. Ikusgarri izaten hori. Bertsotik bertsora tarterik. Galdetu dizut delako bai, sare sozialen bitartez, Jon, besteak beste, denpora hauek nola neurtzen diren. 3 minutu dago estipulatua gehiengoa uste dut, gehien ez hartu daitekena, eta hortik aurrera epaileak zigortzen hasiko lirateke. Hala ere, ez nuke nahi inor
kronometroarekin aritzerik nolabait neurtu behar da, justua izan dadin ariketa, eta askotan publikoaren eztulek ere egiten dute markagailu funtzioa. Aipatu nahi nuke, Beñaten goizeko saioa ikaragarri gustatu zaidala, akaso gehiegi ere goratuko nuen, ala jakinarazi diate zenbaitek, ez zaiela hainbeste gustatu, baina ala ezpaldin bada hain ona izan, uste dut besteak beste izan daitekelako, gaiak oso kontrara etorri zaizkiolako, eta batzuetan bertsolariari gaiak esaten dio defendatu behar duen posizioa onakoa dela, eta posizio hori izan daiteke inpopularra, eta publikoaren gana ez da iristen, baina bertsoak ona dira, azkenean oso sinesgarri egiten duelako, baina berak aipatzen zuen maskara garden bat jartzen duela bertsolariak, eta batzutan bertsolariak ez du bere maskara hori automaten. Baloia borobila da, ta nire hanka zapala, aspaldi ezagutua, daukat porroten magala. Jakinarren 10 urte, besterik ez dauzkadala, jolas orduko jokaldi, bakoitza da azken bala, bakoitza da azken bala. Kanpora joan zait baloia, hau da destinu zitala, taritzek begiratu dit, begietan ze ala, Espainertzetik zuzendu, dit irribarre zabala, eta sentiarazi nau, onena banintz bezala, eta sentiarazi nau, onena banintz bezala. Aurrontzat zailak baitira, Iruña zein Donostia, beti bistan uzten dugu, ustekabean uzkia, eta denera heltzen da, futbolaren industria, gure almen apurra, nahiko genuke ustia, nahiko genuke ustia. Nik sarri baloiarekin, egiten dut tupust ia, sentitzen dut amorrua, antsia eta angustia, umea deitzen didate, aula olio bustia, ta irribarre hori da,
falta zitzaidan guztia, ta irribarre hori da, falta zitzaidan guztia. Ta gurutzatu ditugu bizpahiru begirada, babesa bidali nahian guk elkarren begitara, txiki eta txikituak maiz sentitu gara jada, ni txikia naizelako, ta aritzere ala da, ta aritzere ala da. Haundiek berriz elkarri, eupada ta besarkada, guri berriz bideetan, dena oztopota traba, alperrik egingo dute, irri bertatik bertara, haundiak ez dira haundi, txikiak biltzen bagara, haundiak ez dira haundi, txikiak biltzen bagara. Beñat, Gaztelumendi. Bai, eta Beñatek dagoeneko neurria hartua dio doinu honi, eta neurri honi historia oso ondo osatu du, eta Maialen Lujandioren estiloan batasunarekin sortzen den konpliziade horrekin sortzen den batasunaren indarra azpimarratu du. Joanes Ilarregi izango da orain, bertsolari gazteena, agurra egingo diguna, bertsolariek erabakita izango da hori, Txalo Zaparrada goizeko saio zoragarri hau, eta gero merezi dute bertsolariek Joanes Ilarregiren agurra, eta arratsaldeko 5:00 hasiko denarren arratsaldeko saioa 16:45 alarma jarri, 5:00 laurden gutxitan hementxe izango gara, goizak eman duen guztiaren laburpena egiten, oinarria jartzen arratsaldean datorrena hobeto ulertzeko, eta esandakoa Joanes Ilarregiren agurrarekin agurtuko gara orain. Goizean egon zareten eserlekuetan jartzeko gomendioa luzatu nahi dugu antolakuntzatik. Besteak beste segurtasun kontuak direla eta ustu egin behar da. Nafarroarena, eta orain bazkal orduan guztiok kanpora aterako gara, eta gero bueltatzerakoen, ez egoteko barriro be, balekuak hartzeko karrera hori, lasterketa hori. Bueno, zuzenen izango litzateke bakoitza, ohar hoiek emoten ari gara, bakoitza bere aulkian izatea. Aretora sartzeko ez baitu balio kenduta erakusteak. Hori guztiak esan da, finalisten artean goizeko bukaerako agurra Joanes Ilarregik kantatzea erabaki dute finaliste. Haupa Joanes, badator, Joanes Ilarregi. Gazten aukeratu dute agurreko bertsori egiteko, Txalo Zaparrada berarentzat agurtu egingo gara gau ere bai, 16:45, 5:00 laurden gutxi hementxe izango gara, zuzenean Nafarroa arenan. Eskerrik asko, honegin. Ez baldin bazaizkigu indarrak agortu, atxaldean bikoitza nahi genuke lortu, orain lasai bazkaldu, muturrak berotu, gero ebaki bat hartu, ta aulkira lotu, ta kafearen txantxa, etxearen kontu.
Bertsolari txapelketa nagusia 2022 ikusi duzue, kaixo ze moduz arratsaldeon zuzeneko irudiak, Iruñeko Nafarroa arenatik 15 minutu arratsaldeko 5etarako, arratsaldeko 5etan ekingo diegu, arratsaldeko bertso saioari. Jon Martin, ze moduz? Oso ondo. Bueno, finala bizitzen ari gara bertatik bertara, eta unkituta geu, eta unkituta, bueno, jasotzen ditugu mezua bai, zema jakin min, goizan nola joan den jendea galdetzen. Orain, emango ditugu pistak. Arratsaldeon guztioi. Goiza oso eder joan da, akaso bertsoaldi dena lehertuko zuen bertsoaldi horren faltan, baina oso kalidade altuko bertsoaldiekin, bai. Bueno, jarraituko dugu hemen, arratsaldeko, ariketak ikusteko batuko garalako guztiok mila esker horregotiarren, gu bakarrik ez, ze finala eguna handia da, Egoitze Txurruka lankidearekin ere bagaude, eta gonbidatuak ditugu gurean, besteak beste, Irati filmarekin sekulako arrakastarekin dabil, Edurne Azkarate, lankide izandakoa, laguna, bertsozalea, bertsolari izandakoa, eta ia Edurnek ere ze kontatzen dion Txurruri, aurrera! Atzaldeon familia kaixo barriro be, atzaldeon milazki. Edurne Azkarate, atzaldeon. Arratsaldeon, bai. Zelako finala bizitzen gabixen, emozionantia, oso politxe. Oso, ni superpozik nago egia esan, zoragarri izaten ari da. Kasu honetan, 5 urte alako final bat bizi barik, ze politxa, inbeste jende ikustia. Lehen konta dugu, 13.500 pertsona inguru ditugula, bihotz hemen, gozatzen, disfrutatzen, eta hori, egunero ez da bizitzen. Ez, zoragarria da, txapelketa ni ere oso final zalea naiz, eta oso pozik nago, etorri izanaz egia esan. Lehen Iñaki Muruakin gauza bardina planteagotzat. Belaunaldi aldaketa baten sartu gazela, hori planteagotzat, eta egize da, transizio baten gauzala, zeuk bardine pentsatzozu? Bai, aldaketak beti daude ondo, jende berria beti dago ondo, gainera ere despeditu zirenak ganoraz despeditu zirela pentsatzen dut, eta polita da urten ere bai, nola ez den bakarra sartu, hainbat etorri diren ezberriak, pentsatzen dudala besteek ere, edo formatua edo goizarratsaleko final molde hau ezagutzen dutenek ere, euren burua birkokatu edo beharko dutela, eta uste dut horregatik ari dela interesgarria izaten ere bai. Edurne, eta Sarixen inguruen gaur bi emoteko hori aukiko dozu privilegio hori. Erantzukizuna iguelbe bai, 4. eta 7. holtza gainien igokoza, momentu politxa beixengo da. Bai, gaizki dago nik esatea, hoiek urduriago gongo direlako, baina ni ere urduri nago. Baina politxe, ez da, horra igotzi be, hainbeste jendeen artien be bai, edozeinek be, ez da kaukera hori. Bai, kriston horrea da, egia esan. Eta azkena, Sarixen inguruen berbaitzen, egun importantea Otsaiak 11 Goya Sarixetarako 5 nominazio dituzuelako, Irati filmak, pelikulak, egun importantea hori be bai, ia ze pasatzen da? Ia zer gertatzen, baina guretzat ja 5 izendapen eukitzea kriston garaipena da, eta lantaldea oso pozik geratu zen filmarekin berarekin, 24ean, Otsailaren 24ean estrenatuko da, eta bai, bertan presentzia eukitzea bada sari bat guretzat. Edurne, sorte hon Otsailaren 11 hortan, gozatu final handi hontaz, eta eskerrik asko, mila esker. Zue, mila esker. Bueno, eta estrenaldia be, Otsailaren 24ean gozatzeko aukera izango dugula, Paul Urquijoren film arrakastatxo horrekin, Iratirekin Edurne Azkarate be, sekulako papela antzesten. Eskerrik asko berari, eta Jon egingo dugu apurtxu bet, Iñaki Murua ipatu du, Txurruk, besteak beste Iñaki Murua izango dalako esan dugu, bertsolari ezaguna bertsozale elkarteko presidente urte askoan izandakoa, txapeldunari jantzia, txapela jantziko dion pertsona. Eta ze hore, bai txapela jartzen duenarentzat, baina baita txapela jazten diotenarentzat, ez? Iñaki Muruak gorpuzten du batetik bertsolari belaunaldi oso bat, ez? Sebastiani ere intzitzaion rekonozimentu antzeko bat dola urte batzuk, baina baita uste dut munduan egoteko modu bati, irriparra egiteko modu bati, izateko eta mundua konpontzeko eta moduek inporta dutela adierazten duen pertsona dietako bat. Bueno, ikusten duzu, jaigiroan nagusi, bazkalostea ere badelako, bestelako animo batekin arratsaldean bertsozaleak, ustu egin dugu Nafarroarena, segurtasun kontuak direla eta ustu eginda, eta orain barriro be, bertsozaleak badatoz, arratsaldeko saioarekin hasi behar dugulako, 10 minututan. Aitor Mendiluze, besteak beste, bertsolariak, finalistak, nola? Aritu diren, gainbegiratzeko momentua izango da, bestak beste jende guztia galdetzen dabilelako,
ia nola joan den goiz hori, basozketak ala erabakita, lehenengo bertsolaria besten, gaur Aitor Mendiluze da. Aitor Mendiluzek beregan espektatiba handia genitun eta akaso ez da espektatiba horiek betetzen ari. Aitorrek ez du sekula gaizki kantatzen, baina sumatu izan dugu, dezentez hobeto kantatzen, ez da une batean ere erori, berik ez du jo, baina akaso espero genuna baino okerrago, ez? Bueno, Aitor Mendiluze eta bigarrenen Nerea Ibarzabal. Bigarren lekuan Nerea Ibarzabal eta Nerea segurazki bere mailatik urrutien aritu den bertsolaria izan daiteke. Nik uste gainez egin diola hasiera batean txapelketa honen handitasunak eta kaso kartzelakoan horko atsedena eta gero berreskuratu ditu sensazio horiek eta bere antza gehien duen momentua huraxe izan da. Bueno, aurpegietan, esaten gabiltze, bertsolariaren aurpegietan ikusten da, ze nolako ariketa egiten ari diren gaur, goiz eta arratsaldeko, maratoia dalako eurentzat bai, oso nekagarria hau izango da, buruarentzat, gorpuzarentzat. Mentalki karagarrizkoa izango da, eta hainbeste orduz eserita egotea bera ere, ariketa nahiko inkomodoa iruditzen zait, ez baitute, tensio batean egongo baitira denbora guztian. Amets Arzailuz? Ametxe ikusi dugu hasieran oso indartsu, ofiziorik onenak egin dituen bertsolaritako bat izan da, eta nik uste buruz burukoan sartzeko hautagaietako bat dela, kontua da ganbarako ariketan poto bat egin duela, potoa ez da bete-betea izan, beraz epaile batzuk akaso pototzat hartuko zuten, beste batzuk ez, horren gora bera nik uste egon daitekela sailkatzeko aukera edo ez. Joanes Ilarregi? Joanes itzalita sumatu dut hasiera xamarria, baina uste dut sensazioak hobetzen jundirela, eta kartzelako, ganbarako nahiko ariketa ona egin duela, eta nik uste arratsaldeko ariketak oso aproposak dituela, eta horre jo dezakela goia. Esaten gabiltzelako, bestak beste, Nerea Ibarzabalentzat, Joanes Ilarregirentzat, lehenengo finala dela, finalista moduan. Bai, eta beste, segurazki gaur egiten ari diren saioak berak balioko lieke, beste ia edozein saiotan lehenengo bigarren postuetan egoteko, baina kontutan hartu behar dugu, hemen onenak bakarri daudela, eta horregatik exigentzia guk ere apur bat gorago igo dugu, eta atzerago gelituko aldin badira, horregatik izango dira, besteak hobeak direlako. Finalista lehen aldiz bebai Alaia Martin. Alaia nik uste utzi dizkigula finaleko bertso goangarri horiek bakarkakoan, bai formaz eta bai proposamenez gauza berritzaile xamarra egin du, eta ofiziotan ere oso txukun sumatu dugu. Akaso 8 txikia izan da pixka bat berago edo egon den ofizioa, baina gainontzekoan oso erregular ikusi dugu. Eta esan daukoe, ganbaran egin duen lanarekin, Baskarian, aipatu den izenetako bat, guztion ahotan. Bai, buruz burukorako hautagaietako bat da. Hor, berarekin batera, Beñat Gaztelumendi ere, nik uste biek egin dutela luzimendu ikaragarri gabe, edo distira aparte itxugarri gabeko ofizioak bat da bestearen atzetik, baina inoiz erori gabe, beti maila on bat aseguratuz, eta horrek gero diferentzia markatzen ditu. Txapela Dakar, Maialen Lujanbiok gaur ari gara bera ikusten, aurreko finale aurrekoetan ez duelako kantatu, eta nola ikusten ari zara Maialen? Txapela Dakar eta txapela darama nire pronostikoen arabera goizean sendoen aritu den bertsolaria da, ofizio guztiak egin ditu bikainak, eta kaso bakarka beti gozatzen eta despuntatzen duen leku hortan, ez da hain distiratsu egon, nire ustez ganbarako ederra osatu du, baina puntu erantzunetan izan da ahulen edo ibili den momentua. Sustraiko lina, nola ikusi duzu, Jon? Sustrai oso indartsu ikusi dut, jarrera eta proposamen oso tinkoekin, ofizio guztiak ondo, puntu erantzunak ere txukun, esango nuke txukunen erantzun dituena uraxe dela. Akaso, justu,
ganbarakoa izan da, bere lanik ahulena, baina buruz-burukoan egoteko hautagai nagusietakoa. Eta Beñat Gaztelumendi? Beñat Gaztelumendi nire gustorako... Guztien handik esaten badu eskara okertuko, Pinot, bakoitza bereran, baina ze bertsoaldia errak entzuten hori gara. Beñatek ere oso kontrako hankara etorritako baloi asko izan ditu, eta uste dut asko asmatu duela horietan ez kontroli galtzen, eta bai 8ko txikian egin duena, eta bai 6 puntuko motzean egin duen ariketa, bikaina iruditu zait, eta jende askok kiniletatik kanpora eukiarren, nik uste orain arratsaldera aukera handiekin iritsi dela. 8 finalistak, 8 bertsolariak, eta horiek goizean bizi izandakotik atera ditugun ondorioak, orain arratsaldeko plana zein den jakin behar dugulako, arratsaldeko ariketak zeintzuk izango dira, zerekin hasiko gara, Jon? Arratsaldean lehenengo 10ko txikiko ariketak izango ditugu, ondoren puntuka jardun beharko dute, 8ko txikian, eta azkenik bakarkako lan bat izango dute. Ez da izango, goizean izan den bezala ganbarako ariketa, alegia bakoitzari gai bat emango diote, 8 gai beraz, eta hor, lehen esan baldin badugu ganbarakoa oso justua dela denak berdintzen dituelako, justu hontan kontrakoa, egongo dira gai batzuk borobil datozkionak bertsolari, eta beste batzuk, nolabait eutsi beharrekoak. Eta ariketa hauek egin eta gero, arratsaldeko ariketa hauek egin eta gero, jakingo dugu buruz-burukoan ze bi bertsolari arituko diren. Berehala gatoz, Nafarroa arenatik zuzeneko irudiak. 4 minutu arratsaldeko 5etarako, ez mugitu inor, bagatoz. Arratsaldeon, bertsozaleok hementxe gaude, minutu pare bat arratsaldeko 5 izateko, arratsaldeko ariketekin hasi behar dugu bertsolari txapelketa nagusia 2022. 5 urte egon gara zain 4 urtero egiten den txapelketa, pandemia bat ere bizi izan dugu tartean, pandemia horrek ere gogor jo du, nola ez, bertsolaritza eta ikusten da, nola jendea gogoz, irrikaz egon den eta barriro, indar berrituta gauden final hau bizitzen, Jon. Bai, eta ospatzeko gogo hauek sekula baino biziago, eta lehen esan baduzu ustu egin dela Nafarroarena, segurazki ustu den beste zerbait, patxaran botila bat baino gehiago izango da, eta halakotan arratsaldeko publikoa eta goizeko publikoa ere, publiko bera izanagatik ez dira publiko berdina. Iruñetik zuzenean Nafarroarenan gaude, 13.500 bertsozale bildu dira. Hemen 400 pertsona, 400 bolondrez, ez dema jende gazte ikusten ari garan lanien, bertso ez gozatzen lanien dauden bitartean, ederra ikusti bai hau talde lana dela, Jon. Eta gero esango dute, gazteak ez dela engaiatuak, ez dela implikatuak, baina hemen datorrela nahi duena eta ikusi dezala petodunen adina,
eta ikusiko dugu oraindik ere badaola, borondatez lan egiteko prest dagoen jende asko. Eta aurretik aipatzen egon gara, etorri buruz ere badakizu, Jon, nazioartetik ere gonbidatu asko. Bueno, azkenien badalako hau bitu, olatua be badator. Azkenien hau badalako bai, gauza, geure edalez eta betikue eta oikue dala pentsatzen duen arren, kanpotik begiratuta, jendetza hau guztia improvisatzen ari diren 8 pertsonei begira. Ikaragarria da bai, Bai, harrigarria da. Ez da, nik uste gure buruai loreak botatzeko moduko zerbait sortu dugula bertsolaritzan, eta bueno, munduko hainbat txokotatik etortzen dira, osagaiak ezagutzera gertu eta gero lanerako aplikatzeko. Jende, batetik ikerlariak izango ditugu, akademiatik eta bertsolaritza fenomeno bezala interesatzen zaien hainbat ikerlari, eta hainbat improvisatzaile ere kanpo, eta elkarteak antolatzen ditu, jardunaldiak eta emanaldiak, eta kasu ez dute bertsolaritza kainako oi hartzunik izango, baina benetan interesgarria da, eta gauza fenomeno gutxiekin. Nik uste freestyle, gaztelaniazko freestylearekin soilik alderatu daitekeen arrakasta lortzen dula bertsolaritzak. Esaten gabiltz eta publikoan ikusten gabiltz, zenbait jende adin ezberdinetakoak, bertso eskolek ere izango dute noski, zerikusia horretan, zenba gazte datorren ematen duelako erreleboa badagoela, eta zaletasunarekin eta ohiturarekin eta praktika honekin, jarraitzen duela, datorrenak. Bai, bertso eskolak ez baitia bertsolari eskolak bertso zaletasunaren tailerrak dira, eta handik sortzen dira bertsolariak ez ezik gehi jartzaileak, epaileak, eta besterik gabe bertso saioetan pixkat gehiago gozatu nahi duten bertso zaleak ere. Jolas bada hau, hitzaren jolasa, kompetiziora eramana, jakina, txapelketa bada, eta hemen txapel bat jokoan dago, eta puntuak, baina batez ere kultur emanaldi bada eta festa bat. Ikusgarritasuna, txapelketa bata, final bat da, jende asko egongo da orain, batzen dana ikusten ia ze gertatzen den emetik, ze ikusgarritasun ematen dion honek guztiak, hizkuntzari. Agurrean bertan, bainat gaztelumendita buruz nabil, esaten egoera diglosik honetan, eta eunekoen euskeraz bizi ezin dugun egoera honetan bebai, ze oasi den hau, ze ikusgarritasun, ze erra euskaldunontzat. Bai, basamortuak ere aipatu ditu baten batek, eta ametxek uste dut, eta basamortu horretan oasi txiki hauek ere ikustea ederra da. Ahaztu gabe basamortuan gaudela, baina, oasi hortako uretik edan, eta urrengo oasira arteko atsedena bintzat edukitzeko. Eta gero, lurraldetasun hori ez da, eta ikusgarritasuna Iruñetik ari gara bai, eta lurraldetasuna azkenien, hizkuntzak egiten gaitu euskaldun, ez da? Bai, lurraldetasunaren aldetik, Arabak eman beharko du urrengo urratsa, ea noiz bertsoari arabarren bat oholtza gainean. Nik uste ez dagoela inurrun gauza mugitzen ari dira ere, eta erreleboa emateko prest dauden bertsoariak ere baditugu, beraz, hori izango dugu urrengo erronka. Bostak eta 3 minutu, aldatzen da? Bai. Ordena berriro zozketatzen da, eta esan dugu, goizean erabaki horra izan da ordena, eta arratsaldean ere izan daiteke. Bi ofizio izango dituzte, ez dakit bakoitzari suposatzen dut aldamenean daunakin, alaiatan ere izango ditugula berriro kantari, eta bigarren gurutzak eta ez dakit nola geldituko den giltza aldetik. Esaten gabiltzelako 10ko txikian hasiko garana, gai eman da 8ko txikian aritu beharko dira, 8 bertso osatu arte eta gero banaka gai eman da aritu beharko dira bertsolariak. Bertsolariak kantuan ari direla ezin da aulkietatik mugitu. Eta behin mugitutakoan, aretora sartzeko bertsoaldia bukatu arte esperatu beharko da. Ostatuetara joatekotan, zaindu asotxak, zaratak, mesedez. Bazkal ondotik ere lanerako prest etorri dira 8 bertsolariak. Zozketaren arabera eseriko dira berriro. Zuen ezkerretik hasita, Alaia Martin Etxebeste. Arratsaleko zozketa eta bertsolariak aurkezten ari gara.
Eta arratsaldeko txandan esanakoa, lehenengo leku horretan Alaia Martin. Nerea Ibarzabal Salegi. Gotainen hasi, Irunen segi, eta Iruñean bukatuko duen bertsolaria. Sustrai Kolina Akordarrementeria. Sustrai Kolina. Hau pasuek. Maialen Lujanbio Zugasti. Beñat Gaztelumendi Arandia. Amets Artzaius Antia. Joanes Ilarregi Martzol. Nabaritzen da, Arratsaldie. Kapital simbolikoa irabazten eta doazen bertsolariak eta González. zaletuak. Txalo hauek barruaino sartzen zaizkigulako azaletik esan dugu lehen, baina zemazen txastio sartzen nahi zaizkigun azaletik bebai. Eta arpeikerak ere aldatu dira, ezta? Askoz ere lasaiagoak ikusten dira. Nola izaten da, ez dakit abu galdetu alden, nola izaten da bazkaria guztiek bazkaltzen dute batera, bakoitza bera aldetik, oso pertsonala izango daude bai. Nik uste elkarteak eskainiko diela denei bazkaltzeko aparteko leku bat, baina bertsolari bakoitzaren autua izango dela, batzuk akaso hoteleko gelan nahiago izango dute bakarrik jan, sistatxo egin akaso eten batek, hausartenek. Eginen dituzte. Binaka gaia emanda, Iruna Bertso Iparragirrea bila dela doinuan, binaka gaia emanda Iruna Bertso zortziko txikian eta ganbarako lana. Bertan, hitza gaitzat emanda, bertso bat bederatziko txikian osatu beharko dute, eta gaia emanda, hiru bertso nahi den doinuan eta neurrian abestu beharko dituzte. Saio puntuagarriari ekin antzinetik, aditu ditzagun bertsolarien agurrak. Agurrak kantatzen lehendabizikoa, Alaia Martin Etxabeste. Arratsaldeko agurrekin hasiko gara eta esan dugu, 3 ariketa egin eta puntu gehien biltzen dituztenako izekoak eta arratsaldekoak batuta, buruz burukora pasatuko dira. Arratsaldeko agurrekin hasteko, Alaia Martin. Beno, ase algara, jatez ta edatez, gozatu alduzue, txarangaren kantez. Postrea prestatuko dugu kalitatez, beraz entzule maite, goxo eser zaitez. Holtzara igo naiz, bale arnas batez, ilusioz irrikaz eta borondatez, eta kantatuko dut hitz bakoitza maitez. Irri handi batekin ta konplizitatez. Irri handi batekin ta konplizitatez. Zenbat gauza gordetzen dituen bai, berba horrek, gaurko finalean. Eren egun goizean maitea zen ila, Xabier Leperen doinu batean. Nerea Ibarzabal Salegi. Agurra. Osondo datorkizu leten aditua izati, Bai. Leku guztietan ikusten dut. Zabitzen ote gara, berriz argazkian, ezpatak talabanak, takilen saskian, utzi aldituzue berriz arrastian, tranquil guk sartu dugu modu narrastian. Asmo punta zorrotz bat mingainen azpian. Asmo punta zorrotz bat mingainen azpian. Irribarreak, txaloak, abesteko dagoa. Eta segurtasun ezarpenak hain zorrotza diren garaian, zorrotzena mingaina. Sustraikolina guztia zabalik. Ia zer gertatzen den?
Asi pasioak ta grinak bateratzen, bizirik ez dagona ez da alteratzen. Biarrutzi aurretik ezurrak beratzen, saiatu nadin azken txispak ateratzen. Azken saltoa eginda airean geratzen. Asko da jokoan, azkenien txapela jantzi. Berak ere egan jarraitu nahi du, hemen 3 ariketa eta gero isilik geldituko dira asko, eta sustraik jarraitu nahi du. Lanerako prest dago. Ia sagardoak patxaran tabarren, tragoak ona ere txinparta dakarren. Gambaran egon gara palkoan sadarren, zelaia utxik eta Lionel Katarren. Mobilei disimuluz begiratu arren. Bueno, momentu honetan, noski. Munduko futbol txapelketako finala ere jokatzen ari delako. Argentina eta Frantzia eta, bueno, Messi bere laguna, Bai. Argazki hori. Munduko onena eta Messi. Argazki famatu hartan. Hori da. Lehenbizikoa joan da hau bigarren proba, lehen begira egon naiz areto ondora, beroki distira txuta txandalak moda, hango mai, hango aulki, hango kantinplora. Dekatlon gure kontua berastuko da. Dekatlon gure kontua berastuko da. Eta zein desberdinak goizeko agurrak eta arratsaldekoak, ezta? Batean Euskal Herriari kantari denak eta bestean hemen eta orain gertatzen ari denari. Uste dut jarrera ere alaxekoa dakartela. Bazkalostean pistan ibili naiz oinez, eta pankartak leitu ditut atseginez. Batean agertzen naiz hortzetako minez, herri hau borobiltzen zaila dago zinez. Baina lortuko dugu ezina ekinez, ta egun hau borobildu dezagun gutxinez. Ametsak, egia bihurtzeko gogoz egongo da bai. Joanes, Ilarregi dator. Amar zein 2,5, zuzen edo estropozka. Orain goruntz azken koxka, ez du merezi orain asteak, tentso mekauen dioska. Naizta bazkaltzea kosta egin nahi dut azken ozka. Horretarako gatozta. Hortzka egiteko gogoz dator Joanes, eta hala espero dugu. Eta agurra kantatzen azkena Aitor Mendiluze González. Bueno, zozketan goizean lehenengoa izan da, eta azkena izango da orain. Maialenek esan zuena.
Behin pasatzen denean jateko denbora, animo hitzak datoz gehienon ahora. Eldu elkarri eskutik eta goazen gora, epaimaikoek esan dezatela nora. Eldu elkarri eskutik eta goazen gora, geratzen den zatia latza izango da. Peñola, 97an okerrezpanago Maialenek ere gauza bera lehenengo gelditu tokatu zitzen lehenengo, eta gero azkena, eta txapelak gero eta gertuago dago, ez? 8. gertu egoten dira sari guztiak, eta esperantza hori mantentzen du. Alaia Martin. Hala, bi ertzetakoak. Ze bikote ederra, ze agur, zoragarri, ze ahots esaten gabiltzena, Aitor Mendiluzeka gozo hautzi digu. Hauxe duzue 10 txikian kantatzeko gaia. Aitor gazte garaiko lagunen bazkaria antolatzen hasi zara. Alaiari deitu diozu izena eman dezan, baina pandemiaz geroztik jende askorekin elkartzeak deseroso sentiarazten duela errandizu. 3 bertso 10 txikian Aitor hasita. Aitor gazte garaiko lagunen bazkaria antolatzen hasi da. Alaiari deitu dio izena eman dezan, baina pandemiaz geroztik jende askorekin elkartzeak deseroso sentiarazten duela errandio. Lenda bizi e-mail bat, WhatsApp ez laumezu, gaur erantzuna hitzez eman dezakezu. Zer asko altzerate, kezkaz eta kexu taldera elkartzeko, beldurre zaudezu, sentitzen dut sinistu baldin badiezu. Zer gertatu zen Aitor, egin memoria, zenbat jende isolatu, kontrako zoria, ez da hainbeste aldatu, orain historia, ta ezin dut erantzi hain zamalodia, iztarrian daukadan agorafobia. Benetan ala dela, sinistu nahi nuke, baina urte bat joan zen, ta laizter 2 urte. Ta agian pentsatu beharko zenuke, datu txerto notizi ta beldurren truke, bizia ez bizitza lapurtu dizute. Bakoitzak bere uste eta zirkustantzi, zenbat arau zorrotzta, hainbeste distantzi, dena bilakatu zen
erasota antxi, naiz txertoa hartuta beste hainbat sustantzi, beldurraren maskara ezin dut erantzi. Gizarte harremana nahi zuten ekidin, kanpaina egin zuten ala izan zedin. Alperrik egin ditut hainbeste alegin, baina gu elkartuko gera berdin-berdin, zure maskara horrekin nahi dezuna egin. Nahi dudana egingo dut, hau da nire koba, Platonen itzal eta beldurren aizkora, zuen bazkari hori ongi irtengo da niena izaterako, burbuiaz kanpora, utzi da zu arnasten nire erritmora. Gaiak eman zezakeen batetik humorerako eta bestetik eman zezakeen seriotik, eta seriotik heldu diote. Uste dut gure gizartean eman ez den elkarrizketa bat izan dugula. Ez da asko hitz egin eta pandemiak iraunduen bitartean bakoitzak bere irudikapenak egin ditu eta asko distantziatu gara, eta bi diskurso horiek aurrez aurre izan ditugu hemen. Bueno, ze bi. Hautxe duzue, amarko ariketarako egokitu zaizuen gaia. Erretiki bateko biztanleak zarete, Nerea eta Maialen. Zuk Nerea 80 urte dituzu, Maialenek berriz 20. Azken hamarkadetan poliki-poliki, herrian geroz eta biztanle gutxiago zarete. Iruna bertso 10 txikian Nerea hasita. Nerea eta Maialen herri txiki bateko biztanleak dira. Nereak 80 urte ditu, Maialenek berriz 20. Azken hamarkadetan, poliki-poliki, herrian geroz eta biztanle gutxiago dira. Itzaltzuko bazterrak, naiz ederrez blaitu, ezote da geroa, betiko amaitu. Zuk ere nahiko duzu, lanerantz jarraitu. Gazteak ere indar, nabaria baitu. Zu ere hiriburuak, eramango zaitu. Jendea etortzen da, hartzera atxeden, baina bizizateko itzaltzu aspermen. Ambulategirik ez, 11 asperen, eskolara Iruñera, pentsazazu zer den, ni egoskorkeriak mantentzen nau hemen.
baina egin beharko da, gero non baiten lan, ta festa giroan ta amaika harreman, eraikitzen izango duzu hainbeste lan, naiz egoskorkeria badagon zuregan, azkenean beharrak baiet zu eraman. Ez altzaitu lasaitzen berrizko ezetzak, itzaltzun daude guztiz dauzkadan ametsak, bizi berritu behar ditut teila beltzak, bihurtu ez daitezen gure herri ertzak, aborigenen postal turismoarentzat. Ontxo bila etorri, oi dira ugari, horren beste turista izaki errari. Baina amona honek entzun zaitu adi, pozik nagota segi, ari eta ari, beste esan nahi bat eman guztion lurrari. Naiz lurra daramaten ia galzorira, bateko kutsadura, besteko kobida. Jende hiritarrak ere kontua hori da, baietz bueltan etorri gu gauden tokira, bizitzan nun dagoen ohartuko dira. Asko ari zait gustatzen, gehi jartzaileek egin duten planteamendua, bai humoretik, bai seriotik hartu daitezkeen ofizioak hartzen ari dira, eta ze ederra iruditu zaidan, nereak izaki mitologiko bat balitz bezala, zu ere hiri handiak eramango zaitu, ederra iruditu zait. Sustrai eta Amets, badatoz? Hauxe duzue 10 txikiko ariketarako egokitu zaizuen gaia. Sustrai gurasoa eta Amets 14 urteko semea zarete. Sustrai, gaur Ametsek 3 hileko honetan atera dituen notak erakutsi dizkizu. Orain arte ez bezala, nota txarrak atera ditu. 3 bertso 10 txikian sustrai hasita. Sustrai gurasoa eta Amets 14 urteko semea dira. Gaur Ametsek 3 hileko honetan atera dituen notak erakutsi dizkio sustrairi. Orain arte ez bezala, nota txarrak atera ditu.
Arazo bat duzuta ezkara ohartu, naiz erruan nerea dudala onartu, konponbidera behar genuke ausartu, naiz gaur arte amaren karrilean sartu, orain aitaren antzik etzazula hartu, orain aitaren antzik etzazula hartu. Ene aita guztiak garen ez personak, lehen maitasun harreman eta lehen hormonak, ezagutzen ari naiz horren zorionak, zein porta du euskarak ta zientzien dogmak, beste gauza batzutan dauzkat nota onak, beste gauza batzutan dauzkat nota onak. Beraz eman diozu tortillari buelta, eta bizitzan barna zabiltza zer gerta. Seme matematikak bazauzka alerta, orain hasten da zure sexu heziketa, hau da gainditu behar den ebaluaketa, hau da gainditu behar den ebaluaketa. Aita matematikak ez ekar gogora, nik nahiago dut patxi ta maiteren lora, genero guztiekin egin dut aproba, horretan pasatu behar dut denbora, eskola gero ere hortxe egongo da, eskola gero ere hortxe egongo da. Naizta lehenengo patxi gogoz seduzitu, eta gero aneren ondoan luzitu, seme albaldin bada ikasten segitu, baina lehenengo zure burua aurkitu, arazoak dauzkanak soluzioak ditu, arazoak dauzkanak soluzioak ditu. Noski badituela hori etzait azten, eta denari naiz hortik irabazten. Harremanik ezbaitit inork galerazten, zure bidei segi aita nien aizasten, alegindu zaitezu nigandik ikasten, alegindu zaitezu nigandik ikasten. Buah, ederra.
Bai, eta publikoa uste dut hausen aizela bide alaia, bide umoretsua, eta bitarako ematen zuen. Eta ara sustraik non matematiken barruan maitematikak aurkitu ditun, eta alu bat topatu dun ebaluaketaren barruan. Binat eta Joanes, 10ko txikiarekin amaitzeko. Joanes bezeroa eta Beñat okindegiko langilea zarete. Joanes okindegira sartu eta zuzenean erdaraz eskatu duzu. Beñat langileak euskaraz erantzun dizu. 3 bertso 10ko txikian Joanes hasita. Joanes bezeroa eta Beñat okindegiko langilea dira. Joanes okindegira sartu eta zuzenean erdaraz eskatu du. Beñat langileak euskaraz erantzun dio. Ona enaiz etortzen, sarri egunero, gaur lehenengo aldiz, eta hortan bego, zure azal beltzarana, ikusi ezkero, barra erdi bat erderaz eskatu dut gero. Gaizki ez ulertu baina enuen espero. Gaizki ez ulertu baina enuen espero. Jardun naiz aditzean ta jardun baldintzan. Ara okindegian zer nola gabiltzan. Azala etiketa bat dugu bizitzan. Erdaraz sartu zara arrotz baten gixan, lasaietzara eta lehenengoa izan. Lasaietzara eta lehenengoa izan. Lehenengo momentuan erori naiz kaput, naiz eta ni dendara heldu tinkota zut. Beraz lehenago ere joan dira batzuk, zure hobe beharrez ala egin dizut, eta nere tokian ipini nauzuzuk. Eta nere tokian ipini nauzuzuk. Gorrituak dauzkazu zure bi masaila, bizkuntzatan asteak badu abantaila.
Buenos días, egunon, lehenbiziko maila. Euro bat da 1 euro, nolako abaila. Elkar ulertzea ez da horren gauza zaila. Elkar ulertzea ez da horren gauza zaila. Ta uste dut elkarrongi ulertzen dugula, beltzetik arroxera doa pelikula. Lehen esan dut enintzen etorri sekula, baina nola euskeraz didazun xuxurla. Uste dut bihar ere izango nauzula. Uste dut bihar ere izango nauzula. Lasai etorri zaitez zu okindegira, mostradore ertzetik naukazu begira. Euskaraldi garaian txapa eta biba, baina lehenengo hitza gazteleraz tira. Gure eguneroko ogia hori da. Gure eguneroko ogia hori da. Zer nahi honi? Paregabea iruditu zait, diskurso oso zaila zuten eta oso ondo asmatu dute. Eta tonuz ere ze ondo elkarri arpegiratu beharrean eta sekulakoak bota. Joanesek barkamena, barka zaidazu baina enuen espero hasi du, eta bainatek erantzun dio lasai etzera eta lehenengoa izan. Diskursoak egin daitezke elkarren kontra, baina hala ere modu goxoan. Ze era ederrean, hasi dugun arratsaleko ariketa. Gai eman da 8 txikian puntutan ariko dira. 8 bertso osatu arte, bertsolariak. Hautxe duzue puntutan egiteko gaia. Alaia eta Nerea bestaz besta janari azkarra saltzen duen furgoneta bat duzue. Gaur Iruñeko alde zaharrean jarri zarete. Goizeko 6 dira eta jendea hurbiltzen hasi zaizue. Alaia hasita, 8 txikian puntutan 8 bertso osatu arte. Bestaz besta janari azkarra saltzen duen furgoneta bat dute Alaiak eta Nereak. Gaur Iruñako alde zaharrean jarri dira. Goizeko 6 dira eta jendea hurbiltzen hasi zaie. Orain jendetza latza dugu parez pare, antza 10 urtean juergaik bota gabe. Saltxitxak sobran daude zartailan alare, saltxipapa aurpegiz hemen eurak daude. Mingaina ere dute denek lodi-lodi. San Jakobo mingaina ez ote da hori. Lurpetik irten diren horren beste zombi. Bai sustrai etorri da eta dago grogi. Gogorra izan baitzen agian finala. Uste dut ketxuparen beharretan dala.
Maialenek bete du saltxitxez azala. Txapela esku baten onela daukala. Ametxere hor dator ederra mutila. Hori etorriko da hamburguesa bila. Bazazpi bat hartuta urrundu dadila. Ta bainat Big Macean dugu hain abila. Jende azkarra eta janari azkarra. Janaria ba bueno, jendea baldarra. Naizta saltzen duguna berez den zakarra. Arratoi okela da ona den bakarra. Patata prigituak hementxe tonaka. Lehengo urtekoa da gure azken patata. Joanes ere hor dago prakari tiraka. Lauankan etorri da ia arrastaka. Eta alaitz badator oso pozik dago. Paperik ez du behar ja honek gehiago. Saioan ere dandu dozena bat trago. Paper denak galduak baititu lehenago. Ta itxi beharko da gure furgo farra. Baina ez da gordeko gure irriparra. Jada gastatu zaigu zerbezena parra. Eta gogorra dator itxuraz biarra. Txalo zaparra da bezarka da azte ondo ulertu diren. Bai, elkarrez ondo ulertu dute eta Parronako kontestu hortan abilak izan dira atzeko bertsolariak ekartzea. Eskuzabaldiak bai. Bai. Alaiak oso ondo hasi du bestei kantatzeko ordenean, kantatzeko proposamen hori ezer esan gabe. Eta bueno. Nereak eutxi dio hartu du. Eta bengoz jartzailea bera ere kantagai. Eta polita izan da paperak galtzearen erantzun hori. Bueno, azken txapelketako txapelduna eta txapeldun ordea. Hautxe duzue puntutan egiteko gaia. Maialen eta Aitor begiraleak zarete. Umeekin irtera bat egin duzue. 11:00 ordua ailegatu denean, kafe bat hartzera joan zarete, umeak parkean utzita. Bueltatu zaretenean, parkea hutsik dago eta umeak ez dira inondik ageri. Maialen hasita, 8 txikian puntutan, 8 bertso osatu arte. Maialen eta Aitor begiraleak dira. Umeekin irtera bat egin dute. 11:00 ordua ailegatu denean, kafe bat hartzera joan dira, umeak parkean utzita. Bueltatu direnean, parkea hutsik dago eta umeak ez dira inondik ageri. Benetan sentitu dut pakea galanta. Bai behin etorri eta arazoak falta. Baina enteratzean ama eta aita. Igual egingo dugu sekulako marka. Gehienak kejan eta batzuk agian ez. Batzu nahiko aspertuta daude agidanez. Eta gu aurrak bueltan ezin eramanez. Txintxo porta zitezen 1000 esanez. Nora alde egin dute deabruak denak. Goxoki dendarantza seguru gehienak. Ustuko dituzte bertako barrenak. Errua du dirua ekarri duenak. Guk ezalgenien badirua ukatu.
Gominolengatik nahi aldute trukatu. Gurasoek emanta planak purrukatu. Ia badan nun dauden aitor oiukatu. Oiu bat egintzazu alduzun tokira. Ei, umeak nun daude, hortxe begira. Aurrak askatasunez ezi behar dira. Ume kuadrilla lua parrezka ari da. Itxoin oraindik etxera joan arte. Orain autobusean pasa behar parte. Gaur ez motxila, ez zur, ez musu, ez parke. 15 hemen baina bi dabiltz aparte. Ta betiko bitxoak beti igualak. Eta gu bilatzaile finta zerbitzalak. Guraso txarren ume oiek beti balak. Alperrik dira bengak, alperrik ojalak. Ojala zintzoago izan bazinate. Gehiago ez dugu egingo guk txangorik bate. Bueno ta galduta zer eurentzako kalte. Hor konpon guiak guazen hemendik aparte. Zer herren arteko feeling horiek ikustea eta tekla jotzen dutenean eta publikaren bat egin. Bai, aixa egin dute eta ederra izan da nola bapatean karraxe egin eta azaldu egin diren publikoak ere ikusi egin du. Eta Maialen konturatura oraindik ere denak aurkitu ezkero hartaldea dena salbu egon ezkero bukatzen zela bidea eta berriro ere bi galduarazi ditu. Beñat eta Amets. Bikote ona, puntuka jarduteko. Hauxe duzue puntutan egiteko gaia. Amets eta Beñat, aeroportu batean egiten duzuelan, eskanerretik pasatzen den guztia ikuskatzen. Gaur ere, harrituta zaudete ikusten ari zaretenarekin. Amets hasita, 8 txikian, puntutan 8 bertso osatu arte. Ametsek eta Beñatek, aeroportu batean egiten dute lan, eskanerretik pasatzen den guztia ikuskatzen. Gaur ere, harrituta daude ikusten ari direnarekin. Begira hortxe dator euskaldun kuadrilla. Eta maletan dute elikagai pila. Lau bokadillo eta bi sagardo botila. Batek urdai azpiko besteak opila. Ta maleta barruan 3-4 labana. Berriz ere hasiko da euskaldunen fama. Ilaran hemen daude geldi banan-bana. Eskerrak destinua duten La Habana. Ta etorriko dira rona erosita. Baino guztia igual egan ustutita. Hor daude eskuz beren maletei josita. Galtza motzak jantzita zer nolako pinta. Iruñan 0 gradu egin ditu baina. Habanan egin behar dute bai azaina. Urtaroari hartu diote tamaina. Lautxaketekin nora doa zala jaina. Eskaner honetan aizen bat pelikula. Nik ere aspaldi xamar galdu dut brujula. Usted lanez aldatu beharko dugula. Ta lan hau haundi xamar geratu zaigula. Hori dator eizeko eskopetarekin. Hori ezin dela sartu behar zuen jakin. Balak kendu beharko zaizkio Beñepin. Begira atzekoa bi aizkorarekin.
Ez negu gorriaken bixera izan da. Nik ere egiten nuen lehenago parranda. Rock talderi pentsa ze propaganda. Hemen modak aldatzen ari dira danba. Batzuk bota beharko ditugu atzera. Egunero egin oi genuen antzera. Gaur edonor sartzen da turista klasera. Ala hegazkina ia doa biatzera. Ederki hasi dira, horrelako isa izpiaetan dagoen pertsonen lanean, maleta bat eta ondoren beste bat eta beste bat, eta hor lana izaten da erritmoa mantentzeaz gain, eta hauek oso erritmoa bizian egin dute, objektuak ahalik eta azkarren ekartzea, eta asmatu dute, bastieran eta amaieran batez ere. Azken bikotea puntutan, Sustrai eta Joanes? Hau da zuen gaia. Sustrai eta Joanes lan vertikalak egiten dituen enpresa bateko langileak zarete. Bilboko Iberdrola dorreko leihoak kanpotik garbitzen ari zarete. Sustrai hasita, 8 txikian puntutan, 8 bertso osatu arte. Sustrai eta Joanes lan vertikalak egiten dituen enpresa bateko langileak dira. Bilboko Iberdrola dorreko leihoak kanpotik garbitzen ari dira. Bero gailua etzaie iristen kanpora. Alere igo gara kristaleran gora. Faktura pasada dinemendik Bilbora. Baina ez gaude seguru 200 metrora. Soka badugu baina nahikoa ote da. Nik bada ezpada ez dut begiratzen bera. Banik begiratzen dut agian sobera. Mundua eroriko baitzaigu gainera. Gora eta gora goaz faktura bezala. Falta zaiguna dugu atzean egala. Ni desinflatzen noa eta zu ez ala. Nik beraietxi nahi dut Sustrai bere ala. Garbitzen azkarrago izango bagina. Jada 11 geundeke jakina. Hau kanpotik garbia barrutik zikina. Mundua dagolako beraiek egina. Olaxe egongo da euren kontzientzia. Kristalak garbitzea nolako zientzia. Horretarako behar baita pazientzia. Ta ahoa isteko eutsi inertzia. Ipurdiakin jota puskatuko nuke. Naio nuke kristala irentsiko balute. Igual orain horixe inbehar genuke. Keba bestela paga kenduko digute. Horretara ohituta daude hoiek denak. Direlako zikinak direlako barruko gehienak. Euren pentsa moldeak bai vertikalenak. Euren pentsa moldeak guretzako penak. Bueno, ia puntara ailegatu gara. Ta atzera egiteko berandu da jada. Azken kristala zikin utzi bada espada. Orain tokatzen dena 11 da.
Eta normalean humorerako gai izaten dugun puntukako ariketa hau, ara non bihurtu zaigun humorerako ez ezik kritika sozialerako erreminta, eta kristalezko zapaiaz hitz egiten den saio honetan, kristalezko pareta, klase sozialak berizten dituen kristalezko paretaz kantatzeko baliatu dute. Arratsalde ederra, ari da izaten, Jon, edertu hasi dira, bertsolariak puntuak pilatzen arratsaldeko ariketan, eta adi banaka arituko direlako orain, eta banakako bertso saioak entzun eta gero jakingo dugu, buruz burukora zebi bertsolari sailkatuko diren. Eneko Salaberriak kendu du bi mikroetako bat, eta zentro hartuko dute orain, okupatuko dute mikrofonoa. Lehenbizikoa hurbildu Alaia Martin. Gobernuz kanpoko erakunde bateko kidea zara. Gazara bidean zoaz, 2 hilabete pasatzera, bertako aurrekin lan egitera. Gobernuz kanpoko erakunde bateko kidea zara. Gazara bidean zoaz 2 hilabete pasatzera, bertako aurrekin lan egitera. 3 bertso nahi duzun doinuan eta neurrian. Esan dugu, zozketa berria dago arratsaldean eta gaiak ere, zozketa horrek. Hori da. Erabakiko ditu. Bakoitzari gai bat esleituko zaionez, ez da beharrezkoa lehen bezain gai irekiak izan daitezen, eta ikusten duzun bezala oso leku zehatz eta ekin behar zehatz batera doa Alaia. Palestinara joango da, aurrekin lan egitera, eta 2 hilabete. Goizeko ariketatan hori dena bertsolariaren esku dago, demagun gaia dela hegazkineko txartelak eskuan dituzu, eta hori da bertsolariak bere buruari gero topatu behar dion gaia, hemen ordea dagoeneko hori badauka, eta bertsoa pentsatzen hasi daiteke zuzenean. Naiz eta, oraindik ere bere pertsonaia marraztu dezake, ikusiko dugu ea pailazoren baden, edo aurrekin irakasle lanetan dabilen norbait, edo... 2022ko finalak aurrera, Darrai 8 bertsolariekin gozatuko dugun azken aukera izango da, guztiak entzuteko azken aukera izango da, ariketa hau eta gero, birekin bakarrik geratuko garalako. Umen lanbidea ez alda jolasa, libre hitz egitea, tartzea arnasa, aziz joatea, goxo euren kasa. Baina batzuei antza ezin zaie pasa, pixkana zabalduaz Pandoraren kaxa, odolez zikindu da munduko atlasa, baina ohartuz gero begitan dut gatza, munduko zaurietan minena da gaza, munduko zaurietan minena da gaza.
Ukrainiako gerra soilik alda txarra, Gazakoari jeitsi altzaio aparra, han erabakimena baita militarra, ta umeak dabiltza izu txirritjarra. Argatik auspotuaz aipu Irlandarra, euren jarri nahi dut mimoa indarra, lurra ez dadin izan bakarrik bimarra, ta mendeku izan dadin euren irriparra, ta mendeku izan dadin euren irriparra. Gobernuek itxita bide eta hau, esku hartze haiengan ze gauza arraro, laguntza eta mezurik haientzat ez dago, naizta gerra luzatu liteken luzaro. Nik daukadan honeena baitut eramango, animo faltsurikan ez diet esango, hegazkintxo batean naiz zara joango, ta bueltakoan enaiz berdina izango, ta bueltakoan enaiz berdina izango. Txalo zaparra da, Alaia Martinentzat. Eta ze ausart, esan dugu molde zabal eta edo estuagoa daudela, Alaiak txikiko moldea hartu du, 8 puntuz eta ikaragarri zaila den ariketa bat egin du. Platonen aipamenak egin ditu lehen, eta orain Pandoraren kaxa ere bai. Urte luzez isilik gelditu ondotik, txikitan familiako kide batek egindakoa kontatzea erabaki duzu. Urte luzez isilik gelditu ondotik, txikitan familiako kide batek egindakoa kontatzea erabaki duzu. 3 bertso nahi duzun doinuan eta neurrian. Bortxe, nire Ibarzabalek sortu beharreko historia horren gaia, oso ondo, egokitu altzaiona. Bai, uste dut Malko Muxuzapien bila joan gaitezkeela, aurren kontrako abusuen gaia oso harira letorke, eta nereak ohituta gauzkan deskribapen mailara eramaten baldin badu hori, bueno, ni behintzat naiz gero akaso hitz egiteko kapaz izango. Jon, abantaila da besteena entzutea, edo gai ezberdina izan da ez? Ez, gai ezberdinak izan da, gaia gustatzen ez bezaizu, postxo hori hartzen duzu, bueno, hau ez zaite egokitu. Beste batzutan kontrakoak aso, honi kantatuko nioken gustora asko. Baina hori ofizio bakoitzarekin ere gertatzen da.
Nik enituen ondo bereizten, ukitua, erasoa, baina barruan urputzu beltz bat, izan dut ondo jasoa. Urte luzetan ez dut ikusi, barreneko arazoa, baina gutxien uste denean, esnatzen da marrazoa. Ta olatu bat bezala bueltan, iritsia zait atzoa, bere eskuak, bere begiak, bere arnasa mantxoa, amets gaizto bat bilakatu zen nire osabaren altzoa. Amets gaizto bat bilakatu zen nire osabaren altzoa. Ta behar bada hau izango da, kontatzeko momentua, ez dakit nondik bilduko dudan, hortarako talentua. Erdizka nahi dut aitortza eta, beste erdia mendekua, behingoz famili ontan bakoitzak, hartzeko bere lekua. Eta nolabait hauts bihurtzeko, nigan dudan zementua, oroitzen baitut bere hitz hori, bere ahots diskretua. Egon isilik hau izango da gure arteko sekretua. Egon isilik hau izango da gure arteko sekretua. Gero etxean izango ditut, bai susmota, bai galdera, baina nolabait askatu behar, bihotzontako galera. Osaba zarra dago etxean, ia ezin da atera, ta ondo dakit etzaizkiola, irainez joango batera. Baina bere erruz nire bizitza, ez da izan bizitza bera, eta egia aterako dut dagokidan arabera. Zure izena ez da hain garbi joango lurraren pera. Zure izena ez da hain garbi joango lurraren
Nerea. Egiten dakit egin du. Bai, lehen ere etzen gure malkotatik urruti bilitako bertsolaria eta berriro ere ekarri digu. Bereziki gogorra bigarren bertsoan egon isilik hau izango da gure arteko sekretua bere sinesgarritasuna eta literaltasunagatik, ez? Sustrai hau da zuri egokitu zaizun gaia. Pertsona ospetsua zinenean jende ugari izan zenuen inguruan. Orain ordea bakarrik zaude. Pertsona ospetsua zinenean jende ugari izan zenuen inguruan. Orain ordea bakarrik zaude. 3 bertso nahi duzun doinuan eta neurrian. Ba, jarri digu, Oilo Ipurdi alaiak, jarri digu, Oilo Ipurdi nereak bebai, Sustraiko lehenaren txanda, eta esan dugu, buruz burukoa dutela, jokoan honetan bertsolariak. Bai, hemen klasiko, arketipo klasiko bat da, infernutara erortzen den ezagunarena edo arrakastatik porrotera doan pertsonaren arketipoa, eta oso aproposa sustrairentzat. Egia esan, oso aproposa dela sustrairentzat, gai batean baino gehiagotan esan dugu, eta batzuetan hori ez da kasualidadea. Bertsolari bati oso ondo atozkionean ia gai guztiak, gauza asko egiteko gai delako, eta bere pertsona ondo eraikita daukalako personaje hori. Kontatuko dizudana arenako estalpean, suertatu dadilakean nere tubo eskapean. Urteak baitara matzat, itota ansietatean, bakardadeak askatu, ezin dezaken katean, neretzat oroitzapenak, pasatzen dira kaltean, bizitza honek utzi bainau, denboratik apartean. Lehen atezain titular, nintzen sadarko atean, ta orain atezaina naiz, lurpeko parkin batean. Ta orain atezaina naiz, lurpeko parkin batean. Gogoan daukat orduan, UEFA jokatzen nuena, ta selekzioak askotan ere deitzen ninduena. Denborak ez du sendatzen, baina zauri minduena, nostalgikoentzat soilik, delako oroitzapena, lehenago mito bat nintzen, miretsia
oberena, ta gaur egun pixu baten, ta bakarrik bizi dena. Erre baitut sarea ta, gastatu dut diru dena. Bizitza ez da izaten, inoiz izan zitekena. Bizitza ez da izaten, inoiz izan zitekena. Ta ez denez bueltatuko behin egin zuenak alde, ez diezatela egin lehengo garaiez galde. Naiz eta orduan ginen, lagun eta futbol talde, azken aldian ezote, garamaika bakardade, hankak odol bihurturik, ta erraiak berriz bare. Baina ordua entzule, jokatu erruki gabe. Ez beitu goitik bera, begiratu parez pare. Ez zara ohartzen baina, zu ere bakarrik zaude. Ez zara ohartzen baina, zu ere bakarrik zaude. Sustrai ohituta gauzkan mailan, garai batean sadarreko atean atezain zena, Lurpeko parke batean atezain orain, eta egindako elkarrizketetan esan zuen publikoa interpelatzeko gogoz zetorrela eta azkeneko bertso hortan zuka hitz eginez publikoari. Hortxe hongo da ba, buruz burukoan atean behintzat. Hau da zuretzako gaia, Maialen. Egun osoa bertzen etxeak garbitzen aritu ondotik, zure etxera ailegatu berri zara. Egun osoa bertzeen etxeak garbitzen aritu ondotik, zure etxera ailegatu berri zara. 3 bertso nahi duzun doinuan eta neurrian. Ba, buruz burukora, 2 bertsolari zelkatuko zaizkigu Maialen Lujanbio, aurreko txapelduna, gaur ikusi dugu bertxotan final aurreko betan ez talako egon. Jon, nola ikusten duzu? Maialen barruan ikusten dut, izatez ma brodatuta ote dagoen txapelean dagoeneko, esango nuke. Arratsaldekoan zea hundirik, erremontada hundirik ezean, ziurtzat ematen dut bera izango dela. Beti ere nire subjetibitatetik eta bueno, segurazki pertzepzio, nire subjetibitateak eragindako pertzepziotik. 2 aldiz, Euskal Herriko... Lan bat finkorik ez daukateta, ordea 3 lan orde. Orduka egin eta indarrak, urrengorako ere gorde. Nere jabeen etxeak dira, 1000 klase eta kolore. Dizdizka antxe ipintzen ditut,
euren zila eta kobre. Ezkertiarrak aurrerakoiak, ta zenbait bikote progre, neri ordaintzat ematen dabiltz, beltzean pare bat sobre. Ni nere lanaz arropanago, baina arro bezain pobre. Larairarairarairara, baino arro bezain pobre. Gazteak eta emakumeak oi dituzte aukeratzen. Ongizatea ola joan zaigu, atzeratzen, atzeratzen. Ze garbiketa beste lanekin ez baitute alderatzen, eta guretzat kontratu batik ere ez dute eratzen. Lan jardunetik 8 terditan, gauean naiz ateratzen, errekaduak eginta gero neure etxea zeratzen. Eskubideak borrokatzeko astirik ez zait geratzen. Larairarairarairara, astirik ez zait geratzen. Goizean goizik nere umen, motxilatxoen karraio. Aiek utzita autobus hartu, eta patxadari aio. Autobusean nere gisako zenbait kide ta tokaio. Auzoa beratsak gudenentzako zerbait izaten daraio. Lan bat hobea, diru gehiago, ai izango banu naio, baina garbitzen erratz pasatzen hautskentzen hor nabil jaio. Gizarte zikin honi itxura, horrela txukuntzen zaio. Larairarairarairara, horrela txukuntzen zaio.
Ze txalo zaparra da baten bat zutitu ere egin da, ez da gutxia horako, oilotu urdearekin gaude bai. Bai, eta Maialen habilidadea hori da mikromundutik, oso adibide konkretu batetik, gizarte osoarentzat balio duen adibide bat ateratzea. Eta bueno, ze esan, ez? Bere azkeneko zai buruz gizarte zikin honi itxura horrela txukuntzen zaio, bikaina. Hauxe duzu gaia, Beñat. Etxea txukuntzen ari zarela, zure nerabezaroko egunerokoa aurkitu duzu. Etxea txukuntzen ari zarela, zure nerabezaroko egunerokoa aurkitu duzu. 3 bertso, nahi duzun doinuan eta neurrian. Beñat Gaztelumendi, esaten gabiltz bakarkako hau eta gero, buruz buruko, aurrera egitea lortzen duten bi bertsolariak zeintzuk diren jakingo dugula. Eta Beñat oso indartsu ikusi dut gaurko saioan, arratsaldean ere oso ondo ari dela uste dut. Orain nostalgiari lotutako gai bat dauka, sekretu handi bat gorde zezaken, baina dagoeneko nereak gai horri kantatu dio. Oso baliabide ona litzateke seguraski bere burua iparre egitea, ez? Orduko bere mundu ikuskera kontrastatzea gaur egun denarekin. Ikusiko dugu, baina maisua da, josten eta puntuz puntu bertsoa eramaten olatu baten gainean. Ze lujo, ze sortzi bertsolari, ze sortzi finalista, ze ikuskizun ematen ari diren, eta zenbat gozarazten diguten ideiekin, hitzekin, errimekin, goi mailako sortzaileak dira, Jon. Gustatuko litzaidake, baldin Beñaten antza handia duen pertsona bat, aur bat topatuko aldi manu bere hitzetan, ikusiko dugu eguneroko hortako pasarteak literalki irakurriko ote dizkigun, edo kontatu ingo digun bertan jartzen duna, azkenean baliabide desberdinak dira, eta ikusten ari gea jendeak azken puntutan besteen hitzak modu zuzenekoan hartuta arrakasta handia lortzen duela. Garai batean Maialenek Himalaiatik idatzi zioten gutuna, kaixo Maialen zer modu oroimena daukazu, presentetza euskadalako nire mendi abenturan, hori, bera kontatzen egotea baina aldi berean irakurtzen magia da. Ara poema romantiko bat, Beñat nolako nibela, zenbat azukre ia usteltzen, ere hasi zait gibela. Orduan neuzkan 14 urte, ta orduko uste zarren truke, betetzen nuen papela. Bai realeko posterrez neukan, bete-betea logela.
urtz gustokoa nuen taldea, beste askori bezela. Zenbat maitasun erromantiko, arrazoi ahul esaldi tinko, iruditu zait horrela, beste norbaitena dela. Ikurriña bat pegatua du, bere azalean nabarmen, garai bateko utopiaiek, ze indar, ze erakarmen, tapan jartzen du gora herria, iritsiko da udaberria, gaur udazkena den arren. Irakurriaz pentsatu dut bai, bainat isiltzaitez arren. Mutikoari esango nion, gauzatxoren bat pozarren. Hainbeste negu, hainbeste uda, ohartzerako ja pasatu da. Bai aldatu gara garden, ta eskerrak aldatu garen. Garai batean sinisten nuen, arrazoian eta gudan. Gaur egun berriz nire burua, aldiro jartzen dut dudan. Galdera ikurra eta zalantza, eguneroko nire balantza, bai neguan ta bai udan. Ala gabiltza estropezuka, ikasteko abenturan, mikro aurrera atera eta ia auzolotsaren mugan, baina alere jakin nahi nuke, egunez egun urterik urte, lehen nor nintzen menturan, eta nor izan nahi dudan. Txalo zaparra da behinat, Gaztelumen diru, izan dakoari, kantatzen behinat, bertsoaldi ederrean. Eta uste dut beinatek, azken urtetan neko estankatuta edo, estankatuta zentzu honean esan nahi dut, zegoela abaneraren metrika hortan eta azertu bat izan dela izarren hautsaren doinu hau. Eta egia da, eskerrak aldatu garen, ez da? Hauxe duzu gaia ametsa. Izan dituzun azken bikote harremanek ez dute aurrera egin, ez duzulako guraso izan nahi. Izan dituzun azken bikote harremanek ez dute aurrera egin, ez duzulako guraso izan nahi. Hiru bertso nahi duzun doinuan eta neurrian.
Ametxar zailu zen bakarkakoa entzungo dugu. Niri gaur, Jon, bere jarrera, bere grazia, asko gustatzen. Daizizkit. Eta uste dut etzarela bakarra. Neurri batean orain atzera begiratuta Donibane Garaziko estropozo ura uste dut onura galanta izan dela ametsentzat. Batetik ezurraragizko hauteman dugulako publiko aldetik, eta berriro ere gogorazi digula bere jainko izaera hori behin pertsotan hasi denean, ez? Eta esan duenean, finala hasi da, nik uste sustrairekin eta kaso Alaia eta Beñatekin batera, buruz burukoan Maialenekin jardungo den bertsolaria izan daitekela. Bakarkako hau izan daiteke, horren giltza. Egia esan ez dakit, goizeko poto hori ere zenbateraino izan daiteken erabaki hor, baina sekulako finala egiten ari da Amets. Hiru edo lau harreman dira, ez dira izan 11. Ta Augustu mingots berbera, azken musuei jarraika. Gizartearen presio batek geure atzetik darraita. Ez naiz eredu baten fan utxa, egiten dut nik neuk naita. Ta neska denei esaten diet, naizta bihotzetik maita. Zuk ama izan nahi duzu baina, nik ez dut izan nahi aita. Nik ez dut izan nahi aita. Sortu aurretik amagai bati, erasten zaion baldintza. Besten begitan bizkarrean du, ekar lezaken bizitza. Eta behin ama izan ezkero, ezin etzan, ezin zintza. Barkatu baina nik enuke nahi, arau hoietara hiltza. Aita ta ama, ama ta aita, torturatutako hitza. Zer den irudi romantikoen presioaren bortitza. Presioaren bortitza.
ez pentsa gero, ni maitekiro, hurbiltzen naiz aurren gana. Zinez maite dut, batik bat bada, beste norbaitek ukana. Nere harreman frakasatuok, ez pentsa direnik barna, drama, bihar baten bat ezagututa, esango diot laztana. Bizi berri bat erditze hori, zeure gaitasun bakana. Beste ama bat erditu zazu, ez dena izango ama. Ez dena izango ama. Gure gizartean guraso izateko presio hori bizi-bizirik dago eta hori izan du kantagai ametsek. Akaso oinazea ez da erreal hauteman, Beñatek aipatu duen maskara garden horretan amets aita ikusten bai genuen denen begitan. Baina uste dut maitasune romantikoari gaurko saion egiten zaion beste kritika bat gehiago dela hau. Lortzea hainbertze kosta zaizun epaile lana utzi duzu. Lasaiago bizi zara orain. Lortzea hainbertze kosta zaizun epaile lana utzi duzu. Lasaiago bizi zara orain. 3 bertso nahi duzun doinuan eta neurrian. Esaten gabiltza, gai batzuen arabera, edo beste batzuen arabera, klaro, zure buruare erabaterazten da, lanien edo ez, 23 urteko, mutila da, Joanes, eta bueno, gai honi aurre egin beharko, lehenengo finala berarentzat, 6 harrera ederrekin ikusi dugun, egun osoan ziar, Jon. Bai, esango nuke, azerto handi bat edukiko lukela, baldin eta epaile hori ezpalitz denek buruan daukagun epaile judiziala, baizik eta futboleko epaile, ez? Gaur finalaren, mundialaren finalaren kontestuan, akaso pentsamentu divergente horrek eman diezaioke beste jolas bat, baina bueno, Joanesek seguru asmatzen duela epaile judiziala baldin bada ere azkenean, denek egin dugu alegina zerbait lortzeko, eta, bueno, sentimentu hori estrapolatu daiteke beste eremu laboral batera. Erabakia hartu nuen ta une horretan lasaitu, zama gehiegitxo baitu, askotan guk nahi dugun guztiak, irentsi egiten gaitu, irentsi egiten gaitu. Ilusioa baneukan baina, kokoteraino amaitu, sarri bibegiak blaitu, ona heltzeko lana egin dut, baina ez
errespeturik ez den zelaian, ezin da ezer epaitu, ezin da ezer epaitu. Asera baten eutsi alnion, asiera baten nonbait hor, baina ondoren zein gogor, futbol epaile izatez utzi. Eta betorrena betor, eta betorrena betor. Insultoren bat hitz itxusi bat, entzun behartzen derrigor. Denak horren abegikor, puta semea deitzen ninduten, baldinta bazeuden jator. Igual ez dira ohartu baina, ni ere lanera nator. Ni ere lanera nator. Erabakia gogorra izan da, aseratik neretzako, pasiotzat nuelako, ta gustokoa ustea beti, nahiko mingarri delako, nahiko mingarri delako. Beraz orain bai ikus naiteke, joko zelaitatik kanpo, gustora egin dut salto. Orain partidak armailetatik, beti ikusi beharko, baina badakit nere ahotik, ze hitz ez den aterako, ze hitz ez den aterako. Joanes Ilarregi, txalo zaparra da orain bai egun osoan jasutzen ari da, eta ez daukagu ez kristalesko bolarik, Negun hau hemen testigu. Jon, eraman du bede, terreno horretara ez da, eroso egoteko? Bai, azkenean testuak ez ezik, kontestuak ere eragin handia du, eta aipagarria iruditzen zait Joanesen arratsaldeko lana. Gaurko arratsalderik borobilena osatu duen bertsolarietako bat nire ustez. Aitor, zuretzako gaia hausen. Urtero lagunekin, zure hirian egiten diren zezenketak ikustera joaten zara. Gaur, lehenbiziko aldiz, etzara zezen plazara agertu. Urtero lagunekin, zure hirian egiten diren zezenketak ikustera joaten zara.
Gaur lehenbiziko aldiz, etzara zezen plazara agertu. 3 bertso, nahi duzun doinuan eta neurrian. Zezenketen inguruko gai bat, izan daiteke vegano bihurtu dela edo animalien kontrako basakeria dela eta joateari uzten dion pertsona bat. Drama bat sortu nahi izango balu zezenketaren batean edo pertsona bat galdu izana edo larri zauritu izana izan daiteke beste argudiaketa bat. Uste dut ez dela edukiz betetzeko moduko gaia, baizik gehiago Aitorrek bere gaitasun tekniko horiek luzitzeko gaia eta puntu motzekin den doinu bat hartuko balu, demagun naufragoan adibidez, hitz joku horien bidez eta luzitzeko aukera ematen diona. Ez daukagu zalantzarik, bere kantaera horrekin, bere jarrera horrekin, gozatu egingo dugula, azken bakarkakoa izango da, adi guztiok bere alaiak egingo duguta, buruz burukora ze 2 bertsolari sailkatzen diren. Zezen plazako nere trantzea, haze tortura ara sartzea, pasako zena begitantzea, eta bizkarra tenso jartzea. Baina urtero nere lagunen ohitura izan da deitzea. Bete behartzat hartuan neukan euren gisa aritzea. Erabakidet behingoagatik eurek ezetz aditzea. Begiak isten aritu ordez ahoa irekitzea. Ahoa irekitzea. Uztailaren 7 eguna, Nafarroako festa duguna, Iruñan zezen hiltzen jarduna, mundu osoan festa ezaguna. Hango marruta, hango odola, buztan belarri bilduma. Nere lagunek esango dute, iaizitipo biguna. Baina ez nago jasateko prest. Ta enaiz ni erruduna, itxurengatik gordetzen dugu barruan daramaguna, barruan daramaguna. Denbora tarte oso luzean, aritu naiz ni zuen klasean. Denbora lasai ezin pasean,
nere begiak itxi ezean. Baina pausorik ez deteman gaur, zuek plazara deitzean, ta enaiz berriz araz sartuko, zuek zoazten antzean. Baina hori bai berriz San Fermin eguna ailegatzean, plaza kanpoan zai egongo naiz pankarta baten atzean, pankarta baten atzean. Aitor Mendiluze. Ederra, etzen paper xamurra segurazki beretzat, eta bikain egin du. Azkenean traizio egin behartzaile baldin eta justuagoak izango baldin badira eta evoluzionatuko baldin badute, eta bikain. Txapelketa guztian guztizara, azaldu dizkiguzu gauzak, orain ere zeure kontuak egiten zabiltza Jon, kiniela guztiekin bueltan gatoz berehala tarte txiki bat. Ez mugitu inor, Jon Martinen puntuek zer dioten jakin behar dugulako bestak beste, eta berehala jakingo dugu, buruz burukora zebi bertsolari zelkatuko diren. Hasi zeuek ere kinielak egiten bagatoz bueltan, ez mugitu inor. Ditu eta ordu erdira aterako dira utzitako lekutik. Arratsaldeon guzti egizten modu, arratsaldeko 7:03 minutu hementxe gaude buruz burukora zebi bertsolari zelkatuko diren jakingo dugu berehala. Nik esango nuke egun guztia momentu honen zain beba gauzelako zatu ditugun arren, bertsolariak utzitako pieza zoragarri horiek arratsaldea be ederra doa, gozatu dugu azken bakarkako ariketa honekin, asko. Jon, nola ikusi duzu eta zure taula hori nola dago momentu honetan? Esan didate, 1300 pertsona gaudela gaur Nafarroarenan, sekulako arrakasta, sekulako final zoragarria bizitzen ari gara 2022 honetan. Ez dakit zer esan, kristalezko bola bat genuela ematen zuen batzutan, baina uste dut gure sinesgarritasuna hementxe bukatzera doala, nik nire iritzia emango dut, baina, WhatsApp bidez ere beste lagun batzuen eta iritziak eta jasoaltzen saiatzen naiz, eta ez gatoz bat ere. Beraz, seinale ona da, suposatzen dut epaileen artean ere izango direla batzuk, pertsolari batzuk akaso batek 2 dituenak eta besteak 5, horren subjetibidade horien gehiketa da. Iruditzen zait, gertatzen dena gertatuta detanok gustora geratuko garala horregaitxik, sentsazio hori dalako bebai, Jon, ze ondo ari diren, eta, hori izango da, irizpiderekin hartzen diren erabaki horiek, esango dugu, amaitu ala puntuazio guztiak eta erakutsiko ditugula, eta, etxien xeaztasun guztiekin xeetu ala izango ditugula, eta ikusiko dugu segurazki ze berdintuta dauden bertsolariak, baina, bazurie, Jon. Nik neria botako dut, eta gero lasai kritikatu.
Nik nire puntuaketen arabera lehenengo postuan Maialen dao, eta Bazkal orduan ere alaxe ikusi dut. Uste dut, arratsaldean Maialenek ez duela bereziki arratsalde brillantea egin, arratsalde borobilena osatu dutenak nire ustez, batetik Sustrai, bestetik, Maialen ez da gaizki ibili, Aitorrek nik uste hobeto egin duela goizean baino, eta Joanes bera ere borobil txamar ikusi dut, eta baita Beñat ere. Hori dena kontutan hartuta, nire hautagaitza izango litzake lehenengo postuan Maialen buruzburukoa jokatzeko, eta noren kontra? Sustrai, Alaia edo Beñaten kontra ateratzen zait, tokatuko litzaiokela, baina adibidez Sustrairen kasuan, nik oso goian daukadan bezala, beste lagun batzuk oso behan kokatu dute, beraz, izan daiteke gustoen araberako zerbait. Ametsek ere aukerak badituela esango nuke, eta koxka bat berago ateratzen zaizkit Aitor Mendiluze, Joanes Ilarregi eta Nerea Ibarzabal. Beraz, hiru horiek bai, ausartuko nintzatekela deskartatzera lehiarako, eta beste bosten artean, nahiko zabalik. Enin duke behintzat, neurriz gain harrituko bost horietako inor. Zure arabera, beraz, Maialen Lujanbio sartuko litzateke, buruz-buruko horretan, lau bertsolariren arteko lehia hori egongo litzateke, berarekin nork egin buruz-buruko hori, eta, hiru apurtxubete koska bat berago jartzen dituzu. Bakizu hortatzen da nion zure onduen, asko ikasten dugula, baina jaskarau sartzen ez errezaten. Ez den esaten eskarau sartzen, zabalik entzuten gauzelako. Askotan esaten dugulako feeling kontuak dira, norbere gustuak dira, eta eskerrak bai ez da? Eskerrak. Eskerrak bai horregaitxik batzen gara horren beste jende hemen, milaka lagun batu gara hemen, eta bakoitzak izango ditu bere gustua, bakoitzak izango du posten duen, itzakia bat, eta eskerrak horrek ere, sekulako aberastasunak hartzen diolako ni guztiari. Dudari gabe. Horregatik daude zazpi epaile eta ez bakarra eta oso ona. Bakoitzaren subjetibidadeak egituta egiteko zerbait borobila. Nik uste final oso ona izan dugula, bertsoaldi gogoangarriak tartean, malko batzuk ere bai, eta ze gehiago eskatu dezakegu. Irudi zoragarriak ikusi ditugu, ikusi du nien Zarrena Gaztienarekin abesten esate baterako, ikusi ditugu nien bi emakume batera, eta ez baten, 3 alditan gertatu dalako, eta une horiek, zentxazti hori, Jon, gauza historiko bat ikusten gauzela bai, eta berton gauzela lehenengo hilara honetan, zentxazti hori ere nik izan dut askotan. Gauza askori buruz horretan ari garelako. Eta esaten gabiltz, hemen bertsoaldi batzuk puntuatzen ari gara, enuke nahi nik zerekin hori izan gaur, zinezkoa iruditzen zaidalako, baina askoz gehiago da, eta bakoitzak ikusiko dizkio ñabardurak nondik hartzen dituen, baina iruditzen zaite gauza oso garrantzitsu bat bizitzen ari garela. Zuzenean. Pentsa ezagun, 2001 Andoni Gainak eta Maialen Lujanbio jokatu zutela buruz-burukoa, historikoa izan zen, lehen aipatu ditugu Himalaiatik bidalitako gutunura, buruz-buruko hartakoa da. 2005an Unai Iturriaga eta Andoni Gaina izan ziren buruz-burukoa jokatu zutenak, orduan AEK-ko ikasleak izan genituen gai nagusi bezala. 2009an Maialen Lujanbio eta Amets Artzailuz izan ziren, elkarren kontra kantatu zutenak, eta Maialen gailendu zen. Eta 2013an ere, buruz-buruko bera izan genuen, baina orduan Amets izan zen garaile. Azkeneko txapelketan berriz, Maialen Lujanbio eta Aitor Mendiluze. Eta gogora dezagun, orain ariketa gutxi, baina nahiko sakonak dituztela, eta hoien artean bat izaten da bereziki seguraski simbolikoa eta gogoratua, hitz bakar bat emanda, bederatziko txikian osatzen dutena. Bere zailtasun teknikoa du, hitza ere, ez da edozein hitza aukeratzen, normalean simbolismo handiko hitzen bat tokatzen da, adibidez eskua izan zitekeen bezala, aulkia izan zen, izerdia uste dut azkeneko buruz-burukoan, eta normalean asko gogoratzen den bertsoaldia izaten da bi pertsona hoienak.
Badato, zadidanok, zeuek ere leku hartu, arratsaldeko 7:10 minutu dira, buruz burukora sailkatzen diren bertsolariak nortzuk diren jakingo dugu, eta gero buruz buruko hasiko da, beste bi bertsolari hoien artean, eta txapela nok jasten duen jakingo dugu, ikaragarria une hau, emaitza segituan aietuko da, beraz, bakotxak zuen tokia hartzen joatea eskertuko dugu. Ze pasaten da, burutik? Ez aragoan finalien, Jon, baina badakizu ze pasaten da burutik. Ez hontan, baina bai Gipuzkoakoetan ere buruz-burukoa ere jokatzen da. Momentu hontan kalkulo zaparrada bat dago, ni izango naiz izango zea, oaingoan holtzatik jetxi dira bertsolariak eta seguraski elkar konbentzituko zuten, ez eu izan naiz, ez neu izan nauk. Egongo zen olako kiniela salda bat, eta hala ere, denak bere burua entzuteko desiatzen eta denak bere burua entzuteko ez entzuteko beldurrez. Bestalde esango nuke posten zarala bihotzez, entzuten duzun izena entzun da ere. Edo zein, nik uste bertsolari guztiek egin dutela gaur gogoan uzteko bertsoaldiren bat, eta horrekin nik uste pozik egon daitezkeela. Beti dago esperantza hori, norbere burua entzun, izena entzuteko. Interesgarri izango dugu hor ere alfabetikoki esango dituzte behaien izenak eta ez lortutako puntuen arabera. Beraz, gauza batzuk ere deskartatuko ditugu lehenengo izena entzutearekin. Adibidez, Maialen entzungo baldin bagenu horrek esan nahi du ez dela Alaia, ez dela Aitor, ez dela Amets, olako pista txikiak 2 segundu aurreratuko dizkionak etxean publikoari. Berotute gauzela argi dau. Bai, musigorri gauz eta berotute, erropaketak endute. Eurek ikusita, dartakada horrekin, horrelako zulo bat egiten zaigu gauru bai tripan, nola lortzen zuen maitasun hori, ez da? Eurek egiten duten jardunarekin eta guk ikusle moduen, hartzen du tartetxu betu bai, euren jarduna entzuteko, eta mirespenetik azkenien, zederra onerako, txarrerako euren sufrimentuarekin sufritu, venga, jendeak puntuak nahi ditu. Olatua dabil. Badator? Badator, olatua. Venga, txongeue bai. Eta puntuak eta ere badator. Badator. Iepa! Edo zein surlarik nahiko luke, holako olatua harrapatu. 2022ko abenduaren 18 Jaun Andreok. Hauexe dira bertsolari txapelketa nagusiko finalean buruz buruko saioan kantatuko duten 2 bertsolariak izenaren araberako ordena alfabetikoan emanda. Amets Arzalluz Antia. Amets Arzalluz buruz burukora. Ze ondo izugarri gozatu du nik Ametsekin gaur. Ze ona. Arantza galanta eta uste dut aurreko 2009ko eta 2013ko bikotea errepikatuko dela Amets eta Maialen. Klasikoa gaur ere mundialean. Jende azutik txaloka. Eta Maialen Lujanbio Zubasti. Wow! Maialen Lujanbio, bigarrena. Eta esan dugu, besarkadori ze lagunak diren, zema babesten dien, holtzatik kanpo de bai. Ze poza, Amets Arzalluz, Maialen Lujanbio. Ze bikote, ze lujo. Ederra. Eta orain, berriro bihotza orduko taupa eta taupa jarrita gero, berriro bere lekura ekarri, eta emoziotatik berriro burura. Ez baita erresa kudeak eta hori egiten, egon behar dugu alako konzentrazio burbuila baten barruan, eta berriro, venga, lurrera jetxi eta burura igo. Eurek eta geu, Bai. Ze momentu, eta ze unkipen, eta ze mat gozatu behar dugun, nik neuk aitortuko dizuet, izugarri gustatzen zaizkidala biak, eta badatoz
Maialen eta Amets, hori buruz hitz egingo dugu, gero izango dugu tartea beste zeiei buruz hitz egiteko ere bai, ikaragarria izan delako egin duten lana guztiek. Buruzburuko saio honetan. Binaka gaia eman da Iruna Bertso Iparragirrea bila dela doinuan, binaka gaia eman da Iruna Bertso 8 txikian eta ganbarako lana. Bertan hitzagaitzat eman da bertso bat 9 txikian osatu beharko dute, eta gaia eman da 3 bertso nahi den doinuan eta neurrian kantatu beharko dituzte. Basiko gara zerekinekin. Rest, Maialen Lujanbio eta Amets Artzaiuz. Hauxe duzue, Iparragirrea bila dela doinuan kantatzeko gaia. Amets eta Maialen, gehiegizko lotxa lantzeko terapian ezagutu duzue elkar. Hitz egiten hasteko ordua da. Amets hasita, Iruna Bertso Iparragirrea bila dela doinuan. Ametsek eta Maialenek gehiegizko lotxa lantzeko terapian ezagutu dute elkar. Hitz egiten hasteko ordua da. Iparragirreren doinu honek plurirrimoa dauka, alegia bi rima desberdin erabiltzen dira, tartekatzen dira modu motzean sartzen dena, eta balio dezake bai humorez eta bai seriotik ere, baina badu halako humorerako berezko tendentzia bat, lotsari nola egiten dioten aurre. Ia 40 urte beteak, ta edo zerk nau lotsatzen, eta hemen zu ezagutzerik, ene nuen pentsatzen, maitasun harremanak, sortzen dizkidan lanak, beti mutu naiz geratzen, Espainetatik musua beste gauzik etzaiteratzen. Espainetatik musua beste gauzik etzaiteratzen. Eta lurrera begiranengo ninere lotxatarteko, zurea hotxa horra ditudet, ta ez horren aparteko. Taipatu du musua, lehenengotik ansua, pentsatu zetan bateko, baizu bastante ausarta zara lotxatia izateko. Baizu bastante ausarta zara lotxatia izateko. Alaxe bai naiz nunbait ala zen neukikasi nuen era, maiz hitzek traba eiten didate, ta beste guztia fuera. Alaxe naiz izatez neure argita itzalpez, ta itortzea hobeda. Batzutan lotxa falta duenak, bestetan dauka sobera. Batzutan lotxa falta duenak, bestetan dauka sobera. Beraz lotxaren bulimia horretan, ibili
Ia zara lendik, lotxati ustez nahiko ausarta, zinela uste nun lehenik. Bani nauzu Maialen hori esan aldet lehen, begira nago hemendik. Zure antiejutan nere isladak ere lotxa ematen dit. Zure antiejutan nere isladak ere lotxa ematen dit. Ene Maialen hain lotxatia ta poemak nola trentza, zure hitz denei jarraitzen ere barka etzait hain erreza. Baietz lotxak erantzi ta trabadenak antzi eta Josi hitzen ertza. Gehiago kosta behar zaizu kentzen zure begitarte beltza. Gehiago kosta behar zaizu kentzen zure begitarte beltza. Beltzak badauka gozotik ere, ta egon zaite seguru, baina hortarako beharko ditut, 100 sesio inguru. Berriz jantzi ta erantzi, baino ze atrebentzi, tipo honek zelburu du. Lehen eguna izateko ja nahikoa hitz egin dugu. Lehen eguna izateko ja nahikoa hitz egin dugu. Momentuetako bat izaten gauza dantzabarik, Jon, dana gorantz datorrenien, ja galtzeko gitxit irabazteko asko. Eta momentu honetan nik behintzat, Maialen oso indartxo ikusi dut, bigarren bertsoan, lotxaren bulimia honetan, hasi duen bertso hortan, ze esango du, bukaran zure antiejuetan nire isladak ere lotxa ematen ditez, lotxaren sumuna hortxe. Zoragarri, biak ondo, eta publikoa ere gozatzen. Gozatzen, zalantzabarik. 8 txikiragoaz, gero atxeden txiki bat izango dugu bai, ganbarakoaren aurretik, hau tita baten doalako dagoeneko, badatoz bertsolariak mikrofonoetara, ederra. 8 txikian hariko dira aurrengo ariketan. Horretarako hause duzue gaia. Maialen, zuri buruzko pelikula biografiko bat egin behar dute. Amets da zure rola jokatuko duen aktorea. Maialen hasita, 3 bertso 8 txikian. Maialeni buruzko pelikula biografiko bat egin behar dute. Amets da Maialenen rola jokatuko duen aktorea. Nik bait zerbait nuela, androgino kutsu, norbait aukeratuko, eta hautatuzu. Kortxo puntari eman, metxeroak insu,
Betartea pixka bat, bestu beharko duzu. Betartea pixka bat, bestu beharko duzu. Lasai ni ere banaiz, mira beltzekoa, ta hemen sentitzen naiz aski etxekoa. Errea egiteko zure antzekoa, naita hautatu naute ipagaldekoa. Naita hautatu naute ipagaldekoa. Bastante ona zara, errean kopian, nere kolorerik ez, dezu bekokian. Burua nola jarri, pinta egokian, ilea dugu justu kontrako tokian. Ilea dugu justu kontrako tokian. Ai gure lepo gainak, nolako kulunka, zu sotana bat zara, ni elur maluta. Kostako da berdintzen zuk daukazun luka, ez dakit nork egin behar didan peluka. Ez dakit nork egin behar didan peluka. Filmari aukera bat emango diogu, gero beharko ditu atretzota koru. Estra batzuk ere bai, eta hor gerogu, ametsa zailusena, zeinek egingo du. Ametsa zailusena, zeinek egingo du. Ba doble baten bila, horrasi naiz soaz, hautagairen batzuk jo, ditut lehen pausoaz. Egaina mendiluze aukeretan doaz, ta beste batzuk ere bidean gogoaz, ta beste batzuk ere bidean gogoaz. Zer da hau, Jon? Euren arteko laguntasun hori, kimik hori, elkarlan hori? Bai, elkarri behin parez pareko egoera batean egonik aurre egiteko aukera ematen diote. Bueno, ganbarara doa, Maialen besteak beste, bazken ariketak falta zaizkigulako, bien bakarkakoak eta jakingo dugu 2022ko bertsolari txapelketa nagusian norden, txapelduna, eta orain, egoitze txurruko lankidearekin goaz, besteak beste Igor Elortzarekin dago, bertso zale elkarteko zuzendaritza taldeko kidetako bat, finalista izan zen aurreko finalean gogoratuko duzue, Euskal Herriko bertsolari ezagunenetako bat, sortzaile aparta, eta Igorrek zer dioskun egoitza aurrera? Baditzugu bi finalisten izenak, Amets eta Maialen, Igor, atzaldeon, zerako mozinue, azken momentu arte. Bueno, bai, txapelketaro hau izaten da momentu gorena, jentea zain dagoena nortzuk helduko buruzburukora, eta gaur, 2009ko eta 2013ko buruzburuko bera, eta holakotan
gertatu oidan moduan bertsolariak oraintxe gehien gozatzen, esango nuke. Bai, derrekor hori zauztazu, azkenien ja momentu, etensino momentu ja jundiez, pasau indiez, eta oin ikusi diez, lasaitxua, gozatzen, disfrutatzen, eta hori, klaro geratu da, argi geratu da. Bai, gainera, ofizio bikaineko bertsolari bidira, egoera honetara ohituak, esan dut, ez da, aurrez bi buruzburuko jokatutakoak, eta nik uste dut, edo zeinak hartzen duela lasaitua, aurten amets, txapelketan, bide sufritua eginda etorri da finalera, Maialen finalean azaldu da lehenengo biderrez, eta biak ere nik uste du goizean tenso zeudela, eta apurka askatzen, eta orain baia libre eta gozatzen, naiz eta beti ere, txapela jokoan egonda, tensioan dauden. Baina argi ikusten da, jaskik bezan dau, lagunak diazela eta kimika garra dakatela, hori be, holtzan ikusten da. Nik uste dut, bertsolarion artean, ez dut esango uneko unean, baina ia beti dagoela kimika handia eta ona. Eta urte batzuk daramatzagun hon artean, bereziki, eta Ametzek eta Maialenek, auskalo honezkero zenbat plaza konpartitu dituzten, eta zenbat txapelketako tensio, eta horrek beti laguntzen duelako momentu baten, bertzotan ondo egiten. Igor, azkena 2017 urtien isen zen, 5 urte pasau jakuz, bazen gara bueltan izateko dana barriro be, zelako emozinue, zelako egun politxe. Bai, bertzozale danok pozik gaude, ez da, eta hemen dagoen giro horren erakusle da. Orokorrean bizitza berreskuratu dugu urte honetan, bertzo bizitza ere bai, bertzo plaza ohikoa, eta urte osoa gozamena izan da, baina txapelketa behar genuen, ez da, olako elkartze bat, eta berriz sentitzea, alako haunditasun bat, eta alako giro bat, eta txapelketa osoan zehar maila oso ona egonda, eta gaur ere gozatzen gabiltza. Igor, eta goiz-goizetik esan dugu, belaunaldi aldaketa prozesu bat, transizio bat dakagula, gaztien artien, eta hori beholtzan ikusten da. Bai, hori hona da, ez da, eta bertzozale moduan ere, berriz zango dut, danok pozik egoteko motiboa, ez da, gaurko holtzako sortzikotea gaur egungo bertzogintzaren ispilu on bat da, eta gaur gainera erakutsi dute, 3 finalista berriek ere, sekulako maila eman dute lehenengo finala izateko, eta gaztetasunaz gain, bazet horren eta aurten konsolidatuen aldaketa, ez da, 3 emakume finalean, eta aurretik, final aurrekoetan ere egon diren beste hainbeste oso saionak eginez, eta nik uste dut, haien eragina nabarmena dela plazan eta txapelketan ere osotasunean, ez da, gaur denek kantatu dituzten zenbait bertzo eta entzun ditugun diskurso batzuk, duela 5 urte bakarrik ezken dituen egiten, ez da. Igor, eta zeure kasuan 2 aldiak ikusi dituzu, sentidu dituzu, bizi izan dituzu, holtza gainekue eta bekue. Oso desberdina da? Egia esatea nahi baduzu, gaur hemendik miretsi dut nire iragana. Oso horra iruditu zait, horre egotea. Egun, banukan akordua, hor zaudenean beste mentalidade batekin zaude, eta zeurera zaude, eta egun hobea euki, egun eskazago euki, utzi egiten diozu. Baina hemendik ikusita, miretsi ditut gaur hor dauden sortzirak. Eta bukatzen juteko, hausnarketa txiki moduen, oinarte ikusi duguna, goiz-goixene azigaz amaikak inguru, buelta hortan, zean ikusi dozu, gaurko final nagusi hau, lehenengo zatixea. Bataz besteko maila oso altua, eta maila horren barruan, ez dakit, goiza gora beratzuago iruditu zait, egia esan da, uste dutenek egin dituztela gauza honak, eta bete-beteko saioaren impresioa nik ez dut euki, ez da? Baina arratzaldeko egia da, giroa orokorrean ere ez da, eta geu ere, entzulea ere bero dagoenan, goizeko amaiketan bertzotan ondo egitea zaila da egia esan, eta txapelketa baten zailagoa. Eta gero gora-goraka dator, eta orain buruz-burukoan, lehen esan dako ez da gozatzen dabiltza, eta seguru entzungo ditugula ale ederrak, 9 bana egin behar dute, bertzozalen gogoan daude 2009an zua berbari botatakoak, eta gaur ere seguru entzungo ditugula. Eskerrik asko, mila esker. Igor Lortzaren hitzak, jakin nahi nuen nik beste txapeldunari edo galdetu beharko diogu, ze valorazio, aurre valorazio egiten duten egoitza aldaketa edo dela eta? Bakarkakoan amets. Eta horretarako hitza hause. Oreka. Oreka. Eta orain ametsen burua 1000 kilometro orduko hariko da. Oreka. Oreka balantza bi alde, zeren eta zeren artean, oreka fisikoa, oreka mentala, oreka bera oin bihurtu, eka eta erresa da.
Hortxe hongo da. Bederatziko txikia nahiko molde sorgina da. Bederatzi oin bilatu behar dira batetik, eta gainera txikiko moldean, alegia 6 silabako 4 oin segidan ditu. Orduan, formulazioak garrantzitsuagoa da kasu honetan ideiaren sakontasuna edo diskursoa baino. Hobeto da detalle bakarrean zentratuta hura ondo esan, 1000 gauza esan beharrean, esan baino. Ikusiko dugu, ametsek, ze puntu aukeratzen duen oreka hori mantentzeko. Hitza ederra da, esan duzuna adiera oso zabala izan dezakena. Ahotan hartzen duguna azken aldien askok, eta azken bertsoaldian, amets Arzailuz, azken agurra entzengo diogu, baina Hizkuntzetan badira hemen zenbait talde, ta batetik bestera pentsa ze alde. Diglosiaz egingo bagenuke galde, erderata euskera noizko parez pare, gu beti erabe, mutu eta grabe, sarri hitzik gabe, ta besteak jabe, orekatikan oso urruti gaude. Orekatikan oso urruti gaude. Ikusten ditugu bertsoaldiak zeharkatzen dituzten kontzeptuak, nola Maialenen pertsona lotsati begitarte beltzekoak zeharkatu duen urrengo ofiziora arte, eta orain erabetasuna. Ez dago B planik. Ez dago B planik. 3 bertso nahi duzun, doinuan eta neurrian. Orain bai, hitzarekin bertsoa osatuta gero, orekarekin gaia eman da. Ez dago B planik. Bai, nire buruan, akaso hortan gehiago sentiberago naizelako edo, oso gora ekartzen dit ez dago B planetarik esaten dena, ez ekologisten aldarriketako bat. Gainontzekoan normalean bizitzan A, B, C, D eta E planak egiten ditugu garunean hiltzatuta gaudenok, baina egia da azkeneko aukera bat eta hura baliatu behar. Ze irudi, bertsolaria pentsatzen eta jendetza hori aurrean? Baina esan dizut ametsek, ez du jende hori aurrean. Ametxe orain bakarri dago, pasamortu batean, eta hortxe da bilatzen. Ikusi egiten da, irakurtzen balego moduan, Arrea. Behin alabak esan zidan ikili-miliklik, aitani mutiko bat naiz,
ta aita isilik. Etzen mugitu Espainik, eulirik aulkirik, ia 2 ordu pasatu nituen geldirik. Geroztik ez da izutzen enauen zubirik, ederra dela dionak ez dio egirik, erreza dela dionak ez dauka begirik, erreza dela dionak ez dauka begirik. Normalaren esanaiak gauzka beste puntan, zorionaren planaren bilaketa untan. Alaba bat zen seme bat baikenuen ukan, edo alderantziz hitzekin hor gabiltz burrukan. Zertan ukatu malkotan, urtzen naiz batzutan, gero gaizki sentitzeko neronen putzutan. Negarraren iturria nork dauka eskutan, negarraren iturria nork dauka eskutan. Duda argitzeko berriz hitzak zirrizarra, ez aita ez da beplanik, hautsi lege zarra. Zer da neska, zer mutila, zer eme, zer arra, norde montrek ekarri du zehaztu beharra. Gurasoa oida aurren lehen hezkuntza adarra, baina guk hegoaldean daukagu iparra. Harengandik ikastea da bide bakarra. Harengandik ikastea da bide bakarra. Amets, arzailuz, antiaz, etxalo zaparra da jendaren honesten hori, ez emozio, ez ikigarri izan da joan. Gaz esango dugu, formulazioaren erregeak binarismoaren aurkako kantu bat idatzi berri duela. Bere alagator, segundu txiki bat, Maialen Lujambio datorro holtza gainera ez mugitu inor.
Arratsaldeon Euskal Telebistan zuzenean goizeko 11etan hasi gara, 15 minutu iluntzeko 8etarako, amets arzailuzen lanak entzun ditugu, eta kanparan daukagu Maialen Lujanbio. Eta ze lanak, ametsena, ze emozio, ze karga eduki duten hitz horiek, ametsak ederra dionak ez dio egirik, erraza dela dionak ez dauka begirik. Bere errepikapen, bere anafora hoiekin ze indar, nola gogoratzen duten kopla zarren egitura hori, ze eder. Guraso, binarismoa kritikatzen duen guraso bat, baina aldi berean bere galdu izaera hori inondik inora ukatzen ez duena. Batzuetan diskursotik erresa da gauza batzuk ulertzen, baina gurasotasunetik asko zailagoa eta, ze sinesgarritasun. Hain gorantz dator, Jon, hain ondo eusten dio, egunari esaten dugulako, esan goizeko 11etan hasi garela eta iluntzeko 8ek direla, eta hain ondo eusten dionek guztiak? Bai. Pare gabeko bi bertsolari ditugu buruz-buruko honetan, eta gorantz doa saioa esaten genuen akaso ez duela izan ofizio, dena lehartzen duen ofizio hori, eta ara nun etortzaizkigun bi hauek, eta bat bestearen atzetik arilkatu dizkiguten, lehenengo lotxatik, ondoren aktore lotxagabe pare bat izan ditugu, gainera freestyle'a gogoratzen zuen ofizio bat izan da, elkarri bifa alegia aragia kupiragabe labankadaz josiz, dagoen konfiantzaren erakusgarri, eta ondoren oreka bila, eta ondoren guztiz desorekatutako egoera bat, ez baitago B planik. Maialenek ohituta gauzka esperoz dugun bidetik joatera, eta segurazki berriro ere eramango gaitu. Bere ikusiko dugu, Maialen Lujanbio nola datorren, bere ariketak entzutea falta zaigulako, bere bakarkakoarekin borobilduko dugulako, saio puntu agarria izango dana, gero jakingo dugu, txapelduna bietatik nor den txapela jasten ikusiko dugu, murua izango dugu, txapela jantzeko diona txapeldunari beste momentu unkibarri bat aurre ikusten da, eta hortik aurrerakoak, ez da azken agurrak eta sari banaketak, eta hau guztia, Iruñetik, Nafarroarenatik, 2022ko bertsolari, txapelketa nagusia zuzenean jarraitzen ari gara, eta emozioak gora datoz, hemen dagoen jendearen, nabaritzen dalako, seguru, telebistatik ere jasoko dala, ikaragarria dalako, bizitzen ari garana, baina bertan, ze emozio gordetzen ari garen guztiok. Badator, Maialen Lujanbio, esan dugu 2009 eta 2013an ere, ametsa zailuzekin buruz-burukoak eginda, aurreko 2017ko finalista eta buruz-burukoa izan zen, txapelduna izan zelako, eta aukerasko gaur be txapela nesteko? Bai, nik uste favorito nagusi dela, eta ez nire ustez bakarrik, Twitterren galdera zabalik utzi dut, Maialen Lujanbio edo ametsa hartzailuz nork irabaziko duen, eta 250 botutik gora eman ondoren, Maialenen aldeko aldarria, 177 bataz beste. Preskanturako ere, Maialen Lujanbio. Badator Maialen, zenbat maite dugun Maialen Lujanbio. Eta mikroa ere orekatu egin behar da. Eta ze altu eretan jarri maniatiko izaten da bertsolari bakoitza. Maialen lehendabiziko 9 txikian osatu beharko duzu bertsoa, eta horretarako hitza hauxe. Oreka. Oreka. Esan dugu, Toñu zurgin xamarra dela, estua. Maialenek esperientzia handia du 9 txiki honetan, eta segurazki alerik gogoan garrienak bere ahotik entzundakoak dira. Garai batean bertsoari guztiek, finalista guztiek kantaren zuten 9 txiki hau, eta egia esan denbora asko eramango ezpalu,
ariketa oso ederra da publikoan aldetik. Esango nuke hori, entzuteko hain azkardoa da, hain ederra da. Bai. Exigentzia handia du, irristatarako bide ematen du, baina normalean ja saioaren momentu honetan oso konzentratuta duten dira bertsolariak eta luzimendu hutsa izaten da. Desorekatik bada 11 genero, prensan ikusten dugu hori egunero. Landun ta langabetu, ipar eta egon, etxedun ta etxegabe, 11 endredo, zaudenean bero, ongi zatez edo, dena bertan bego, gerokoak gero. Zailda berreskuratzen galdu ezkero, zailda berreskuratzen galdu ezkero. Gauz asko dira zaileak berreskuratzen behin galduta gero, baina oreka horietako bat. Eta orain espazioa eta denbora. Ze irudi, buelta Eta ematen Maialen duenean zenbat alduzu gustatzen gaia zaidan. 3 bertso kantatzeko. Ez dago B planik. Ez dago B planik. Zeharik eta ederra entzulegoarena, isiltasun absolutu hori. Oso disiplina gutxietan izan leike alako edukazioa eta alako konsentsua isiltasunak mantentzeko eta adi mantentzeko aldi berean. Ez dago planik, ez da B planik, dagon plan bakarra ada. Gure buruak ezagutzeko garaia genuke jada. Gure ustetan ondo bizioi, aiko bidak ze zarta da. Errezelotxu jarri genion, auzoari begirada. Ta galdu dugu lengo arnasa, eta balizko patxada. Eta ez gara saretu eta protestan irten plazara. Obeak irten behar genuen, talengo berberak gara. Obeak irten behar genuen, talengo berberak gara.
orain dena da privatizatzen. Ezker eskuin dinbidan ba, osasungintza adibide bat, nola jetxi duten langan. Hezkuntzak ere latza pasadu, ta ai gazteen demanda. Bi urte luzez musukori, klaseetan eramanda. Egin genuen elkar zaintzata, auzo zaintzen propaganda, baina aukera heldu denean edo ekiteko txanda. Komuna izan ziteken dena, komun zulotik joan da. Komuna izan ziteken dena, komun zulotik joan da. Ez nago ziur agintaritzan, dagon jende arlotea. Ez dakit zer den gauza hobea, Santxo ala Kixotea. Ze amestea garai batzutan, ez da hain gauza torpea. Mentalitate Excel honekin, galdu baitugu sortea. Eta aurrera begira dugu, apustu handikotea, etorkizuna gure eskutan dago, bai ala otea. Beldurgarria da etorkizuna, gure esku egotea. Beldurgarria da etorkizuna, gure esku egotea. Hitzerekin artea egin. Dudari gabe. Komunean duguna komuntzulotik bera bidaltzea, eta autodeterminatzeko aukera daukagunean, aukera hori nola galtzen usteko kapaza garen ikustea ere, beldurgarria, ez? Nik uste Maialenek berriro ere analisi paregabea egin digula, eta azkenean, bai bere herrimen kaliadea, Kixoteak eta nola sartu dizkigun, azken aldian errota asko ikusi ditugu erraldoia direlakoan. Zer erakustaldi, Txalo Zaparra da, gaur oholtza gainean ikusi ditugun 8 bertsolariei. Jendea zutik, eurek zutitu, alkar txalotu, alkarri eskerrak emon. Este momentu ederrak, mesedez? Lanak amaitu ditugu, berehala jakingo dugu txapeldunan orden, agurrak eta geratzen zaizkigu oraindik gauzak bizitzeko Nafarroarena honetan, aurretik gure lankide bat ere agurtuko dugu. Plazer bat izan da, Egoitz Txurruka zurekin eguna konpartitzea, zemuzko finala joan da.
atzalde edarra goizetik atzo betorre ginean, ikuste duzu 13.500 bihotz pertsona, xalo zaparra da honekin, atzaldeko 8 diez, egisa esan, benetako plazerra da, ikusiko dugu Maialenek ala Arzailusek irazten da ben, kasu honetan txapela, baina merezitza guztiz. Eskerrik asko eta horren arte ekipo. Ba hortxe, beñat, Gaztelumendi falta ez dalako, eta holtzara sartu denien txalo zaparra dabe berarentzat izan dalako. Segundu batzuk, eta bagatoz bueltan, ez mugitu inor, txapelduna nor den jakin behar dugu. Hemendik aurrerakoak, Idoia Anzorandiak Areagak bideratuko ditu. Eskerrik asko Alaitz. Puntuen batuketa egiteko idazkariek behar duten tarte hau baliatu nahi du Bertsozale elkarteak eskerrak emateko. Txapelketa hau Bertsozale elkartearen beste proiektu asko ezinezkoak izango lirateke hemen gauden guztion parte hartzerik gabe. Guztiok eta elkarrekin egin dugu lana. Horregatik esaten dugu auzolana eta lankidetza direla gure oinarria. Eskerrik asko txapelketan parte hartu duzuen 52 bertsolarioi. Nola ez, epaile taldearen, gaiartzaile taldearen eta talde antolatzailearen lana ere eskertu nahi ditugu. Ezin ahaztu borondatez laguntza eman diguzuen Euskal Herri osoko bertsozaleak eta bertso eskolak. Puntuak batzen dabiltzan bitartean eskerre ematea ari gara ikusten oholtzatik 52 bertsolarik parte hartu dute txapelketa honetan, eskerrak eurei, gai jartzailei, epailei, bolondrez lanak egin dituztenei, jende asko dago lanean bertso eskolei ere eskerrak emoten ari dira, berehala entzengo dugu, Jon kontuak egiten ari zara bebai, berehala jakingo dugu, 2022ko txapelketa nagusian txapela nork eramaten duen, eta hortxe, esker ematearekin jarraitzen dugu, bolondrez horiek gaur 200 lagun aritu izan dira. Hemen hau guztia antolatzen, eskerrik asko eurei bera, inoski. Eta zu, bertsozale, zurekin, zugatik eta zuretzat ari gara. Bertsozalei eskerrak, klaro bertsozale barik ez dagoelako bez. Norko gozatu honetaz guztiaz. Eta momentu tentsoak bertsolarientzat, nik uste buruz buruko hau eta gero bietako edo nork irabazi dezake, nik uste Maialen indartsuago hasi dela ofiziotan, baina gero bakarkakoa ametsena gehiago gustatu zait, baina esango nuke Maialenek buruzburukora iritsi aurretik dagoeneko txapelak hasik brodatuta zeukala eta haren burura joan litekela. Hortxe bi bertsolariak, buruzburuko zoragarri hau eskaini digutenak, Amaitz Arzalluz, Maialen Lujanbio, jende olatua egiten Nafarroa arenan Iruñetik finala gaur 13.500 lagun bertan, eta zenbat izan zareten, bestalde horretan egon zaretenak eskerrik asko, gure aldetik bai, eskerre matearekin, aprobetxatuko dugu tartea geuk ere eskerre mate hori egiteko zeuei, bestak beste, berotasun eta kariño asko sentitu dugulako, Jon, eta asko eskertu nahi dugu. Batzutan pantailaren bestalde hontan, zure buruari galdetzen diozu baote den beste inor, baina sare sozialen bitartez edo WhatsAppen bidez beti helarazi diguzue informazioa,
eskerrona eta babesa, eta alde hortatik eskerrak eman beharren gaude. Eta itxaroten ari garen bitartean esan, txapelduna norden jakingo dugu, azken agurrak jakingo ditugu, eta esan dako, hau azkenien txapelketa bata, eta puntuazio batzuk agertuko dira, eta batetik 8 zerrenda bat agertuko zaigu, eta puntu horiek guztiak seguru alkarren gainean eta udenak, ez daukagu zelantzarik horrena, berehala, saioa amaituta eskainiko dizkizuegu, goizeko ariketak, buruz burukoaren aurretik nola egon diren bertsolariak, eta, buruz buruko bat agero nola geratu diren azken puntu horiek bebai, asko zaretelako, boligrafoarekin, paperarekin, hementxe eta telefonoarekin jonen moduen zaudetenok, berton bebai, eta gustagarria da. Azkenien bakoitzaren gustuek, jakintzak, badantzan jartzi, eta guztiontzat jolas handi bat izan dalako, eta zoragarria izan dalako, ikusgarritasun hau esaten gabiltzena, 1300 pertsona hemen batzie, energia hau guztia batzie, gure arteko lotura hau sentitzie gutako bakoitzak ondokoarekin, eta tarteka gurelako berri batek behar dituen ondelako gauzetzuk, ez da? Oso unkituten hau, momentu honetan. Jon, 10 ordu beste, mozeño, 10 ordu beste ordu. Ederra. Eta bizitzen dugune, hain ederra da bai? Bai, oso ederra da. Uste dut, bageala herri bat, olakotan gorpuzten dela, Aturritik Ebrora herri bat badela esaten zen duela txapelketa asko, egoera politikoa asko aldatu da geroztik, baina inoiz baino herriago sumatzen da horrelakotan, eta ikusten dugu gauza handiak egiteko kapaz den herri txiki bat garela. Puntuak. Jose Mari Altuna gaur ere, badakartza, seguru, eta zerbait gertatu da ikusi ez duguna. Denak zutik, epaia entzuteko prest. Ze momentu gorenera iritsi gara. Ametsen bigarrena edo Maialenen 3. Jose Mari Altuna idazkariak ekarri digu epaimaiaren erabakia. eta 240 punturekin, 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna, Maialen Lujanbio Zugazpi. Maialen Lujanbio, 2240 puntu, zenbat puntu, ikaragarria 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna. Zorionak Maialen, aupa Maialen, ederra. Ederra, merezitakoa. Ederra, mentxen irribarrori, bai, zederra. Bai, ez da berak irabazi balu aina poztuko, baina benetako sentimentua da. Eta uste dut halako aurkariek elkar handiago bilakatzen dutela. 2009-2013an bat ere egon ziren, besarkada horiek Maialen ezate bai, atiek zabaltzen ibilida sekulako lan egin du, urteekin egingo dugu honen guztiaren analizia egiteko gaitasuna daukagu, baina besarkada hori ez da, alaia eta nire hemen egotik gaur ikaragarri ederra izan dalako danontzat. Euskaldunak hotza garela esango dute, kantaraziko digute lotxatia garela, baina elkar besarkatzen dakigun bertsolariak. Joanesekin, badaukate izkilu hori, ze besarkada bihotzetik bai, Mendiluzek eta Lujanbiok. Jende azutik, Maialen ezinbesteko eragilea da herri honetan, dagoeneko. 3. txapela Maialen Lujanbiorentzat historia egin zalantza barik, Andoni Gainak lauditu, bera izan zen txapela jasten lehen emakumea, eta 3 txapel gaurkoarekin. 2166 punturekin, Amets Arzaiuz Antia. Amets Arzaiuz bigarren, 2166. Ikaragarria, saiotzarra egin du. Ederra. Ze bertsolari buska,
ze ideia, zelan eratzen duen, ze kontakizun egiten duen, ze ahots. Ertzean egotera ohituta, Hendaiatik periferiatara aldegin jendakoa, eta mundu ikuskera propio bat daukana. Eta behar dugu entzule moduen, amets, datorren mikrofonora hau zabaltzen duen, guztiok nahi dugu entzun, ez da? Hirugarren. Punturekin, Aitor Mendiluze González. Aitor Mendiluze, hirugarren lekuan. Hortxe egonda, puntuazioetan buruz-burukora pasatzeko zorian, ziurrenik, eta firmatu leike ez da, aurreko txapelketan 2, oraingoan 3. Eta gero ikusiko dugu ze alde izango dan, hemen alkarren, gainean egongo dielako. 4. 1485 punturekin, Sustrai Kolina Akorda Rementeria. Sustrai Kolina 4. Etzegoen urruti. Ondo egilezera, Jon. Aitorren pista galduago neukan, baina bai Sustrai buruz-burukotik gertu ibiliko zelaren susmoak nituen. Ze irribarre eder, ze ezinbesteko Aitor Mendiluze Sustrai Kolina. 5. 1483 puntu terdirekin, Alaia Martin Etxebeste. Alaia Martin, 5. Alaia zerakustaldi txapelketan zier, zemat gozatu dugun zurekin, bideak zabaltzen, esaten gabiltzena, erakusten, Sustrai eta Alaia, elkarren ganean. Bertan, bai. Puntu terdiko aldea. Segurazki goizeko lana borobildu izan balu arratsaldean pixka bat gorago edo, buruz-burukura sailkatzeko moduan izango zen. 6. 1453 puntu terdirekin, Beñat Gaztelumendi Arandia. Beñat Gaztelumendi 6. lekuan, 1453 puntu terdi. Eta purtsueten esaten ibili garana, ez da? Bai, 1453 puntu terdi, koska bat bada, besteen azpitik, baina oso saio ona egin dugu. 1435 puntu terdirekin, Nerea Ibarzabal Zalegi. Nerea Ibarzabal 7. lekuan, esan dugu Alaiantzat, Nereantzat eta Joanesentzat lehenengo finalak zirela, eta, ze bide Nereak bai, ez da? Zema jarraitzaile dakartzen bai, eta ezberdin bai, Nerea. Bai, eta ze zaletu ezberdinak dakartzen ere. Nik uste jende asko bertso zaletuko dela gaurko egunean. 8. 1421 puntu terdirekin, Joanes Ilarregi Marzol. Joanes Ilarregi 8. lekuan, hortxe guztiak alkarren gainean, esan dugu txalo zaparra da Joanes entzat bai, gaztetu egin du finala behar ditugu gazteak bai, soka honetan, eta ze esperientzia hartuko duen, ze esperientzia bizi, esperientzia eta profesionala, noski. Pentsa bere kabuz onaino iritsi baldin bada, txapelketa batean, 23 urtekin, 4 urte plazan igaro ondoren noraino iritsi daiteken. Lehenengo finala dutenak esan dugu, azken postuetan kokatu dira, azkenean bertxotan paregabeak izan arren, emozioen kudeak eta hau dena oholtza gainean egitea ez baita erresa. Baina ikusiko dugu. Hemendik 4 urtera nun bukatzen duen Joanesek. Sailkapena eta gero sari banaketarekin hasiko gara, sari emaleak aurkeztuko ditugu, 7 bertsolarien sari banaketa eta bertsoak entzungo ditugu, txapeldunari saria gero noski eta txapelduranen agurra. Badatoz, oholtza gainera. Kantu improvisatuaren eremuan utzi duen lorratza ere. Gazteenarekin hasiko naiz. Irantzu Idoate Funosaz, 2022ko Euskal Herriko Eskolartekoaren bertsolari txapelduna da. Sari emaleen aurkezpena. Bai, eta okerrez banaiz petoak kendu eta oholtzara igo den bertsolaritzaren oraina eta etorkizuna adierazten ditu. Euskal Herri osoan transmisioan egiten dugun lanaren adibide.
Sagrario aleman astitz ere gurekin da. Urte luzez izan da Iruñeko Arturo Kampion euskaltegiko zuzendaria eta Nafarroako euskalduntze mugimenduko erreferente nagusietako bat da. Zalantza barik. Sagrario aleman ere, goltza gainean. Eta zenbat bertsozale euskaldun berri izaten ditugun. Eta ze gustora entzuten dituzten bertsoak. Sobrino aktorea ere hementxe daukagu. Edurne Azkarate, izan da gurekin. Goltza gainean, esan digu. 2017ko bertsolari txapelketa nagusiari buruzko aulkiloko saioko aurkezlea izan zen. Besteak beste, zaldi urdina antzeslanean aritua, Lanku Kultur Zerbitzuen emanaldiko zuzendaria eta aurkeztu berri den irati filmeko aktore nagusietako bat ere bada. Zein bide Edurneko bai, Oiondik, periferiatik, matxak ez ezik, bertsolariak ere sortzen dira eta bertso eskolako kide zen Edurne. Sardiniako kantada bapateko kantuaren improvisatzailea da. Esan dugu, Sardiniako kantaria. Paulu zera. Galtza harrigarriak egiten dituzte, sardoek, 10 lerroko bertsoak improvisatzen dituzte, eta gero lerroetako bakoitza amaiera bezala hartuta, beste 10 bertso botatzen dituzte, sekulako lana inez. Maiz joan izan dira bertsolariak ara, eta maiz etorri izan dira sardiniar improvisatzaileak ona ere. Eta gehiagorik luzatu gabe, aurreratu dadila saria jasotzera 8. sailkatua. Joanes Ilarregi Marsol. Joanes Ilarregi. Paulu Zerak Olatz Irigarairen artelana emango dio. Olatz Irigarai sortzailearen artelana jasoko du. Zer erra, ze polita, Joanes Ilarregik. Bere azken agurrarekin gozatuko dugu. Entzun dezagun bere agurra. Joanes Ilarregi Marsol. Aupa Joanes, gozatu dugu zurekin, zorionak. Zorionak amets maialen, berriz ere goikokotan, hori entzungo zenuten, beste norbaiten ahotan. Lehenik besarkada bat, daudenei ziega zulotan. Berdin euskera zabaltzen, dutenei nafartxokotan. Zer garen nondik gatozen, ahaztuarren askotan. Gaur haudena bete dugu, birgogoratu asmotan. Aurrera ere luzaro, segi nahi nuke bersotan, haundi sentiarazioi gaitun mundu txiki hontan. Haundi sentiarazioi gaitun mundu txiki hontan. Aupa, Joanes Ilarregi, mundu handi hontan. Eta zerrendako azkena izatea sekula ez da ingozoa izaten, Dena azteko. Eta ezer ez azteko. Datorrela orain 7. sailkatua, Nerea Ibarzabal Zalegi. Nerea Ibarzabal. Edurne Azkaratek Mariano Arzuagaren artelana emango dio. Mariano Arzuagaren artelana bederentzat, ze besarka da, bien artean. Honelako sortzaileak ditugu Euskal Herrian, tarteka sentitzen da, esku honetan gauzen. Nerea eta Edurne, ze argazki polita be bai.
Aupa Nerea. Zer hona zara. Entzun dezagun Nerearen agurra. Aupa Nerea. Nerea Ibarzabal Zalegi. Katana Zorrotz. Maialen badakin zer den, historia irutea, merezidun Olimpora, sorbaldetan erutea. Eskertzen dut pentsalari feministen bertutea, militante euskaltzalek neka ezin jardutea. Denontzat edertasuna, duintasuna tarkupea, erretako mundu honek sarri saltzen digukea. Guztia denean bortxa, presa ta diru trukea, ekintza iraultzaile bat, da elkarri entzutea. Aupa Nerea, zema gauza, bertso baten. Bai, besteak bukatu arte isilik egotea eta elkarren entzutea, gauza iraultzaile bat izan daiteke, eta zenbat gauza, agur bakarrean. Hurbildu orain zeigarren sailkatua, Beñat Gaztelumendi Arandia. Zeigarren sailkatua gaur. Beñat Gaztelumendi. Emango dio. Zenbat lan, sagrario aleman esan dugu, Euskararen aldeko lan neka ezin horretan, zenbat lan Beñat Gaztelumendi bertsozale elkartean bertan bebai, Jon? Beñat ere engaiatua da, engaiaturik baldin da. Entzun dezagun agurra. Beñat Gaztelumendi Arandia. Mila zorion zuri Maialen, ezetz eraman anzturak, gaur berriz ere sortu dituzun, kilimak eta azkurak. Eta behin hiriburuzagian, hautsi ditugunez mugak, pentsa dezagun hemen zeleku, merezi duen kulturak. Eta irauli nahi dituenak, gure arteko egiturak, elkarrizketan eraiki bere, ziurtasun eta dudak. Arrakalatu fosildutako, inertziak ta ohiturak, bertsolaritzan aurki dezala, eragiteko leku bat. Beñatek badu habilidadea kondensatzeko pentsamendua eta oso lekuan lekuko gauzak esateko. Asko gustatu zait Maialenen kilimak eta azkurak. Plazerretik eta oinazetik baitugu. Alaia Martin Etxebeste. Eta hor, 87ko belaunaldia, elkarren segidan. Alaia Martin, Jon, zer, arro. Hombre. Azkenean hau lan askoren ondorioa da, eta merezitako leku bat, eta puntaren puntan.
guztira ikaragarria izan du Alaiak. Bai. Txapelketa honetan. Bai. Zeldutasun, Alaiaren esaten agurra gaztetasun entzungo dugu horren orain. barruan, eta ze bertsolari ikuskadan erakutsi digu. Aupa Alaia! Plazatan ohituta ginduzkan, eta txapelketan konfirmatzea falta zitzaion. Maialen maite zaitugu, zorionak eta xapo, argazki berri honentzat, zu izan zaitugu marko, beste musu bat hor zehar, nire hiru amonentzako, getxotik ona bidea, plazer bat zen niretzako, zuen babesean egin, dit bihotzak gorantz salto, baina eskertu nahi nuke, beste zenbait norbanako. Aizpei eta konplizei, bihotzez eskerrik asko, gu alduntzeko sare bat, josi diguzuelako. Gu alduntzeko sare bat, josi diguzuelako. Guau. Jon, esan zerrolan negarra zaizulea entzungo da. Ez. Ze bertso ederra, zenba lan esaten zabiltzena, eta lehenengo pertsonan bertsolariak taula gainean egon direnak, inguru dana, aurrean ditugunak. Kolina akorda rementeria. Ze ederra izaten ari da nago, Sustrai Kolina! Dora Salazarren artelana emango dio. Dora Salazarren artelan horrekin edurno esperate, ze politak danak, ze ederrak. Ze argazki ederra, Sustrai Kolina. Entzun dezagun urrengo agurra ere, Sustrai Kolina akorda rementeria. Sustrairen agurra. Lentopa gure dekadentziaren onenean gaudenentzat, gorantzerori eta josteko justiziaren larru beltzak, baina garenez jende zeginak, gora Maialen talagun minak, segi auspotzen ametsak, etorkizun bat nahi dut zuentzat, ekainentzat, aiurrentzat, emakumezko asteriskota, gizon berri kasientzat, itzek ekintza eskatzen dute, baina gaurkoak izan nahi luke, bihotz taupada bat behintzat, gutasun berri batentzat. Zederra, gutasun berri bat. Bai, kontzeptu bezala uste dut apropiatzeko modukoa dela, nortasun berria ez ezik, kolektibidade berriak idazteko beharra dauka herri honek,
Merezi duguna be bai, ezta? Eta Laiak aipatzen zuen sare hori, Gerturatu atzetik orain datorrena eta orainean ere bada ona, beste batzuentzat bertsolari hauek berak izango dira. Eta uste dut erortzeko beldurra baldin badute, gorantz erortzeko segurtasuna izango dutela. Aitor Mendiluze, 3. sailkatua. Hortxe buruz burukoaren atarian geratu da. 2022ko txapelketan gogoratuko dugulako 2017koan, bortxe, urrats hori eman zuela bebai. Badator, ze bertsolari puska esan dugulako, gazteak behar ditugu, baina onelako esperientzia dun, eta onelako Aitor Mendiluze maila dun bertsolariak ere bai. Arratsaldean sekulako remontada egin duen bertsolaria izan dela, segurazki puntu gehien eskubia. Zorionak mito pare, orain mitoago are, ta zuei gure zutabe, mil esker zorretan gaude. Baina enuke joan nahi ama, zutaz gogoratu gabe, inoiz ez dugu euskeraz egin, etzera hizkuntzaren jabe. Bertso eskolara zure eskutik, iritsi nintzen alare, ta gaurret zaudearenan baina, holtzan nerekin zauden, holtzan nerekin zauden. Aitor Mendiluze berda albaldun egin, Jon, haitu, eta unkituta. Aitor bera ere Zerra? humanizatu daituzi dugu, eta ez gera bakarrak, ez? Begiak guztita ditugun. Aitor Zederra. Urrengoa, 2. sailkatua, Amets Arzaiuz Antia. Amets Arzaiuz, 2. sailkatua. Zikloa bete zuen 2017an Xabier Lakak egindako eskutik eskura artelanak. Garaikurrak jada azken 4 txapelketetan 2. egin dutenen izenak ditu alde banatan. Zikloa itxi denez gero, aurtengoan beste artelan bat jasoko du txapeldun ordeak. Iker Baieren eskultura bat, eta Irantzu Idoateren eskutik jaso du. Gustora entzungo nuke Irantzu bera ere agurra dotatzen. Entzun dezagun Ametsen agurra ere. Amets Arzaiuz Antia. Amets. Zorionak Maialen maite, denok gaituzu goratzen, ez dut terapia beharrik, postua zenaiz lotsatzen, euskaldun bat sorliteke, Zumaian edo goiatzen, euskalduna sorliteke, Konakrin edo Lapazen. Euskara da beltzik beltzen, euskara da transik transen, gorputzon hartu gabe bat, mundu berriak asmatzen.
ta ibili gabe inori pasaporterik eskatzen, euskaratik has gaitezen, bizitza oro askatzen. Euskaratik bizitzak askatzen amets hartzailuz, bada bere gaia. Bai, euskara migratu duten pertsonak eta euskaldun izatearen aberastasuna hori da. Euskaldun izan zaitezkela Euskal Herrian jaio gabe, are gehiago Euskal Herrian lan egin gabe ere euskaldun zaitezke baldin eta hizkuntzaren pasaporte hori ematen baldin badiozu zure buruari, eta nola kohesionatzen duen ametsek publikoa, herri bat. Txapeldunarentzako oroigarri bat baino gehiago ditugu. Azteko, Gontza Lagote Los Santos, Bertsozale Elkarteko lehendakaritzako kideak, Mikel Lertxundiren eskultura bat emango dio txapeldunari, Maialen Lujanbio Zugaztiri. Txapeldunarentzat eskultura. Hirugarren txapela jantziko du berehala, Maialen Lujanbiok. Ikaragarria. Haren mitoago. Bino Mendiluzek. Ale, eta espero ezagun azkena ez izatea. Adibide delako Maialen, eta pentsatu beharko Eta orain bai, kulturgile gisa eta eredu bezala Maialenek ze jubilazio eduki dezaken, ze lan baldintzatan jarduten duen, eta bere erreferentzialtasun hori eguneko beste uneetako bat. Bertsolari gisa 1982an aurkeztu zen lehen aldiz bertsolari txapelketa nagusira. Eta 1986koan eta 1989koan finalera iritsi zen. Eragiletzan etengabeko lana egin du. Gabirian hasi eta Euskal Herri osoan ere bai. 2005-tik 2018ra Euskal Herriko Bertsozale Elkarteko lehendakaria izan zen. Lehendakari izan denean, zeinez, bertso munduan oso presente egonda beti. Maitasunetik eta zaintzatik. Eta bertso munduko gazte, heldu, voluntario, langile, zein gertuko guztiok estimu handian daukagu. Gertukoek izango diozu, baina iruditzen zait Euskal Herri osoak maite duela. Iñaki Murua. Horregatik, bertsogintzari eta bertsolaritzari egin dien ekarpenagatik, aurtengo txapeldunari txapela Iñaki Murua Jauregik jantziko dio. Maialen Lujanbio, 2022ko txapelduna. Bertsolari txapelketa nagusiko txapeldun eguneko irudia, zalantzabarik. Iñaki Muruak jantzei dio txapela Maialen Lujanbiori. Zer esan, kate hori? Bai, katea ez da eten. Eta Maialenen bertsoarekin, berriro ere historiarako geldituko zaizkigun bertso horietako batekin itxiko dugu gaurko zikloa. Bitartean Iñaki bertsolariak guztiak bana besarkatzera, ohiko duen elegantziaz eta detaile puntu hortaz, ez protagonistari bakarrik. Eta hor katea.
Eskerrik asko hemen izan zaituztegun hoi eta egun osoan zehar saioa zuen etxeetatik jarraitu duzuen hoi. Txapeldunaren agurrarekin bukatuko da 2022ko bertsolari txapelketa nagusia. Hemendik aurrera ere, segi dezagun bertsoarekin gozatzen. Maialen Lujanbio Zugazti. Maialen Lujanbio Zugazti. 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko. Ze irudi mesedez txapelduna? Zazpirakatzien besarkatuta muruarekin. Aragizko kate bat, osatuz. Nafarroa, haren aurrien 1300 lagun batu gara. Herriak ta hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari. Ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Ze buru gaine ederrean jantzi dugun txapela. Garun privilegiatu baten gainean kokatzen da. Txapel gaina beltz eta barruan dena distira. Mundu zikin hau txukuntzen utzi dugu bakarkakoan, eta antzerako mezua ekarri dugu bakarkako honetan, agur honetan, alegia mundua bai hankazgora dago, baina badago esperantza eta guk eraldatu behar dugu. Ze festa, ze topagune izan den, txalo zaparra da, publikoa bertsolariek, gu guztioi bebai, zelan egin duten, Jon, agurtzeko momentua guretzat bebai, indi zoragarri hauekin Maialen Lujanbio txapeldun negartxu batzuk egin ditugu oso ederra, oso ederra izan da, eta esaten gabiltz, zenbat eskaintzen dion bertsolaritzak hizkuntzari, euskarari, kulturari, gizarteari, kutasun berri horretan ezinbesteko pieza izango da. Bai, jarraitu behar dugu bizitza improvisatzen eta batez ere gozatzeko aitzakiak sortzen, emozionatzeko, parre egiteko eta negarra egiteko. Jon Martin zazpi finalaurrekotan batera egoteko aukera izan dugu bai. Eskerrik asko, esango dizut, Euskal Herri danan partetik eskerrik asko, zema gozatu dugun, zer gigarria izan dan, zer didaktikoa izan dan, zema mustizaran, zer eskuzabala izan zaren gurekin, eta ze amaiera borobila eman diegun, 2022ko txapelketa nagusi honi. Mil esker, zure ondoan erresa izan da bidea, eta espero ezagun, urrengo batean ere hortarako aukerak izatea. Jon Martin, eskerrik asko bihotzez. Eskerrik asko etxeko guztiei, badakigulako hortik jarraitzen egon zaretela egun osuen eta aurretik bebai, behitu zemat jende batu dan hemen, milaka lagun batu gara hemen, festa ikaragarria izan da Bertsozale elkarteko lankidei musu handi bat, ze harrera egiten diguzuen beti, Euskal Telebistako lankidei zer esan, zenbat lan egondan gaur hemen, atzean hau guztia posible izan dadin, ze privilegio honen guztiaren parte izatea. Batez ere, eskerrik asko, bestalde horretan egon zareten guztioi, eskerrik asko bertsolariei. Muxo handi bat. Eskerrik asko.